Egunon, bagaude guztiok, emango digu hasiera orduan, ekaineko osoko bilkurari. Bai, pantailan denak? Bale. Bueno, 84. puntuarekin hasiko gara. Getxoko udalbatzak 2021ko maiatzaren 27an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Ez dago interbentziorik, beraz 85. puntura pasatuko ginateke, udal araudi organikoaren aldaketa partzialaren testuaren 36. artikulua, 6. kapitulua udal aurrekontuak aldatzeko proposamena. Batzordearen proposamena udal lehenengoa, hasierako onarpena ematea, udal erreglamendu organikoaren aldaketa partzialaren testuaren 36. artikulua aldatzeko proposamenari. 6. kapitulua udal aurrekontuak espedientean agertzen den testuaren arabera. Bigarrena, informazio publikoko eta entzunaldiko izapidea irekitzea interesdunentzat gutxienez 30 eguneko epean erreklamazioak eta iradokizunak aurkezteko Bizkaiko aldizkari ofizialeko dagokion iragarkiaren bitartez. Horrelakorik aurkeztuko balitz, udalbatzak alegazioak eta iradokizunak ebaztea eta hala badagokio behin betiko onartzea. Erreklamaziorik edo iradokizunik aurkezten ez bada, behin-behineko erabakian behin betiko hartuko dela joko da. Behin betiko onartutako testua Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da. Hemen emendakinak daudez. Beraz, Eguren Anderea, zeurea da txanda, lehendabiziko txanda, 7 minutukoa izango da. Eskerrik asko, alkate Andrea, egunon guztioi. Proposatzen den aldaketa parzial horrek 36 artikulari soilik eragiten dio. Artikulu horrek aurrekontuak egiteko eta onartzeko prozedura arautzen du. Proposamenaren helburua da epeak egoitzea. Aurrekontu orokorra ekitaldiko azken 3 hilekoan izapidetu eta onartu ahal izateko. Garantizándose, no obstante, el periodo de puesta a disposición a todos los grupos municipales. Udal talde guztiei emango zaie espedientea 3 hilabete lehenago. Horrela, denbora izan dezaten informazio batzordea baino lehen aztertzeko. Zuzenketa izapidetzako ez onartzeko kasuak zehazten dira. Zuzenketa horiek aurrekontuaren eraketa arautzen duen ordenamenduaren eta araudiaren kontrakotzat jotzen direlako. Lo que se propone, por tanto, es que, al margen de estos supuestos... Kasu horiek gorabehera, beste emendakinak onartutza jo beharko dira, eta kontu hartzailetzari jakinaraziko zaizkio eta informazio batzordeetan eta plenoan bozkatuko dira. Hala, emendakinak ez dira onartuko kontuan hartuta udalaz gaindiko araudia, batez ere aurrekontuen foru araua, baita tokiko ogasunen foru araua. Horiek hartuko dira kontuan, kontu hartzailetzaren txostenean jaso den bezala. Oro har, gainera printzipio hauek hartuko dira kontuan. Lehenik eta behin, aurrekontu orekaren printzipioa. Arauak ez du aukerarik ematen orekarik ez duen aurrekontua onartzeko. Adibidez, diru sarrerak 100 badira, gastuak gehienez ere 100 izan behar badira eta gutxiago izan daitezke. Hala, diru sarrerak zuhurtzia printzipioaren arabera zehazten dira. Hala, hortik gora badoaz, pentsa daiteke ez direla errealistak eta horregatik ez da onartuko. Era berean, muga horretatik goragoko proposamenek ez lukete printzipio hori beteko. Gainera, gastuaren kontrapartida esarri beharko litzateke. Horrela, 100ko muga esartzeko eta horrela printzipioa betetzeko.
Bigarren printzipioa hauxe izango litzateke. Diru sarrera batzuk lotuta egongo dira gastuetara, zorpetzea edo ondare publikoen diru sarrerak. Eta hori jasotzen du Ogasunen foru arauak. Hala, aurrekontuak zorpetzea hartzen badu barne, maileguen operazioa beti bermatu behar da gastu horietan eta inbertsioak hartu behar dira kontuan. Cabe enmienda que proponga disminuir el gasto de inversión y destinar a gasto corriente, servicios. Bai, gainerakoa alda daiteke eta inbertsioaren sedea alda daiteke, baina bermatu behar da. Noski, hori egingo dela inbertsioan. Hirugarren printzipioa lotuta dago aurrekontu kredituen nahikotasunarekin eta horiekin bete beharrak bete behar dira. Bai langileriari dagokionez, bai udaltaldei dagokienez ekarpenei erreparatuz kasu honetan noski. Hori guztia lotuta dago hurrengo printzipioarekin. Badaude kontratu batzuk eta hitzarmen batzuk eta zorpetzea itzuli beharko da eta horietako batzuek kontratu jatorria dute. Hau da, kontratu batzuk izapidetu badira indarraldiaren barruan aurrekontura jo beharko da. Eta bestela, ez lirateke beteko kontratu bete beharrak, eta horrek ondorio ekonomiko kaltegarriak izan litzake udalarentzat. Noski, hori horrela izango litzateke erantzukizunak eskatu beharko liratekeelako. Hala, zerrenda bat dago eta adibideak izan daitezke honako hauek. Soladurak mantentzeko kontratuak, hornidura elektrikoaren luzapena eta bar luze bat. Hortaz, 2022ko aurrekonturako bermatu beharko da zenbateko horiek estaltzen direla. En los propios contratos, ya que disponer o minorar esos importes iría contra el principio de... Izan ere, horrek ez luke beteko nahikotasun printzipioa. Eta hortaz, ikuspegi horretatik ezin genuke aldeko txostena lortu. Eta gainera, ez litzateke horrelako emendakinik onartuko. Azkenik, konpromiso kredituei dagokienez, kontuan hartuta nola dauden araututa aurrekontu arauan, aukera dago gastua konprometitzeko muga horietatik gaineko kasuetan. Eta zentzu horretan, kontsignazioari dagokionez, barkatu, baina hitzez hitz irakurtzen ari da eta zinezkoa da interpretazio kabinatik jarraitzea. Barkatu eragozpenak. En los mismos, para poder así dar cumplimiento o cobertura a los acuerdos de ejecución de gasto que lo motivaron, resultando en este sentido indisponibles y por lo tanto no susceptibles de suprimirse o enmendarse. Por lo tanto, y una vez analizados cuáles son esos principios que planteamos en la modificación, la propuesta de modificación, como decía antes, del artículo 36... Lehen esan bezala, 36. artikulua aldatuko da. Txostenak daude horren inguruan eta jotzen da artikulu horren aldaketak legea eta zuzenbidea betetzen dituela. Hala, proposamenaren sede nagusia da aurrekontu prozedura izatea udal mailan eta izapidetzeko epeek aukera ematea aurrekontu honetzia edukitzeko urtea amaitu baino lehen. Horrez gain, proposamenaren helburua da ziurtasuna ematea udal taldeei jakiteko zer nolako emendakinak aurkez ditzaketen. Izan ere, udal arautegian ezartzen dira zeintzuk izango diren onartuko ez diren emendakinak eta hori guztia udalaz gaindiko araudian oinarritzen da. Mila esker. Eskerrik asko, Iguren Anderea, eta orain emendakinak jarri dituztenak, bai, Amiba Anderea, zeurea txanda. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Egun on denoi, buenos días a todas y a todos. Lehenengo hitzaldi honetan saiatuko naiz gure emendakinak azaltzen, bai osokoa, bai emendakin partzialak. Horrela, gure helburua da gure jarrera azaltzea. Gobernu taldeak azaldu duen bezala, artikulu bat aldatuko da udal arautegian, eta printzipioz ez du larria ematen. Gainera ez du ematen udal bizitza aldatuko duenik, baina realitatea desberdina da. Izan ere oso kontu garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da nola jorratzen diren udal aurrekontuak urtero. Orain dela hilabete aldaketa hau ekarri ziguten. Arrazoia azaltzeko eta orduan oposizioko taldeoi ez zitzaigun ondo iruditu, ez da errespetuzkoa ere. Arazo asko daude, izan ere 2019an onartutako gauza asko
hausten dira, urratzen dira. Izan ere, batzuoi ez zitzaigun gustatu egindakoa. Susmoa genuelako ez zelako oso baliagarria izango. Se está confirmando. Por otra parte, denunciamos que estaban cercenando y reduciendo los tiempos de trabajo de la oposición. Gainera, oposizioaren lan egiteko epeak murriztu dira emendakinak erregistratzeko. Bagenekien ahulezia zela eta bada gaur egun eta oposizioko talde guztiok ados geunden. Oso deigarria da, gobernu taldeak epeak aldatzen dituelako, baina horiek ez diete eragiten, guri baizik. Hala, patina da itzela da egiten ari zaretena, eta ez esan lan eginda dagoenez ez dugula denborarik behar. Hala, ematen du zuek ez dituzuela kontuan hartzen gure epeak esaretelako inoiz egon oposizioan. Mesedez, eskatuko genizueke urrengoetan ez ematea horrelako gomendiorik ez dakizuelako zertaz ari zareten. Gainera, larriena zera da. Paragrafo batzuk gehitzen dituzue, esanez zeintzuk diren ukitu ezin ditugun partida gure gauzak finantzatzeko, gure proposamena finantzatzeko aurrekontuen aurrean. Baina zuek nahi duzuena egin dezakezue zuen organoetan, tokiko batzordean egiten duzuen bezala. Eta horietan, kontratu txikien inguruan hartzen dituzue erabakiak. Eta gainera, zuen gehiengo absolutuarekin indartu nahi duzue ron batean islatuz. Eta ez da beste inon egiten. Esango duzue getxo berritzailea dela, baina askotan erakusten dizuegu horrelako ekintzak botere ekintza baino ez direla. Gainera, zuen boterea gehiegi erabiltzen duzue. Eta gero, saltzen duzue, adostasuna bilatzen duzuela. Esaten diguzue ezin direla langileria gastuak ukitu. Hala, askotan zuek erabakitzen dituzue zeintzuk diren zuen ordainsariak, baina orain ez duzuen nahi organo horrek erabakitzea adibidez soldata horiek murriztea beste lehentasun batzuetara bideratzeko egoera zein dela gora behera. Hala, zuek zuen hitzarmenak onartzen dituzue eta ezin ditugu aldatu, eta gainera ezin ditugu aldatu gastu konpromisoak naiz eta horiek plenoak ezarri dituen. Beraz, irizpide horrekin nork dauka gaitasuna osoko bilkuraren akordioak aldatzeko? Eta, orain dela hilabete hori larria iruditu zitzaigun. Informazio bilera bat egin zen, taldeekin eta teknikariekin eta saiatu zineten konbentzitzen oso proposamen ona zela. Eta oso argi utzi genuen momentu horretan ez zela bide ona hartu. Gainera, talde bakoitzak iritzi desberdinak eman zituen adierazteko zergatik ez gauden ados. Eta hala ere ezenuten proposamena aldatu. Eta joan den astean informazio batzordea egin genuen. Eta horretan, berriro ere esan genuen oposizioaren jarduera murrizten dela eta ez duela zentzurik. Naiz eta zuen mozorratu nahi duzuen eta teknikarien lana indartu nahi duzuenaren aitzakia erabiltzen duzuen. Oso proposamen politikoa da. Erabat politikoa da eta beste udaletan ez dituzte horrelako aldaketak behar. Arautegi baten barruan duintasuna emateko oposizioari. Udal aurrekontuei dagokienez, noski horregatik, Elkarrekin Podemosetik, jakin badakigu ez duzuela ulertzen gure jarrera. Eta horregatik osoko emendakina aurkeztu dugu azaldutako guztiagatik. Puntu hau kentzeko. Gainera, emendakin partzialak aurkeztu ditugu. Hala, epea gaur egun dagoen bezala usteko eskatzen dugu. Horrez gain, proposatzen dugu paragrafo batzuk kentzea. Hala, mugaketa batzuk jasotzen dira oposizioaren emendakinak mugatzeko langileria gastuei dagokienez, konpromiso kredituei dagokienez, eta bar luze bat. Financiados con deuda. También proponemos que no se Horrez gain, proposatzen dugu epea ez aldatzeko. Aurrekontuen informazioa eskuratzeko. Izan ere, beste egun bat kendu nahi zenuten eta beste asko kendu dituzue azken aldian. Eta azkenik larriena. Baldintza berdintasuna proposatzen dugu talde guztiontzat, baina zer esan nahi dugu horrekin. Oraingoan, ikusi dugu aukera jaso nahi duzuela emendakinak baztertzeko, oposizioaren emendakinak baztertzeko. Eta noski hori lotuta dago gobernu taldeko kideekin. Eta horregatik baldintza desberdinak jarri dira, privilegio baldintzak gainera, erosoagoak izan daitezen gauzak zuentzat bakarrik. Hala, azken orduko aldaketa horiekin, idazkariari emanez nahikoa da. Ba ez, gure taldetik proposatzen dugu guk egiten dugun lan berbera egitea. Hau da, erregistratzea eta talde guztioi ematea. Baldintza berdintasunean. Hori bermatzeko talde guztietan. Ahalik eta gehien, naiz eta zuek gure aukerak mugatzen dituzuen. Hala,
Esan bezala, aldaketa horiek guztiak egiten dira gobernu taldea gure kontrol gaitasuna ez mugatzeko. Gainera, denbora nahi dugu duintasunez lan egiteko, gure eskubideak errespetatuz. Hala, ordezkaritza politikorako eskubidea dugulako gure organo guztietan. Eskerrik asko, Amio Anderea. Rodríguez jauna, zeurea txanda. Bai, gure zuzenketak azaltzea nahiko erreza da. Batez be, zuek nahi duzue demokrazia estutu, nahi dugu demokrazian sakondu. Zuek nahi duzue demokrazia eta eztabaida gortu, nahi dugu demokrazia eta eztabaida zabaldu. Eta horregatik gure osoko zuzenketak ez du eskatzen bereziki aldaketa hau, zuek orain proposatzen duzuen aldaketa hau bertan bera ustea, baizik eta Romari egin zenioten aldaketa txapuzer hori bere osotasunean ezabatzea. Eta hortaz aparte gero proposatzen duguna da, zuek proposatutako emendakin guztiak deusestatzea banan, eta horren ondorioz eztabaida bermatzen duen aldaketa edo araudia jartzea, eta aldi berean eztabaida bermatzen den bezala ere bermatzea, eztabaida eman da gero eta balizko emendakin horiek onartu badira, ondoren etorriko lirateke azterketa teknikoa eta emendakin hori gauzatzeko bideak aztertzeko momentua. Ikusten denez oso ikuspegi desberdinak ditugu. Zuek ustezko erabaki tekniko baten atzean eskutatzen duzuen zuen nahi politikoa. Proposamen hau erabat politikoa delako Elkarrekin Podemosek esan duen bezala. Eta zuen nahi politikoak bi norabide markatzen ditu. Batetik zuen privilegioak babestea eta bestetik oposizioaren lana oztopatzea. Eztabaida demokratikoaren esparrua estutzea, azken finean. Ikusten denez oso eredu desberdinak dira zuek eta guk defendatzen ditugunak. Herritarrei hurbildu eta eztabaida demokratikoa zabaldu nahi dugu guk, zuek aldiz zuen bulegoen ateak itxi eta eztabaida demokratikoa murriztu nahi duzue zuen privilegioak babesteko. Urteak eman zenituzten udal araudi organikoa eguneratzeko lanetan, eta egin zenutenean korrika eta presaka egin zenuten, eta txarto egin zenuten. Gobernu taldearen lana babestu behar denean zehatza eta oposizioaren lanaren aurrean anbigotasunez josita. Horrela, indarrean jarri zenean, idazkariaren interpretazioa kontrajarriak ezagutu ditugu. Letrek esaten dutena berrazmatu behar izan duzue zuen gehiengo absoluto horretan babesturik, zuek idatzitakoa ez betetzeko. Dice mucho de vuestra concepción democrática. Asko esaten du zuen ideia demokratikoaren inguruan. Hala, erantzuteko eskubidea dagokigu talde guztioi eta zuen borondate politikoaren menpe dago jarrita gure erantzuteko eskubidea. Eta horregatik esaten dugu ezetz. Kontua ez dela aldatzea zuek egindako proposamena baizik eta hori indargabetzea. Horrela, esperimentua astuko dugu eta seriotasunez lan egingo dugu arautegi berrian. Demokrazia handitzeko, ezmugatzeko herritarren parte hartzea, zabaldu baizik, eztabaida bultzatu behar da eta ez du mugatu behar zuek nahi duzuen bezala. Beste lege batzuk bete behar ditu, errespetatu behar ditu legeak. Hala, aukera eman behar du aurrera egiteko eztabaida demokratikoan eta parte hartzailean. Ezin dugu jarraitu zuen ereduarekin, zaharkituta dagoelako eta iraungita dagoelako. Hori da gure lehenengo bi emendakinen zentzua. Lo demás ez... Baldu nahi dugu. Zuek udaletxe honetan beste hainbat erakundetan egiten dena galarazi nahi duzue. Eta nondik hasten zarete? Zuen soldatetatik, zuen privilegioetatik, hori da babestu nahi duzuena. Are gehiago, horren inguruko eztabaida baztertu nahi duzue. Argudiak eta oso peregrinoa. Izan ere, adibidez, soldaten inguruko osoko bilkuraren erabakia soilik alda daiteke beste erabaki batekin. Zer da aurrekontu eztabaida? Non onartzen dira emendakinak? Taberna batean? Errespetu handiagoa behar da oposizioarekin eta jendearekin. Izan ere, erabaki guztiekin barre egiten diezue. Izan ere, herritarren proposamenen 180 baino gehiago bota dituzue leihotik. Eta gero, zuen soldaten inguruko eztabaida mugatu nahi duzue. Zuen soldata guztien inguruko eztabaida. Oso eraikitzaile. Inguruan ere, ez duzue eztabaidarik nahi. Kontratatutakoa ezin dela eztabaidatu diozue. Baina legeak kontratuak hausteko prozedurak ezartzen ditu. Ondoren, lorezaintza kontratua abian jarriko duzue, 4 urteetarako. Zuen agintaldia baina haratago joango den kontratua. Jakina denez, zuek eta guk kudeaketa eredu desberdinak ditugu. Zuek diru publikoa esku pribatuetan jartzea duzue gustoko.
Guk kudeaketa zuzenaren bitartez aberastasuna gehiago banatzen dela eta zerbitzu hobeagoak eskaintzen direla uste dugu. Baina zer uste duzue, zuen eredua ezin izango dela aldatu baldintza politikoak aldatzen badira? ¿Queréis que no podamos debatir? Uste duzue eta nahi duzue ez eztabaidatzea zuen jarduteko moduen inguruan, zuen kontratuen inguruan, zuen ereduaren inguruan, sarkituta dagoena. Eta gainera esaten duzue erabaki teknikoa dela, baina bitxia bada ere ez da babesten beste erakunde batzuetan. Erabaki politikoa da eta bere helburua da eztabaida mugatzea, oposizioaren jarduera mugatzea, eztabaida erabat murriztea eta aurrekontuaren eztabaida erabat mugatzea. Zue konprometitzen duzuen bitartean aurrekontuaren parterik handiena eta badugu beste adibide hurbil bat. Bizkaiko Foru Aldundiarekin hitzarmen bat sinatu duzue, horrela nagusien etxea eraisteko, Romon eta ustezko gauza moderno bat eraikitzeko, guztiontzat onuragarria izango omen dena, naiz eta ez dugun ezagutzen. Baina zer gertatzen da, ezin da hitzarmena aldatu, ezin da ezer aldatu, baldintza politikoak aldatzen badira ezin da ukitu, ezin da eztabaidatu horren inguruan aurrekontuen eztabaidan, ezin dugu eztabaidatu zergatik ditugun 3 milioi euro 3 urterako. Hori da aurrekontuen eztabaida benetan. Zuen helburua da oposizioak soilik eztabaidatzea aurrekontuen inguruan, 4 gauza txikiren inguruan. Oso bitxia delako, bai, oso bitxia da datuak eta datak jartzen dizkiezue mundu guztiari, baina zuek ez dituzue zuenak betetzen, inoiz ez dituzue betetzen zuen betebeharrak. 2015-etik nago hemen, eta ez duzue inoiz bete eman beharreko informazioarekin. Inoiz ez duzue hori egin, are gehiago batzuetan ez duzue eztabaidatu ere egin. Eta orain, zuen helburua da besteo betetzea naiz eta ez dituzuen egin zuen etxerako lanak. Lotsagarria da, benetan, lotsagarria da. Lotsagarria da, eta ezin da beste izen batekin deskribatu? Hala? Denborak erakutsiko du oso bidegabea dela, demokraziaren aurka doala, eta gainera eskubideak mugatzen dituela, oposizioko talde guztion eskubideak mugatzen dituela erakutsiko da. Mi esker. Andrea jauna, zeure da txanda. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea. 2019ko urtarrilean, 40 bilera egin ostean eta iritzi aldaketa askoren ostean eta lan egin ondoren, Romaren aldaketa partziala onartu zen. Aldaketa horrek lortu zuen 4 alderdion babesa. Eta ordezkaritzaren 178 zen hori. Gaur egun, elkarrizketa baten ostean eta adostasun zabaletatik urrun, oso gai garrantzitsuak direlako hauek, noski, rodilloa aplikatu dute AJak eta PSek. Gehiengo absolutua aprobetxatu dute gu isilarazteko. Hala, ez dute inolako lotxarik eta gaur mugatu nahi dute eztabaida. Hau da, oposizioko taldeok eztabaidatzeko aukera dugu eta hori mugatu nahi dute. Gaur aurrekontuen eztabaidaren inguruko mugak ezarri dituzte. Bihar beste aldaketa batzuk egingo dituzte gure gaitasuna mugatzeko. Eta gero ez digute gaitasunik utziko jarduteko. Izan ere, kontuan hartu behar da oso gauza gutxi ekartzen direla plenora. Gehiengo absolutuarekin aukera dute hori egiteko eta nahi dutena egiteko. Baina alderdi popularretik publikoki salatuko dugu eta horregatik osoko emendakin hau aurkezten dugu puntu honetan. Hala, rodilloa aplikatzen dute PSek eta EAJak eta eskatzen dugu puntu hau kentzeko gai zerrendatik. Hau da, gustatuko litzaiguke lantalde bat sortzea horren inguruan eztabaidatzeko eta hobe daitezkeen puntu guztien inguruan eztabaidatzea. Izan ere partze bat da eta gure eskubideak mugatzen ditu eta eragozten digu emendakinak aurkeztea aurrekontuen inguruan, batez ere kontuan hartuta legeak esartzen dituen parametroen barruan egin dezakegula. Hala, Roma da gure legeria, eta gure konstituzioa da, gure prozesu legea da, eta horrek arautzen du udalaren eguneroko lana, eta horregatik hain zuzen ere funtsezkoa da aldaketak egin nahi badira adostasuna lortzea, eta esan bezala 3 urtez landu zen aurreko legegintzaldian. Hala, udala arautegia ezin da zuen gustura edo alkate anderearen gustura egokitu. Hala? Romori, arautegia egokitu behar da udalbatza osoaren iritzira. Legala izan daiteke, eta bai, rodillo aplikatzea legala izan daiteke, eta gure eskubidea mugatzea legala izan daiteke. Gure kideek
azaldu duten bezala, ez dudalako lusatu nahi, baina ez da demokratikoa. Ez da demokratikoa. Izan ere, puntu hau tontakeria bat dirudi, ematen du oso simplea dela, baina nik uste dut legegintzaldi honetan hitz egingo den gauzarik garrantzitsuna dela. Hori delako gure funtzionatzeko arautegia funtsean. Eta gaur, debekatu nahi duzu soilik emendakinak aurkeztea. Ez hori bakarrik. Horrez gain, eztabaidatzea debekatu nahi duzue. Hori jartzen duelako testuan. Eta aurreratu nahi dizue, naiz eta debekatu ez duzuela eragotziko guk nahi dugunaren inguruan eztabaidatzea. Ha hecho la proponente Proposatzaileak aurkezpen bat egin du eta demokraziaren aurka egin du. Hala, oposizioari mugatzen zaio eskubidea bere iritzia emateko eta egin nahi dituzten proposamenak egiteko. Eta proposatzaileak tontakeria batzuk esan ditu. Argiaren kontratua eten nahi dugula esan da. Ez dut uste hori esan dugunik hemen, eta absurdura jo duzue. Horrela, proposamen horiek zilegi egiteko. Baina, azken finean gure eskubidea mugatu dira. Ados egon naiteke, EH Bildurekin ados egon naiteke agian soldatak murriztu behar direla, edo ez nago ados, baina aukera daukate proposatzeko, eta alkatea EH Bildukoa bada, aukera izango dute hori egiteko. Agian ez nago ados, baina eskubidea izan behar dute hori aurkezteko, eta besteok aukera izan behar dugu aurkezteko. Agian ez zaigu gustatuko, eta ez dut alde bozkatuko, baina aukera hori egon behar da. Eskubide hori bermatu behar da. Konpromiso kredituak aipatu dira, kontratuak firmatu behar direla, sinatu behar direla. Zein ez ari zarete? Batzuk ahoz sinatzen dituzue. Batzuk hemen ikusi ditugu eta modu ilegalean eta ahoz sinatu dituzue. Hala, kontu hartzaileak esaten du ez dela legala. Ahoz egitea, baina ez da zer gertatzen. Zuek aukera izango duzue egiteko eta guk ordainduko ditugu gehiengo absolutua duzuelako. Baina guk ez daukagu aukerarik emendakinak aurkezteko. Zeintzuk dira errespetatu beharrekoak? Zer nolako akordioak? Akordio batzuk dituzue, baina ez dira existitzen eta ordaintzen dituzue. Adibidez, funetxearen zerbitzua kontratua esen existitzen eta ordaintzen genuen, baina kontraturik gabe egiten genuen hori, kontu hartzaileak esan zuen legala ez zela, baina ordaindu behar zen. Hori errespetatu behar dugu, zuek nahi duzuena errespetatu behar dugu. Hala? Zerbitzu batzuk ematen ditugu udal honetan kontraturik gabe, ez zaretelako heltzen epe barruan kontratuak betetzeko. Ez lehituta jarraitzen du, eta ez da lusatzen. Hori legez kanpo egiten da, eta hori errespetatu behar dugu, edo soilik errespetatzen dugu gobernutaldeak egiten duena. Zertaz ari gara udal honetan? Ustedes quieren ser, como digo, formales. En este caso, Formalak izan nahi duzue kasu honetan. ser formalistas a lo máximo a la oposición, o sea, solo a la oposición nos quieren ustedes limitar los derechos. Oposizioari mugatu nahi dizkiozue eskubidea, baina esan bezala kontratazio legea urratzen duzue, langileria legea urratzen duzue, nahi duzuena urratzen duzue, baina soilik molestatzen zaizuen bakarra dira gure emendakinak. Ez zaizuelako gustatzen gure emendakinen inguruan eztabaidatzea. Ez dago inon udal arautegirik horrelakorik esartzen duena. Hau da, ez dira inon gure eskubideak hemen bezala mugatzen. Ez Donostin, ez Gasteizen, ez Bilbon, ez batzar nagusietan, Bizkaiko batzar nagusietan adibidez, emendakinak beti onar daitezke aurrekontuaren gai guztien inguruan. Edozein emendakin aurkez dezakegu. Eta parlamentuan ere bai, parlamentuan Bizkaian hori egin daiteke. Aurrekontu egonkortasuna da baldintza bakarra eta hori da udal guztien egoera. Eta gure inguruko egoera hori da, baina zuek ez duzue hori nahi. Zuek nahi duzuena da, getxon oposizioaren eskubideak mugatu. Udal arautegi aldatu behar dela, bai, ados nago, horregatik proposatzen dugu, puntu hau kentzea, eta alkate andereari eskatzen diogu kentzeko, eta lan mai bat ezar dezakegu gauza askoren inguruan hitz egiteko. Ez da soilik aztertu behar aurrekontua, aipatu behar da zein den informazio batzorden parte hartzea, zein den herritarren parte hartzea, agerraldiak, teknikarien agerraldiak aztertu behar ditugu informazio batzordeetan, aztertu behar dugu udal aurrekontuaren inguruko eztabaida, baina denbora gehiago izateko horren inguruan eztabaidatzeko eta hori aztertzeko. Hala, aurrekontu likidazioaren inguruan hitz egin behar dugu. Gauza askoren inguruan eztabaidatu behar dugu, baina ez soilik gobernu taldeak nahi duenaren inguruan. Bihar esango duzue, denbora asko hitz egin dugula eta gero beste gauza bat esango duzue, eta esaldi batekin bukatuko dut nire alkate andereak esan zuena 2019ko ekainaren 15ean kargua hartu zuenean. Orduan hau esan zuen. Tal y como nos enseñaron nuestros antepasados, el diálogo siempre será prioritario. Estaremos dispuestos y dispuestas a escuchar diversos planteamientos y, como no, trabajaremos para llegar a acuerdos.
Por lo tanto, damos comienzo a una nueva legislatura con nuevos proyectos y nuevas maneras de avanzar. Entre todos y todas, buscando puntos de encuentro, continuaremos renovando el hecho. Pues yo le digo aquí y ahora, señora alcaldesa, que ningún alcalde de este ayuntamiento, ninguno, se atrevió como usted se ha atrevido, ni siquiera Zarraoa, a manosear y a tocar el reglamento orgánico municipal. Muchas gracias. Eskerrik asko, Andrade jauna. Eta bigarren txandara pasatuko gera. 6 minututako txanda izango duzue. Beraz, Díaz Anderea, zeurea da txanda. Mi esker, alkate andrea. Esta propuesta que se trae a pleno es... Plenora karritako proposamen honek bi helburu ditu, epeak aldatzea, sistema arinagoa izateko aurrekontuak kudeatzeko orduan eta horrela aurrekontu proiektua jasangarriago izatea, ekitaldia bukatu aurretik, eta bigarrenik emendakin batzuen inguru abarrak saihestea. Horrela, testuan bertan, romaren testuan bertan, irizpide tekniko batzuk sartu dira emendakinen inguruan. Epeak laburtu zergatik? Iraian az ginateken, bai, udan bertan, bai, aurrekontua izapidatzen. Ez litzateke inongo eztabaidarik egongo horren inguruan, baina zer da logikoena aurrekontua eratzeko epeak egokitzea, zifa konkretuak lortzen ditugun epeetara, likidazioaren epeak ditugunetara, udalkutsaren datuak ditugunera hain zuzen ere. Bestalde, udalak aurrekontua onetsita izatea, ekitaldi ekonomikoa baino lehen horrela egikarituko delako eraginkortasunez. Gaiendu beharra dago, momentu oro bermatzen dela, talde guztiek informazio guztia jasotzen dutela. Informazio batzordetan ematen delako bilkuraren aurretik. Romaren 36. artikulua osorik aldatzearen inguruko emendakinak ez ditugu onartuko eta partzialen kasuan uler dezakegu proposatzen den murrizketa, hau da, 10 egunak biletik 7 egun naturalea pasatzea, murrizketa handia dela eta horrek zaildu egin dezake udaltaldeen lana. Gainera, ez da hori koalizio gobernu honen helburua. Horregatik, EH Bilduren emendakina babestuko dugu 7 eguna bileko epea proposatzen duena uste dugulako epe nahikoa dagoela hala ere. Hala ere kontu askorekin ez gatoz bat. Zehazki ez ditugu babestuko aurrekontuan onetsitako emendakinaren testu osoa gehitzea, segurtasun falta juridikoa eragingo lukelako, gainera aurrekontu zirriborroaren harira aurkeztutako emendakin batzuk aldez aurretik hartutako erabaki batzuen kontra doaz. Eta ezin da hori onartu. Gainera garapen proiektuaen segurtasuna kolokan jartzen dute emendakin batzuek, ez liratekelako bukatuko eta horrek ez du zentzurik gero legalki ezin delako gauzatu. Era berean, konpromiso kontraktualez edo hitzarmenez ari garenean, nola ez, konpromiso eta hitzarmenak azkendu daitezke, kalte ordainak emanez, baina zein da errealitatea eta oposizio guztiak ezagutzen du, horrelako emendakinak planteatzen direnean, kredito konprometitu batera rekurritzen da, eta azkenean txostena negatiboa da eta sorpetuta geratzen gara. Horren bestez zer egiten dugu, prozesua laburtu denbora aurrezten dugu proposamen honekin, irizpide teknikoak lehen txosten espezifiko batean zijoazen, baina orain Romeko testuan bertan agertuko dira eta beraz aurrekontua azkarrago kudeatuko da, izapidetuko da eta tramitazio epeak laburragoak izan dira. Kontuz gastu arloarekin, dirusarreren kapituluarekin baita ere, beraz horregatik ezin ditugu zenbait emendakin onartu. Benetan gertatuko ez diren dirusarrera batzuk izpide dituzten emendakina daudelako. Aurreko guztia dela bide, ez dugu proposamen hau ere babestuko. Eta gero badago zerbait guztiz ezeztatu edo baztertuko duguna da Elkarrekin Podemosek esana, udal zorraren konturako finantzaketa. Hori irizpide guztien kontra doalako. Aurrekontu eraginkorra eta koherentea lortzeko bidean.
Eskerrik asko. Egunen Anderea, zeurea txanda. Eskerrik asko. En este segundo turno, Bigarren txanda honetan zera komentatu nahi dut. las enmiendas que han sido planteadas. Planteatu diren emendakinen inguruan arituko naiz. Eta lehenik eta behin, esan beharra dut, arestian esan den bezala, Somos Getxon, los pocos municipios en que en nuestro reglamento gu garela udalerri bakarrenetako bat, presupuestos municipales Romean udalaurrekontuetarako atal bat batzen duguna. Eta orain osoko bilkura honetara dakargu como no puede ser de otra modu demokratikoan. Zer egin nahi dugu esa modificación aldaketa honen bitartez? mejorar ese capítulo que ya tenemos. Kapitulu hori jada badaukaguna hobetu. No encontraremos Zuzenbide partekatuaren irizpideari jarraituz ikusiko dugu beste udalerri batzuetan ez dela egiten. Eta beraz gurea hobetu baino ez gara egiten ari. Baina, kontu zehatzean sartzen bagara, puntu honetan zehazki emendakinak ditugu. Eta planteatu diren emendakinen inguruan zera esan nahi dut. Osotasunari aurkeztutako emendakinak Elkarrekin Podemosen Alderdi Popularretik, horiek ezin ditugu onartu proposatu den aldaketaren helburuaren kontra doazelako. Izan ere helburu hori da aurrekontua egiteko prozedura hobea biltzea Romen. Nola? Irizpide batzuk sartuta. Talde guztiei errazago egiteko emendakinak egiteko lana, aurrekontuari begira. EH Bilduren 3. EPE-ri buruzkoa bai onartuko dugu, eta horrela 7 egun naturaletik 7 egun abilera pasatuko dugu. Horrela ikusten dugu denbora gehiago uzten dela alderdi politikoek emendakinak prestatzeko. Entzun dugu eta ikusi dugu posible dela. Onartu dugu baita ere, Elkarrekin Podemosen 23.681 emendakinak beste udal talde politiko batzuekin partekatzeari buruzkoa. Ulertu dugu ekarpen hori aberasgarria dela eta bat gatoz horrekin. Eskerrak eman nahi dizkizuegu emendakin horregatik. EH Bilduren gainerako emendakinei dagokionez, legaltasunaren aldez aurreko kontrolan ikusten denez bidezkoak diren edo ez, kontutan izan behar dugu, ezin dugula osoko bilkura honetara ekarri aldeko txostenik ez duen ezer. Osoko bilkurak ezin du proposamen bat eztabaidatu legez kanpoko izan badaiteke. EH Bilduren 5. dagokionez ezin dugu onartu aurrekontu orekaren irizpidaren aurka doalako. Ezin dugu gastu gehiago izan diru sarrerak baino. Da gainera desagertzen den gastuaren kontrapartida agertu behar da gastuaren muga osoa barne hartzeko testuan. Bestalde, EH Bilduren 6 eta Elkarrekin Podemosen 23.676 kasuan ere ezin ditugu onartu. Aurrekontu kredituen nahikotasun irizpidearen arabera. al servicio del ayuntamiento, incluido, sí, el de carácter político. El presupuesto debe garantizar que si hay personal Aurrekontuak zera bermatu behar du. político Langilea kontratatuak eta langile politikoak baldin badaude, para el personal obligazioak bete beharko direla. contratado de los decretos de nombramiento donde se asignan las retribuciones que corresponden según la relación de puestos de trabajo. RPT-an jasotako funtzioak betetzen dituzten langileen kasuan, irizpida barne hartzen dela kontu behar da. Eta langile politikoen kasuan ere bai. Deben incluirse en el anexo del personal en el capítulo 1 del presupuesto para atender a las obligaciones derivadas Islariak interpretazio kabinan pasatu ez diguten testu bat irakurtzen jarraitzen duenez, ezin dugu interpretaziorik bermatu. al personal, ni técnico ni político. Solo debe consignar los créditos suficientes para los importes, para atender a las obligaciones de pago de las atribuciones del personal. Es decir, poder pagar las nóminas mensuales que además tienen carácter de pago privilegiado en la normativa presupuestaria. Cualquier enmienda en sentido de retirar esos créditos iría contra el principio de suficiencia, pues lo mismo habría que pagar, atender las obligaciones, pero sin consignación presupuestaria. Habría que pagar,
pero sin contar con la necesaria consignación presupuestaria para ello, lo que sería motivo de reparo suspensivo. Y lo mismo ocurriría con respecto a las aportaciones. Gauza bera gertatuko litzateke udaltaldentzako dirulaguntzak ordaintzeko kredituekin. En cuanto a la enmienda número 7 de EH Bilduren 7. emendakinari dagokionez eta Elkarrekin Podemosen 23.6.7 dagokionez, konpromiso kreditu buruzkoa lehen esan dut eta berriro diot. Ezin ditugu onartu. tal y como aparecen regulados en la normativa presupuestaria. Aurrekontuaren inguruko araudian jasota dagoen legez, ez dago irizpide politikorik. Hizlariak testua irakurtzen jarraitzen duenez ezin dugu interpretatu. Y en este sentido, la consignación o incorporación de anualidades futuras de los créditos de compromiso aprobados en el ejercicio base deberá de ser automática en los presupuestos futuros, integrando las previsiones iniciales de los mismos para poder así dar cumplimiento o cobertura a los acuerdos de ejecución de gasto que lo motivaron, resultando, por tanto, que son indisponibles y, por tanto, no susceptibles de suprimirse o enmendarse. Respecto a la 8, EH Bilduren 8. dagokionez eta Elkarrekin Podemosen 23.6.8 horrek ere ezin ditugu onartu. Kontratuzko obligazioak beteko ez liratekelako eta horrek ondorio ekonomiko negatiboak izan ditzake udal honetarako. Kontratuak ez betetzagatik. 9. dagokionez hori ere ezin dugu onartu. Proposatu den testua, emendakineko testua, baino egokiagoa delako. Eta Elkarrekin Podemosen 23.6.9 kasuan, lurzoruaren legeari eta foru arauei jarraiki, ezinezkoa da gastu kredituak minoratzea. Eta horregaitik ezin dugu testua kendu, parraforik kendu. Gero jarraituko du. Denborak agortzen ari gera luzez kasu batzutan bazen saiatzea betetzen. Orain Ami Banderea, zeurea txanda. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, en esta intervención, además de dar respuesta a... Txanda honetan gobernu taldeari erantzuteaz gain, saiatuko naiz, gainerako emendakinen inguruan zer uste dugun esaten da horrela errespetua agertu nahi dut haiek egindako lanagatik. Alderdi Popularraren emendakinaren kasuan zuen osotasunari egindako emendakina gurearen pare dago eta beraz horren alde bozkatuko dugu, puntu aukentzearen alde. Eta berriro rekonsideratzearen alde beharrezkoa data. Uste dugu soberan daudela arrazoiak hau koherentziaz eskatzeko. EH Bilduren emendakin partzialen kasuan, haietako gehienen alde egingo dugu baita ere, haien planteamendua eta helburua gurearen pare dagoelako, eta uste dugu arrazoizkoa direla. Uste dugu kendu egin behar direla parrafo, ideia eta matiz guztiak, guk udal aurrekontoi emendakinak aurkezteko dugun ahalmena murrizten baldin badute. Oker handia da gobernu taldearen partetik. Abstenituko gara emendakinetarako epearen kontuan planteatzen delako 7 egun egoteko. Abilak naturalak izan ordez, baina guk 10 egun, orain ditugun 10 egunak planteatu nahi ditugu eta gainera denbora laburra daia da. Ados gaude baita ere testu berrian gehitutako koletilei buruz. Oso teknikoak direlako. Guk uste dugu gure lana politikoa dela eta beraz, arlo ekonomiko, juridiko eta teknikora pasatu ordez horretarako gaitutako langilek egin behar dutela. Hau, harri bat gehiago da gure bidean, emendakin batzuk egin ezin izateko. Alderdi sozialistari ondorengo hau. Kontrobersiak saiesten ari direla, epeak arintzen, hau ez da kontrobersia, legia oraintxe egin den bezala ze, oraingo Roma horrela aplikatzea, ez da kontrobersia, geneukan aplikatzea baina irizpide teknikoak sartzea, itun politiko baten emaitza den Romean, absurdoa da. Esan diguzue baita ere, aurrekontua, abenduaren 31 baino lehen izatea komunik dela. Bueno, bai, komenigarria litzateke baita ere, foru agindua betetzea. Aurrekontuak beranduenez urriaren 15 aurkeztu behar direlako. Ez duzu inoz betetzen. Zuek legezko bete beharrak ez dituzte betetzen, baina hori Romean ez duzu esartu.
Eta emendakinen interpretazioari inseguritatea esaten diozu. Eta gaurko emendakinak batzuk behintzat ez dituzuela onartuko. Ez da edukia bakarrik, gauza nola esaten duzuen zuek. Ez diguzue usten, ez dituzue onartzen gure iruzkinak. Eta gauza da zue planteatzeko modua bera ere horrelakoa dela. Gaurkoan ezarete gure emendakinak onartzen ari, baina ez guk aurkezteko moduagatik. Nahi ez duzuelako baino ez. Eta gure emendakinak onartzen ez badira, horrela geratuko da, baina indarrean dagoen Roma ilegala da, irizpide juridikoak ez dituzte betetzen, berez zer egiten ari zineten duela 2 urte. Guztiz absurdoa da. Zuek alderdi sozialistatik ez zaudete aldaketa honekin ados, baina noizbait gobernuan ez bazadete eta ontsoko bilkura honetan aldaketa hauek onartzen badira, zuek pairatuko duzue. Empatiagatik bada ere, zuek oposizioan egon zaretelako, saiatu ulertzen mesedez aldaketa honek aurrekontu prozesuan zer ekarriko duen. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleari, behin eta berriro diote akordio proposamen honen bidez, oposizioari ziurtasun eman behar zaiola, baina gustatzen ari garena da, gure lanarentzako oztopo izugarria dela. Epeak murrizten dira. Kontu motak emendakinak egiteko. Informazioa lortzeko epea murrizten dira. Non dagor? Ziurtasuna. Arlo teknikoi zerbait bermatzeko bada, ez dugu uste ziurtasun teknikoak ehuneko politikoa den dokumentu batean sar daitezkenik. Eta are gutxiago beste udal bakar bat ere ez duenean egin. Botere abusoa da zuen partetik. Ez dugu sinesten. Eta gainera, uste dugu, ez dela zilegi sokorrelako maniobra bat egitea gehiengo osoa baliatuz. Beldur zarete hurrengo legegintzaldi batean ez duzuela gehiengo osoa izango, edo bestela zergatik egin duzu aldaketa, eta zergatik utzi duzue kanpo oposizioa bide honetan. Behar bada bazen ekitelako guk ez genuela sinestuko zuen diskurtsoa. Bazen ekiten, eta horregaitik ez duzu aldez aurreko eztabaida kontutan hartu. Behar bada Romosoaren eztabaida egin beharko genuke nirekideek esan bezala. Behar bada osorik berrikusi beharko genuke ikusteko zek ez duen funtzionatzen, nahiko ez baitu funtzionatzen. Askotan eskatu dugu bai berrikusteko, baina beti esan dugu denbora gutxiz aplikatu dela, pazientzia izan behar genuela, eta badiru dizue pazientzia galdu duzuela, eta orain horregatik aldatu nahi duzuela. Baina ez duzue onartu nahi Roma aldatu eta berrikusi behar dela osorik. Eta espartze txikia jarrita bakarrik. Gero esango diguzue akordio bila zabizatela, adostasuna behar duzuela, bizikidetza nahi duzuela. Gogoan izan gaurkoa atzera egingo dugulako. Eta konfiantza eta akordioak galduko ditugulako. Gainera horrela, oposizioko taldeen parte hartze politikoa murrizten duzue. Eta bide horretatik jarraitzeko ez da aldaketa bakarra izango. Muga gehiago jarriko dituzue herritarrentzat ere hori badakizue. Hitz egiteko denborak, erregistroetarakoak, horretarako daukazue gehiengoa. Boterearen despliegea egiteko. Ez da batera aldatu zuen politika egiteko modua. Pandemian zer eskatu dugun arren, eta pentsatzen genuen lortuko genuela, Gauza da argi geratu dela, ez duzuela utziko izapidetzen eta eztabaidatzen hau bezalako gauza simple bat. Oso solarria da. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Es tal chapuza la modificación del ROM. Izugarrizko txapuza da, aurreko legegintzaldi amaieran hartutako aldaketa. Baina zeuek ere ez duzue bete honetzitako aldaketa hori. Gauza da zer aldatu nahi duzue, txapuza bat. Txapuza bat aldatzen bada, txapuza handiago ateratzen da. Bigarren artikulu hori 2019an honetzi zen, testua irakurtzen jarraitzen du islariak. Con el defensor por parte del partido político, cosa que habéis hecho ahora mismo. Hori zebera egin duzuzuk, irakurritako gauza berbera. Hau da zue defendatzen duzuen Roma legaltasuna. Zuek honetzi zenuen gure kontrako bozkarekin, eta ez duzue bete. Gobernuan proposamena aurkeztu duen pertsona bera da, EAJaren posturaren defensore gisa ageri dena, eta hori debekatuta dago Romaren modifikazioaren bigarren artikularen arabera. Badaude beste gauza bitxi batzuk. Alderdi sozialistak proposatutako epeak aipatu ditu. Epeak hobetu nahi direla, begira.
en este ayuntamiento, Udal honetan, no se han cumplido los plazos presupuestarios. aurrekonturako epeak bete ez diren bakoitzean izan da gobernuak ez dituelako bete. Horixe da realitate bakarra. Beraz, bete nahi badituzte epe horiek, egin ondo zuen lana. Eta gero ez joan oposizioaren lanaren kontra. Pero es que no se ha cumplido hasta el punto Baina que ez da bete, no se han presentado a pleno. ez diraklako osoko bilkurara ere karri aurrekontuak. Por parte del Tribunal Vasco de Cuentas. Eta gainera, Pero esto tampoco es real. Euskal Herriko kontu auzitegiak kokoteko izugarria eman dizue udalari. Esperar a la limitación de Udalkutxa. Udalkutsaren mugak itxaron behar direla, esan da, bai. Bueno, katastrofe izugarria egon beharko litzateke, udalkutsaren aportazio edo limitazio hori asko aldatzeko, 5 milioi eurotik gora aldatzeko. Baina 5 milioi euro da udalonetan sortzen den diruzaintzako soberakina normalean. Beraz, gauza batzuk azkarrago egin daitezke. Udalkutsaren ekarpena zein izango den jakin aurretik. Baina gauza da, zuen proposamenean, argi dago, aurrekontuak orekatuta egon behar direla, dirusarrerak eta gastuak konpentsatuz, baina ez dituzue egin diren edo ez dakigun gauzetatik datozen dirusarrerak, baina hori zeintzu dira. Modu arbitrarioan kudeatu izan den zerbait da, baina zeintzu dira dirusarrera horiek. Nahi duzuena egiten duzue eta hori ekarri nuen gogora aurrekoan. Getxostarrek aurrekontu parte hartzaietarako egindako proposamenen kasuan gauza bera egin zenuten. Eta gain alderdi sozialistako bozeramailea kezkatuta dago ezin delako zorrarekin finantzatu gastu korrontea. Eta egia da, baina urte honetan behin eta berriro aldatu dugu aurrekontua edozein gauzatarako. Eta egia da azken finean hitz egiten ari garela, baina ez dakigu zertarako den. Aurrekontua aurkezten duelako gobernu taldeak eta 15 egun berandugo aldatu egiten duelako. Askotan esan dugu diruzaintzarekin negoziatu dugula langileriaren gastuak ordaintzeko aukera eta hemen gu gaude legaltasunarekin kezkatuta. Duela 2 hilabete diruzaintzako soberakina erabili dugu gastu korrontetarako, langileari ordaintzeko. Eta Euskal Alderdi Jeltzaleak dionean ezin direla langileen gastuak ikutu, bilatuko dugu bide bat bai hola egiteko. Baina guk ez dugu hori egitea proposatu, Ez dugu langile teknikoen finantzazioaren ezer esan. Guk esan dugun gauza bakarra da udal langileriaren gastuak estaltzarena. Kargu politikoak aipatu ditugu, alderdi politikoen asignazioa eta horren inguruan aritu ezin bagara, ez dakit. Izan ere, zuek proposatzen duzuen arazoa ez da honesten diren proposamenak egikaritze dudosoa izan dezaketen ala ez. Nik berriro diot. Udal langileak proposamen politikoak egia bihurtzeko ari dira lanean. Herritarrei gero aurkezteko. Gu horretarako gaude ordezkatuta hemen, ez da? Ez gaude hemen proposamen politiko batzuk egiteko gero horriek gauzatu ezin badira. Baina egia da ez dugula izapidetu nahi legezkanpokoa den proposamen bat, baina hori bai, eztabaida bermatu behar da. Eta eztabaida bermatu behar zuentzat gauza inkomodoak direnean ere. Esan diguzu hori ezin dela egin, gauza asko ezin direla egin. Lehen ere esan dugu, nik uste dut, proposamen politikoa dela hau, antidemokratikoa, gehiengo oso batek onesten badu ere, testu inguru demokratikoan antza denez. Beraz, proposamen politiko bat da, beste kaso askotan bezala kontu teknikoen aitzakiapean aurkezten dena, eta ez da beste instituzioetan egin. Emendakinei dagokienez, oposiziok emendakinei, baietza emango digu guztiei, Podemosen baten kasuan izan ezik abstenituko gara, gure ustez 10 egun natural, 6 egun habil bihurtu aldirela. Eta 7 egun habil, beti izango dira 7 egun habil. Baina desadostasun txiki horrez gain, logikoa dela jakinda baita ere, zuek era aberrazio demokratikoa egiten ari zarete. Eskerrik asko, Andrade jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Realmente es una tontería, lamentablemente hay que decirlo claramente. Bueno, argi eta garbi esan beharra dago lotxagarria dela.
alderdi politiko batek, bi alderdi politikok gehiengo osoa dutela jakinda, oztopatu nahi dute oposizioaren funtzionamendua honelako kontu batean aurrekontuaren eztabaidan lotsagarria deritzot. Osoko bilkuren areto batean, zinegotzi batek esatea gaurko egunean, zer emendatu daitekeen edo zerrez erabakiko dugula aurrekontu kontuetan, baina zuen nortzu zarete hori esateko, zer emenda daiteken da zer emendatu ezin den esateko. Indarrean dagoen legeriaren babesa dugu. Beraz, lotsagarria da zuek aurpegi hori izatea zer egin daiteken eta zer ez esateko, oposizioari hori esateko. Nahi baduzu datorren aurrekonturako zuek prestatu emendakinak eta lan aurreztuko diguzio, gero zuek esaten duzulako zerbait eta zer ez, eta txosten teknikoetan anparatzen zarete erabaki hori hartzeko. Guk eztabaidatu baino ez dugu egin nahi, proposamenak egin eta eztabaidatu. Baina lehen ere esan dizuet, lotsagarria da. Izan ere, zuzenbide konparatuan inork ez dio mugapen hau egiten oposizioari. Gehiengo osoa duzue, eta alkate bakar bat ere Zarragoak ere zuen hau egin. Inork ez du Roma ikutu. Emendakinei buruzko testua irakurtzen ari deslaria. Ejecución de los presupuestos, a todo. En los tres últimos casos debe acompañarse la enmienda de sustitución. En Vitoria, las enmiendas a presupuesto que supongan la creación o incremento deberán ir acompañadas de la propuesta de financiación. En Bilbao, las enmiendas parciales podrán ser de supresión, modificación o adición de los dos últimos supuestos. La enmienda deberá contener las alternativas concretas. Baracaldo, las enmiendas de presupuestos que supongan aumento de crédito que en algún concepto puedan ser admitidas a trámite deben cumplir los requisitos y contener una baja igual. Juntas Generales, ya se lo he leído antes. Nadie. Inork ere ez du esan, ezin duzue oposizioaren soldaten inguruan hitz egin, edo zinegotzien soldataren inguruan, edo nik nahi nuelako sinatu dan kredituaren inguruan, edo ez dakizaren inguruan. Inork ez du hori esaten, inork ez duelako osoko bilkuretan eztabaidatzeko beldurrik. Eusko Jaurlaritzan denaz hitz egiten dute. ETB, Aldundiak, lantik kentzea, gobernu zentralean errepideak kentzeaz, eta inor ez da kezkatzen, eta inor ez du esaten hori ezin da esan. Ez dute beldurrik, ez dute hemen dagoen beldurrek, zuek gehiengo osoarekin duzen beldurra ez dauka inok eta lotsagarria da egiten ari zaretena. Emendakin guztiak onartuko ditugu, oposizioaren guztiak. Uste dugulako guztien helburua komuna dela. Osoko bilkuretan daukagun gutxi hori, eskubide gutxi horiek mantentzea. Eta berriro esango diot alkate Andreari. Ez egin gaurko akatsa, aholkularitza txarraren ondorioz. Hasieran esan bezala, eta proposamenean esan bezala, prozesu parte hartzaile bat behar da, mahai bat sortu aurreko legegintzaldian egin zen bezala, alderdi politiko guztiak ordezkatuta egongo garena, egon behar dugu eta azter dezagun Rom osoa, berrikusi ezin izan zen hori, eta berrikusi behar dena, ikerketa batzordea, konparezentzia mahaiak eta bar, gauza asko utzi genituen alde batera. Eta gauza da, bagenekiela beharrizan hauek egongo zirela eta partxekin egin dela aldaketa hori. Gaur egun gainera, gaurko eztabaidarako egokitzen ari gara bagoazen berrikustera, ez dago beldurri, jesar gaitezen, hitz egin dezagunzuk, investiduran esan bezala, baina oso polita da hitzaldi batean esatea eta gero bapatean esatea oztopatzen ari zaitlana oposizioa eta beraz debekatuko diot emendakinak aurkezteko aukera. Berdin da zuk ez diguzu hitz egiteko eskubidea kenduko. Baina, klaro, Roma modifikatzea, debekatzen baduzu osoko bilkuretan hitz egitearen oztopatuko duzu laster. Baina ez duzu lortuko, alkate Andrea, zer egin behar duzuzuk adostasunak bilatu. Eta akordio bat lortu, alik eta alderdi guztiekin, baina Rom guztia aldatzaren inguruan, eta ez bakarrik zuk nahi duzunaren inguruan. Eta esate baterako ez dakit zergatik ez duzu nahi zinegotzen soldaten inguruan hitz egin. Ni hitzein molestatzen. Ateratzen bada, ateratzen da, honesten bada ondo, bestela ondo. Edo antzokiaren inguruan, emendakinen inguruan, molestatzen zaitu horren guztiaren inguruan hitz egiteak. Antzokin butakak erostearen inguruan, sentitzen du molestatzen badizu. Eta guzta baiatzen jarraituko dugu da molestatzen jarraituko dugu. Hirugarren txandara,
pasatuko gara. Beraz, Amio Anderea, zeurea txanda, azkeneko txanda, 4 minutu. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, como no hemos vuelto a escuchar al equipo de gobierno... Gobernu taldea ez dugu entzun. Eta horregatik... Aipatu gabe utzi dituen gauzak jasoko ditut orain. Hala, lan teknikoa errespetatzeko eskatzen diguzue eta beti errespetatu dugu, baina orain zuek ziurtasunagatik irizpide teknikoak gehitu nahi dituzue, baina horiek badakizkite erabiltzen. Agian ez zarete fidatzen gure eztabaidaz? Ez zarete fidatzen teknikarien lanaz? Agian gustatzen zaizkie gure proposamenak eta zuei ez dute behar bezala beteko arautegia eta legea, lan teknikotik, hala, ezin dira eztabaidatu oposizioaren proposamenak, hori da irizpide teknikoa? Nola ez, publikoki salatu nahi dugu oso modu ilunean hartu dela erabaki hau. Gainera, mozorratu da argudio teknikoekin eta ez ditugu horiek sinisten. Gainera, ez da kasualitatea getxon erabakiak hartzea oposizioaren jardueraren aurka eta horrelakorik ez egitea batzar nagusietan edo beste udal batzuetan, esan den bezala. Hala, ustezko erabakiak hartzeko gaitasuna edo adostasunerako gaitasuna nahiko narriatuta geratzen da. Izan ere, zuenaren antzekoa ez den iritzi oro deusestatzen duzue. Gainera ez duzu entzun nahi, gainetik pasatzen zarete. Hala, oposizioko taldeok asko pairatuko dugu erabaki hori, baina gauza bera egiten duzue herritarrekin, hauteskundeak egin ostean ez duzue jendea entzuten gehiegi. Hala, boskak hartzen dituzue, lapurtzen duzue bere konfiantza, deusestatzen duzue elkarrizketa eta rodilloa aplikatzen duzue eta jendeak ezagutuko balu konfiantza kenduko lizuekete. Hauze ez da gobernatzeko modua, politika egiteko modua. Are gutxiago udal eremuan. Berdin dio zein den autu politikoa. Ematen du diktadura batean gaudela eta ez demokrazia batean. Eta hauze ez da zuen txiringitoa, ez da zuen etxea, mesedez, erantzuleak izan guri eskatzen diguzuen bezala. Ez gobernatu gutxi batzuentzat, baizik eta udal osoarentzat, udalerri osoarentzat. Hala, zuen jarduketaren parte da funts publikoak kudeatzea. Eta gure ere bai, horretarako gaude hemen. Mesedez, ez mugatu gure eskuartzeak, ez mugatu gure baliabideak, ez mugatu gure denbora, horrela gure lana egin alizateko. Nahikoa da oposizioaren lanaren aurka joatearekin, nahikoa da. Eskerrik asko, Díaz Anderea, zeurea txanda. Esker, alkate Andrea. Bueno, yo responderle a la... Elkarrekin Podemoseko ordezkariari esan nahi diot, alderdi sozialistak ez duela nahi Elkarrekin Podemosi eskubideak mugatu. Hala, nire aurreko hitzaldian esan dut, PSE-tik ez gaudela ados, ez dugula partekatuko eta edonola ere ez dugula onartuko honetziko. Agian ez zaizu gustatzen nola esaten dudan edo zer esaten dudan, baina ez nahaztu nik esan dudana eta zuk pentsatzen duzuna. Hala, osoko bilkuretan eztabaida dezakegu edonola eta eztabaida horiek errasten dute gure lana eta gauza batzuk aipatu dira hemen eta hori erakusten dute, baina errealitatea beste kontu bat da eta aurrekontu aldaketaren bidez egin ezin dezakeguna da erabakiak urratu. Gainera, aurrekontu emendakinen helburua ez da hori. Horregatik demagogia egin daiteke gai batzuen inguruan edo etengabe aipa daiteke gobernu taldearen rodilloa eta hori bitzia da. Batez ere kontuan hartuta bi alderdi politiko desberdinok osatzen dugula. Zuek gobernatzen duzuenean eta gehiengo absolutua duzuenean ez duzue aplikatzen, ezta? Badaude tresnak gobernatzeko, baina ere bai kontrolatzeko gure lana. Hala, oposizioak badauka eskubideak gure lana fiskalizatzeko, baina horrez gain ekarpenak egin ditzakete eta eraiki dezakete. Baina bere helburua ezin da izan aurrekontua erabiltzea gehiengo absolutuaren bidez hartutako erabakiak urratzeko. Gero, nahikoa da rodilloa aipatzea esateko emendakinak ez direla onartzen. Emendakinak kendu nahi dira eta esaten da batzuek ez dutela betetzen iragazki politikoa. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Díaz Anderea, Rodríguez jauna. Tiene este maravilloso... Eta rom zoragarri honetan aldatu dugu eskuartzen ordena, baina zergatik? EAJari ondo datorkiolako, ez dago bestelako arrazoirik, eta horrela funtzionatzen du udal arautegiak.
Esan berri du Alderdi Sozialistaren bozeramaileak ekarpenak egin ditzakegula. Nik uste dut osoko bilkura honetak ekarpen asko egin ditugula, baina arazoa da gobernu taldearen jarrera. Beraz, zuek zer nahi duzue? Guk ez eztabaidatzea. Hori da nahi duzuena, gure eztabaida mugatu. Hori egin nahi duzue, baina zerbait kontu hartu behar da. Hala, ematen du udal batzuetan EAJ ezin dela mugitu, baina gertatzen da. Hala, gobernu taldetik desagertzen zaretenean zuen astakeriak desagertuko dira, eta ziur nago hori gertatuko dela. Eta oposizioko taldeok gobernu taldearen eserleku hartzen badugu ziur nago gauzek hobera egingo dutela. Hala, bakarrik falta da talde bat. Zorionez, ez dauka ordezkaritzarik getxo, baina badauka legebiltzarkide bat. Eta talde hori oso ados egongo litzateke zuen proposamenekin. Kontua da honako hau. 2019ko aurrekontu eztabaidan teknikoki posible zena, ez zen posible 2020an. Hala, aldaketa tekniko honek foru arau bat betetzen du, baina ahazten dugu kontratuen legeak esaten duena, estatu mailan. Ni ez naiz jurista, baina uste dut aurrekontu arauaren goitik dagoela, gainetik dagoela eta balio handiagoa duela zentzu honetan. Ematen du, ezin dugula eztabaidatu. Hori da zuen kezka, ezin dugu eztabaidatu orain. Eta ikusi dugun bezala, legeak aldatzen dira, onartzen dituzuen arauak aldatzen dituzue nahieran, inolako lotsarik eta arrazoirik gabe. Gainera, En apariencia. antza, hain desberdinak garen 3 talde gure konpromisoetan, hau da, jardura publikoari buruzko hain ideia desberdinak ditugunok Euskal Herria Bildu, Elkarrekin Podemos eta Alderdi Popularra, ados gaude, hori lortu duzue, eta ados gaude astakeria honen inguruko iritzian. Tropelia itzela da, astakeria itzela da, eta zuek parapeto teknikoa jarri nahi diozue. Hala, teknikariek batzuen balio dute, eta beste batzuetan espedienteak irekitzen dituzte teknikarien aurka egiteko eta bestelako gauzak egiten dituzue beharrezkoa denean. Beraz, egia esan oso gutxi dago esateke ez dakigulako zeren inguruan eztabaidatu ahalko dugun. Aldatzen duzue, zertarako etorriko gara 2022ko aurrekontuen plenora. Zer nolako zentzua dauka horrek? 1.000.000 bat astu duzue gastatzen? Gozokiak gastatuko ditugu, gozokiak erosiko ditugu han edo ben, zer nolako zentzua du horrek? Zergatik ezin dugu esan kontratu hori, sinatutako kontratua ez dagoela ondo? Azken finean, todo se resume. Dana laburbiltzen da gauza batekin. Oso autoritarioa da egiten duzuena. Republika bananero baten eredua da. Zuek kritikatzen duzuen horietako baten eredua, naiz eta gero horiek imitatzen dituzuen. Mila esker. Eskerrik asko. Andrade jauna, zeurea txanda. Eskerrik asko alkate anderea. Bukatzeko puntu honekin, tamalgarria da Alderdi Sozialistaren jarrera, eta tamalgarria da oposizioko kide batek hori jasan izana. Hala, Alderdi Sozialista orain EAJaren menpe jarri da eta onartzen du EAJak inposatutakoa, eta ziur nago alderdi horretako kide askok partekatzen dutela astakeria dela. Ez dut ulertzen zergatik jarduten duen horrela. Hala, gobernu taldean egoteak ezin du hori egin, hau da, ezin dira onartu horregatik onartezinak diren gauzak. Batzuetan ados dago oposizioarekin, eta ez dakit zergatik hasten duen hain askar oposizioa. Kontuan hartuta postulatu horien helburua dela oposizioaren jarduera mugatzea. Espero dut legeria aldatzearen zain egon behar ez izatea, eta gobernua aldatzearen zain egon behar ez izatea. Eta berriro ere eskatzen dut lantalde hori sortzeko, arautegi hori partzialki edo osorik aldatzeko, baina jesarri bergara hitz egiteko. Modua ez da alkate andereak proposatutakoa, inposatzen da irizpide bat, esan bezala gaizki aholkatuta dagoelako, eta orain oposizioaren lana mugatu nahi du horrekin. Izan ere, gaur hasi gara mugatzen gure eskubidea, oposizioa egiteko eskubidea mugatzen da aurrekontuen inguruan. Hala, aurrekontuak fartza bat dira, berdin dio zer nolako eztabaida dagoen fartza bat direlako aurrekontuak. Hala,
Zuak baino ez dira, oso ondo geratzen dira, getxo berrin agertzen dira, baina urratzen dira biharamunetik aurrera. Hala, ikusi dugu osoko bilkura honetan, aurrekontua aldatu dutela, kreditu gehigarriak onartu dituztela 5 milioi euroren truke. Hala, aurrekontuetan esen aipatzen egingo zen erreforma, Sugatzarten egingo zena, ziren bidegorriak aipatzen, eta bat-batean gehitzea erabaki duzue, gehitu duzue, aldatu duzue aurrekontua, baina nik emendakina egin izan banu Sugatzarte hobetzeko, ziurazki, debekatuta zegoela esango zenidakete, baina gaur ikusi dugu zuek nahi duzuena egiten duzuela. Bidegorri bat egiten du, Sugatzarte hobetzen dut, eta hori ez dago aurrekontuetan jasota, beraz ez dute zertarako balio, zuek aldatzen duzuelako. Eta aurrekontu txantzilloiari dagokionez, hor jasota dago, langileria txantzilloia dago, langileria jasotzen da, eta zuek osoko bilkura guztietan aldatzen dituzue langileak, leku batetik bestera mugatzen dituzue, ordainsariak aldatzen dituzue, eta hori ez dago jasota aurrekontuetan. Gaurko eztabaidaren gauzarik garrantzitsuena hori da. Zuek bide bati ekingo diozue. Udal arautegia aldatuko duzue adostasunik gabe. Eta soilik nahi duzuena da mugatzea gure eztabaida, osoko bilkuretan eztabaidatzea. Lortu dugu egun bat esartzea aurrekontuen inguruan eztabaidatzeko, eta ez duzue lortuko proposamenik ez egitea. Oraindik aukera daukazu zeure burua zuzentzeko, mesedez kendu proposamen hau eta eztabaidatu modu serioan lantalde batean, lan mahai batean. Ni esker. Eskerrik asko. Antes de comenzar, donde lo había dejado, quiero hacer una aclaración. Hasi aurretik nire argudiaketarekin gauza bat argitu nahi badut. Gaizki informatuta ez banago, osoko bilkuran hitz egiteko ordena atzo adostu zen bozeramaile guztien artean. Hala, bilera bat egin zen, ordu bietan, eta hori adostu zen. Akatsa hori bada, akatsa izango da, baina hori adostu zen atzo. Zuek atzo adostu zenuten hori bilera batean, ordu bietan ospatu zena, eta beraz ez dugu gaur urratu bigarren artikulua, Udal arautegiaren bigarren artikulua Rodríguez jaunak esan bezala. Atzo urrenkera hori ezarri zen bilera batean, askotan esan delako hori beharrezkoa zela. Hala, batzuetan emendakin desberdinak planteatzen dira, eta bilatzen duguna da eztabaida antolatzeko modurik onena. Momentu honetan ez eztabaidatzeko zein den hitz egiteko ordena, urrenkera. Beraz, atzo adostutako ordena jarraitu dugu gaur, eta bilera bat egon zen hori adosteko. Beraz, gehiago esartzeko, eta edukian sartzeko, gaur horregatik gaude hemen. Hala, gaur aldaketa bat ekarri dugu, oso aldaketa zehatza da, 36. artikulu aldatu nahi da, eta lotuta dago udal aurrekontuen aldaketarekin noski, eta aurrekoaren ildotik jarraitu zauze esan nahi dut. Hala, Elkarrekin Podemosek emendakin desberdinak aurkeztu ditu, eta proposamen bat, horietako bat ezin dugu onartu, zergatik ulertzen dugulako proposatutako aldaketarekin argitzen direla emendakinak. Hau da, zer nolako emendakinak onar daitezkeen irizpide teknikoei jarraiki. Lehen aipatutako irizpidei eta printzipioei jarraiki. Izapidetu daitezkeen emendakinak. Horrela, hasieratik eta kontu hartzailetzaren txostenik gabe hori delako organo eskuduna zehazteko zer onartzen den eta zer ez den onartzen, eta hori irizpide teknikoa da, esan bezala, talde guztio jakin ahal izango dugu zeintzuk diren onargarriak eta zeintzuk ez. Hala, lana erraztu nahi da. Hala, hemendik joango bazara eta irizpide teknikoa hau bada, ez joan hemendik denbora galtzen duzulako. Hori da gure helburu bakarra, hori izan da gure helburu bakarra, eta hori sustatzeko aldi berean informazioa emango da kontu hartzailetza sailetik, eta hori badago jasota proposatutako testuan, zehatzagoa izango da, eta zehaztu egingo da espedientean jasoko den informazioarekin, eta horregatik ez dugu uste beharrezkoa denik 3 eguneko epea zehaztea informazio batzordea egin aurretik. Nahikoa da txosten hori bidaltzea deialdiarekin batera. Hau da, denok oso argi dakigu zeintzuk diren joko arauak. Ez nik esaten dudalako, baizik eta arautegiak berak esaten duelako, eta arautegiak esaten du araudia jasotzen duelako, eta hori udalas gaindiko arautegia da, aurrekontuen ingurukoa, noski. Hasieran esan bezala, aldaketa honekin, helburua bai, hauze da, naiz eta esaizuen gustatzen, ziurtasuna eman nahi da, argitu nahi da, eta udaltaldei errastasunak eman nahi dizkiegu. Teknikoki,
kina jaso ditzaketen puntuen inguruan, eta ez dira irizpide politikoak, hori jasota daude arautegian, badaude printzipio tekniko batzuk eta hori jasotzen dira udalaz gaindiko araudian, batez ere aurrekontuen inguruko foru arauan, emendakin batzuk onartu ditugu, eta bai, entzut ditugu emendakinak eta saiatu gara adostasunetara heltzen, eta bilerak egin ditugu horretarako, eta kasu honetan onartutako emendakinekin eta eskertu ditut horiek, uste dugu aberastu egiten dela prozedura aurrekontua onartzeko. Gainera, argi utzi nahi dut honako hau. Aldaketa honek zuzenbidea betetzen du, ez da manoseo bat, Alderdi Popularrak esan bezala. Aldaketa honek zuzenbidearekin bat egiten du, eta idazkaritza nagusiko zein kontu hartzailetzako txostenak hori jasotzen dute. Hala, arautegiaren aldaketa hau ez da EAJ-PSE rodilloaren aplikazioa. Ez da astakeria bat, tropelia bat, askotan esan den bezala, Alderdi Popularrak eta EH Bilduk esan duen bezala. Hau ez da tropelia bat. Aldaketa hau demokrazia ariketa bat da. Eta horretan, gobernua eusten duten taldeek proposamen bat egiten dute. Hala, partekatzen dute udal taldeekin informazio batzorde batean. Denbora ematen zaie ekarpenak egiteko eta hilabete beranduago osoko bilkurara ekartzen da eztabaidatzeko eta onesteko hala badagokio. Eta talde bakoitzak duen ordezkaritza egikarituz proposamena gehiengo absolutuaren babesa lortu du. Hori ariketa demokratikoa eta gardena da. Benetan uste duzu tropelia dela, astakeria dela, edo soilik erabilida hitz hori baliabide dialektiko gisa zuen politika populista honetan, hala, proposamen honek antza hori badu, ondo legoke zuek zuen printzipioak berrikustea. Eta amaitzeko, arautegi aldatuko da, eta argi geratu den bezala eztabaidan zehar, ez dauka helburutzat blindatzea, hau da, mugatzea gure ordainsariak baizik eta prozedura ona edukitzea udal aurrekontua onartzerako orduan. Hori delako tresna ekonomiko egokia aukera ematen diguna ekintzak guztiak abian jartzeko eta horrela lortzeko getxon giza garapen jasangarria kimera bat ez izatea eta errealitate bihurtzea. Mila esker. Baina jarraituko dugu orain bozketetara pasatu behar dugu. Baina, hitz egin du atzo egin zen bilera baten buruz, eta atzoko bileran... Baina, orain ez gera hasiko hemen atzoko bileran zuen arteko elkarrizketaz hori, ordezkariak egoten zerate, zuen arteko elkarrizketa daukazute, zuen arteko adostasunetara, eta betetzen ari gera zuen arteko adostasuna. Nire eskubideak urratzen zaude, rengo momentuan, reglamentoan hori jartzen du, nik hitz egin dezakin, niri buruz hitz egin dutelako, atzoko bileran, zozera adostuta esan zutelako, eta guztiz ezen adostu. Atzo, oposizioak gure jarrera erakutsi genuen, guk gainera, geneukan emendakin bat txanden inguruan, eta guztiz ezen adostu, eta berriro ere, moldatzen ari da, behin eta berriro, eta adostasun osoa esan egon. Oposizioa badaki, hitz egin genuen, bestela goinateke gaueko 10 arte hitz egiten horren inguruan, eta gaur jarraituko genuke. Jakin dezazuen, adostasuna ez zala egon. Bai, adostasuna egon zan, baina guztiak etzinaten bateratu adostasun horretara, baina bai adostu zan prozedimendu bat ekartzea, eta da gaur ekarri dugun prozedimendua. Naiz eta bakoitzak bere ikuspuntua ere mai gainean jarri, baina azkenean adostasuna bai egon zen. Bestela beste prozedimendu bat eramango ginen. Eskerrik asko. Orain egingo duguna da proposamena bozketara pasatuko gara, lehendabizi, bai, emendakinak. Lehendabizi enmiendas a la totalidad botatuko ditugu, bale? Orduan, irakurriko dutena izango da registro telematikokoa. Bai, hori daukazue guztiak? Bai, ados? Bai? Venga ba, hasiko gera orduan. Elkarrekin Podemosekoa 663 bat. Alde? Kontra? Bueno, alde Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra? PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. PPren enmendakina osotara, 6-5-8-6 alde,
Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Partido Popularra. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Orain Elkarrekin Podemoseko guztiak bozkatuko ditugu, emendakin guztiak. 6-6-2. Alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 6-6-2. Alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 6-6-4. Alde, PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 6-6-5. Alde, PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 6-6-6. Alde, Alderdi Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 6-6-7. Alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSOE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 6-6-8. Alde, Partido Popularra, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Guztiok bat. Kontra abstentzioak ez daudez. Orain EH Bildukoak bozkatuko ditugu. 3. orrikoak. Bai? Bueno, orduan, orain EH Bildukoak, baina EH Bildukoak ez dutenez ondo sartu beraien enmendakinak, horri joango gara. Orduan, 3. orrialdeko enmendakina, alde, Partido Popularra, EH Bildu, bai? Eta bai. PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ PNV, eta Elkarrekin Podemos abstentzioa. Bai? Elkarrekin Podemos abstentzioa. Orain 4. orrikoa, alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 5. orrialdekoa, alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 6. orrialdekoa, alde, Partido Popularra, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 7. orrialdekoa, alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 8. orrialdekoa, alde, EH Bildu, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta 9. orrialdekoa, alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta orain bai, 85. puntuaren proposamena bozkatzera goaz. Beraz, proposamenaren alde, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Kontra, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Eta honekin batera, 96
garren puntura pasatuko ginateke. Udalerriko parke eta berdegune publikoak zaindu eta mantentzeko zerbitzua adjudikatzeko espedientea hasteko proposamena pleguak onartzea eta gastua baimentzea. Batzordearen proposamena hau da, lehenengoa Getxoko udalerriko parke eta berdegune publikoak zaindu eta mantentzeko zerbitzua adjudikatzeko arauzko izapidetzea hasteko baimena ematea. Kontratuen epea 4 urteko izango da, sinatzen denetik zenbatzen hasita, urte betez luzatu ahal izango da. Kontratuaren zenbatekoa 10.691.179,40 eurokoa da, 120ko bez barne. Kopuru hau bizatitan banatzen da, tratamendu eta puntuazio independienteak izango dituztelarik. A. 2.452.808 euro bezbarne urte bakoitzeko lan iraunkor eta urtarokoi buruzko kontratuaren zatirako. Eta B. 189.994,85 euro bezbarne urte bakoitzeko lan bereziei buruzko kontratuen zatireko. Bigarrena, administrazio kontratazioa lotuko duen administrazio klausula berezi enplegu eta plegu teknikoa onartzea. Hirugarrena, erreferentziazko zerbitzuaren kontrataziotik eratortzen diren bete beharrei aurre egiteko, gastua baimentzea gehienez 2.672.794,85 urte bakoitzeko. 10.691.179,40 euro kontratuak iraungo dituen 4 urteetarako. Laugarrena, kontratuaren arduraduran Pedro Maria Sakizan González izendatzea hots azpiegitura unitateko ingeniari burua. Beraz, González jauna, zeurea da txanda. Egunon. Bueno, nuestra ciudadanía, según la última encuesta... Azkenengo inkestaren arabera, 2019ko uztailean egindakoa, gure herritarrek oso ondo balioesten dituzte gure lorezaintza zerbitzuak. Batez ere, kontuan hartzen da zein den egindako lana eta horren kalitatea. Hala, inkestan parte hartutako pertsonen 94%ak 6,7ko batez besteko puntuazioa eman zuen. Hala, galdera asko egin ziren eta puntuazioa oso ona da guztietan. Zerbitzua hobe daiteke, noski, baina ematen du egokia dela eta erantzuten diela gure herritarren kezkei. Bide batez, azterlan hau egiten da 2 urtean behin eta noski 2020an ezin izan da egin begibistakoa den bezala, orain egiten ari da esan bezala. Azkenengo datuak 2018koak dira. Eta ebaluazio horretatik plegu hauek atera dira zerbitzu hauek emateko 2022tik 2026ra bitartean. Hala, zerbitzu desberdinak hartzen dira barne, mantentze lana, garbiketa, berdeguneetan, parkeetan eta lorategietan, bide publikoetan dauden lorategietan eta eraikin publikoetan. Hala, estraten esponda, zuhaitzak, lerrogatutako zuhaitzak eta baso eremu hiritarrak, parterrak eta bestelako eremu batzuk. Hori guztiak mantendu eta garbituko dira. Horrez gain, bestelako jarduketa batzuk egingo dira urtaroaren arabera. Hala, datua kontuan hartu behar dira dimentsionatzeko eta badaude 250 gune baino gehiago eta bere hedadura nahiko handia da. Horregatik, esan beharra dago 2017arekin alderatuta 9% handitu egin dela eremu hori eta askok ureztatze automatikoa dute. 14.000 zuhaitz baino gehiago daude eta horietatik 6.000 baino gehiago berdegunetan daude eta 7.000 baino gehiago gure kaleetan daude. Hala, 500 zuhaitz gehiago daude gaur egun. Azalera honetan badago ureztatzea eta 100 guneek badute ureztatze automatikoa. Hala, 38 langile daude lan horretan eta gehieneko aurrekontua urtean esan den bezala 2 milioi euro baino gehiagokoa da. Bez barne, kasu honetan. Hala, 4 urteko iraupena izango du kontratuak eta urtebetez luzatu ahalko da. Zeintzuk dira berritasunak? Nabarmendu behar da ezarri egingo dela zerbitzuaren kudeaketa integrala gure udal zerbitzu baten bidez. Telekudeaketa egingo da ureztatze guneekin eta kontsumoak murriztu nahi dira. Hala, robot batzuk erabiliko dira, zuhaiz batzuk mozteko, eta hori egingo da portu zaharrean eta beste leku batzuetan. Hala, 4x4 robot bat erabiliko da
irisgarritasun saileko guneetan. Eta laguntza emango zaio udalari lehenengo plan zuzendaria egiteko basoguneetarako eta zuhaiztietarako. Eta esku hartu egingo da eremu horietan eta espezie autoktonoak babestuko dira, irizpide desberdinak aplikatuko dira mosketarako eta bestelako jarduketa batzuk egingo dira. Barkamen eskatzen dugu interpretazio kabinatik, baina hitzez hitz irakurtzen denean ezin dugu interpretazioa egin. Contrato la conservación de la lámina de agua de Bolúe para tratarla desde otra perspectiva enfocada a la biodiversidad y atención a la fauna y flora, desde el punto de vista de biosfera local. Los restos de poda y siega serán utilizados en la nueva planta de compostaje como elemento estructurante. El importe vigente se mantiene prácticamente invariable con respecto a la cantidad anual vigente, absorbiendo el incremento de superficie en torno al 9% más estradas, arbolados y jardineras. Y como condiciones especiales de ejecución, se introduce la obligación de la incorporación de mujeres a la plantilla en las nuevas elecciones y realizar un gasto anual mínimo en el comercio local de 20.000 euros para la adquisición de suministros, servicios y materiales necesarios. Además, se trabaja en la transición energética para la flota y la maquinaria a adquirir con reducción también de los impactos sonoros. Se incorporan 2 camiones GNC, 2 furgonetas eléctricas, coche eléctrico de servicio, 4 porter eléctrico, un punto de recarga y toda la máquina y herramientas renovadas será eléctrica, sopladores, cortadoras, sierras. Igualmente se mantiene la exigencia de la encuesta de satisfacción ciudadana cada 2 años, una campaña de concienciación anual, el seguimiento mediante sistema de indicadores, así como asistencia a la respuesta y seguimiento de avisos, quejas y sugerencias de nuestra ciudadanía. Y para terminar, agradecemos a los grupos políticos las conversaciones mantenidas, a EH Bildu por sus aportaciones por escrito, que han dado lugar a las modificaciones del pliego que hoy se aprueba, en concreto en materias como la poda, en materia de incorporación del nuevo personal por medio del Lanbide de Guecho, de la elaboración de un plan de escolarización a la plantilla, la elaboración de un plan director, trabajar en interrelación con materias de ciudadanía y materia coordinada con el ambiental y establecimiento de 2 nuevas sanciones por uso de herbicidas químicos o la no recuperación de los restos de trabajo para el compostaje. Al Grupo Popular, por su buena opinión de los servicios, aunque no hayamos podido incluir sus pretensiones, ya que no son objeto de este contrato. Aunque sí nos ha sorprendido a última hora con unas enmiendas que no nos había trasladado desde que se reunieron con los técnicos y con el concejal responsable del área por primera vez el 4 de mayo. Y al Elkarrekin Podemos, por su actitud de escucha, aunque no haya acabado de concretar sus peticiones. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Andrade jauna, zeurea txanda. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Gai zerrendako puntu honetan, Alderdi Sozialistaren eta EAJaren gehiengo osoak eztabaidara eta onestera dakarte puntu hau, zerbitzu hau. Datozen 5 urteetarako, 4 gehi luzapenaren bat. Kontratu horretan, 10.691.000 euro gastatu nahi dituzte. Edota antzinako 1.007 milioi peseta. Hauze da udalonek egindako bigarren kanpo kontraturik handiena. Jada ohitura bihurtu denez, pliego batzu prestatu dituzte beren kabuz eta gero nahi dute Getxoko bizilagunek patatekin jan eta ordaintzea. Eztabaidatu gabe, adostasuna bilatu gabe, arin esleituko dute lorezaintzako kontratu hau. Zerbitzu berri honetan ez dago ezer berririk, orain arte egindako guztia makinaria elektrikoa sartzen da, baina galdu egiten da zerbitzua hobetzeko aukera eta Bizkaian erreferente izateko aukera. Bestalde, hemen ikusten da ez dutela udalerria zein egoeratan dagoen ezagutzen, ez dute kontuan hartzen bizilagunek eskatutakoa, eta ondorioz gainbeherara daramate Getxo. Inoiz ez bezala. Horregatik guztiagatik eta gehiagogatik osotasunari zuzenketa bat aurkeztuko diogu, testu aukentzeko nahi eskatzen dugu, zerbitzua esleitzeko espediente berri bat egiteko. Proposatzaileak esan bezala, 2018ko uztaileko inkesta badago, duela 4 urtekoa, eta egitatea da gainera. Lorezaintza eta mantenimendu zerbitzu hau okertuz joan dela etengabe. Sare sozialetara joan bestela. Eta ikusi nola arratoi bat parke publikoan baten egon daitekeen, 2 egunez, inork ezer egin gabe, eta gero kargo publikoren batek argazkiren bat atera, sareetara igo, eta korrika doaz barranderoak arratoiaren atzetik.
edo ikusiko duzue hainbat eta hainbat espazio eta eskailera, eremu abandonatu daudela, bedarrez beteta, bertatik lorezaina pasatzen ez direlako, edo lurrazpiko pasabidea garbitu gabe, lorezaintzako enpresak kudeak eta bere gain hartu zuenetik, garbiketa oso gaizki egin da eta zerbitzua okerrera da egunero. Plego honek ez du hobetuko, proposatzaileak esan bezala, hain zuzen ere, zerbitzu berbera eskainikoa da. Gauza bera eman, gainera terreno gehiago emango diote estaltzeko eta gauza bera ordainduko diote. Ze gertatuko da? Aurrekoarekin gertatutako bezala, zaborbilketa zerbitzuarekin gertatu bezala, galdu egingo da zerbitzua, okertu. Guk ekarpenen bat edo beste egin genuen bileretan, eta osoko bilkura honetan uste dute aipatu izan dugula, ez da? Gobelaren ibai ertza garbi mantentzeko proposamenez aritu gara, eta guk uste dugu 5 urteko kontratuetan hori dena sartu behar dela. Getze hori esate baterako ibai ertzetik pasabidea jartzea errekaganetik, erromotik eta hori guztia, eta salziduraino oinez joateko eskubidea izatea ibai ertzetik izugarria litzateke edo begira Getxo Kirolaken pardean muztu zen crossproba baterako eta gero Gobela ibai ertzetik mundu guztia joaten zen. Bedarra hasi zen erarte jendeak erabiltzen zuen, jendeak seme-alabekin, takoiekin ezara joango, baina joan zitezkeen paseatzen. Fadura erteratik Gobela ibai ertzetik joaten zen jendea disfrutatu egin zuen eta hori da gauza, lorezaintze zerbitzuarekin, egunero mostarekin lortzen da. Argan, Urumean, Ebron egiten da. Bertan guztiek gozatzen dute eremu honetaz. Zergatik ez da Getxon egiten. Gauza da, txakurrarekin basoaz desagertu ere egiten dela, ikusiko duzue, bedarra harinegi azken delako. Horregaitik emendakin partzialak ere baditugu, plegoekin aurrera badoa gobernu taldea. Eta hori zen emendakin partzialetako gauza bat, kontratu honetan sartzea ibai ertzaren mantenimendua. Bizilagun guztiek erabilia izateko. Eta solzidun ordena, garbiketa, egotea. Izan ere, zergatik joan behar gara paseatzera, erea gara, Gobela ibaia baldin badaukagu aisialdirako ere mugisa. Salzidu inguruan ondogongo balitz hori ere erabilzitekeen, eta hori da gure lehenengo emendakinetako bat. Izan ere, pena da 5 urtetan gobernu taldeak proiektu hori abandonatzea. Zuhaitzak ere mantentzea nahi dugu. Gure ustez, kontratu honetan mantentzen da existitzen dena eta txaigu gustaten. Hemen motosierrak gustatzen zaizkigulako, ez da? Gu beti diogu motosierrak elektrikoak izan arren, guk zuhaitzak gaixo daudenean moztu egiten ditugu eta fuera. Eta ez, zaindu egin behar ditugu. Horregaitik uste dugu tala azken aukera izan behar dela. Eta egunero mantendu behar direla zuhaitzak. Garaiz baldin bagabiltza osatuko ditugulako, zuzenean moztu ordez. Motosierra debekatuta egon beharko litzateke hemen elektriko izan arren. Beste emendakin garrantzitsu bat. Miramar kaleko zuhaitzena. Izen hori darama mirando al mar delako, itsasora begira. Eta bertatik ezin da itsasorik ikusi, askotan esan dugu, bota egin behar dira arbola batzuk. Podatu egin behar dira, itsaso ikusi izateko. Eta behin eta berriro diogu moztu behar dela, eta beti bai esaten digute eta urteak aurrera joan ala hortxe dago oraindik. Desente egon behar dira zuhaitzoiek, baina horke ikusten dugu gure gobernu taldaren abandono maila zein den. Ez doa zara, ez dute mozten, baina hau azken finean askotan errepikatzen da gure herrian. Beraz, plegu honetan nahi dugu Miramar sartzea bereziki. Argi utzi behar dugu, baita ere, plegu hauetan, udala ez dela makinaria bakar batez ere kargu egingo, hauen zabor kontratuan agertzen zen azken finean, eta gero ikusi dugu, legegintzaldian daramagun honetan, 2 kamioi erosi dizkiogula enpresa hori, baina eske makinaria oso haie jarri behar dute. Makinaria guztia. Mesedez.
Entonces, queremos esa enmienda para que... Beraz, emendakin hori aurkeztu dugu argi geratzeko ez dela zabor kontratuarekin gertatutakoa gertatuko. Eta parke eta lorategi bakoitzan zehazten nahi dugu noiz joango diren garbitzera. Askotan kesatzen dira ez direla garbitzen eta ondo jarri egunak, astelen astearte da asteazken. Joango da gizon bat garbitzera parkea, bestela ez, eta ez badator, bizilagunek dei dezakete, bestala gauza da kontratatzen dela zerbitzu bat eta gero ez dela eskaintzen. Eskerrik asko, beraz, elkarrekin Podemosetik zeinek defendatzen du, Uribe de la Espriella Andrea, zeurea da txanda. 6 minutu. Como también ha sucedido con otros temas. Egunon, beste gai batzuekin gertatu den bezala eskerrak eman nahi ditugu ekarpenengatik, prozesuan nola egingo den azaltzeagatik, asko baloratzen dugu zalantzak argitu izana, kontu teknikoen inguruan, eta hori ere azpimarratu nahi dugu, lehenik eta behin. Espero dugu beti horrela jardutea, instituzio honetatik. Eta guztia rodillo batetik pasatzen denaren sentsazio txarrarekin ez gertatzea. Romarekin gertatu den bezala. Espero dugu pauso hauek ematen jarraitzea. Oroar, pliegori dagokionez uste dugu aurrera pausoa daudela. Ikusten dugu gobernu taldeak mantentze arloa eta konserbazioa landu nahi dituela lorategietan, ingurumenaren jasangarritasun eta biodibertsitate irizpideak kontutan hartuta, eta hori eskatu genuen gu bileretan. Aurrerapen horiek garrantzitsua direnaren abstenitu egingo gara, zergatik? Bileretan esan genuelako, gure udaltaldetik zera defendatzen dugu, honelako zerbitzuak municipalizatzen joan behar dira. Badakigu oztopoak daudela horretarako, baina guk zera defendatzen dugu, pizkanaka aurrera egitea, prozesu hau egungo langileen kontra eta aukera berdintasunen kontra joan gabe. Hori bai, azpimarratu nahi dugu, pliegu honetan, emakume gehiagoren presentzia sustatzen dela. Badakigu asko dagoela egiteko, oraindik 80% gizona dielako da 80% emakumeak, baina ikusten dugu lantzen ari direla eta baloratzen dugu. Bileretan esan bezala guretzat lehentasuna zera litzateke. Gero eta biodibertsitate ikuspegi gehiago txertatzea. Eta naturalizazioa, renaturalizazioa egitea hiriko espazioetan. Lorategia silvestratu gehiago, lora gehiago, parke naturalizatu gehiago, eta badakigu hori batzuen aurka joan daitekela, jentea bestelako espazio berdeak nahi dituelako, frantsesatu modukoak. Gure ustez, biodibertsitatearen ikuspegi hau kontuan hartu da, hobe daiteke baina hor dago, eta guk oposiziotik errespetatzen dela eta aurrera egiten jarraitzen dela vigilatuko dugu. Hala ere, proposamen zehatz batzuk ditugu, bileretan ere aurkeztutakoak, idatziz ez ziren pasatu baina egin genituen. Esate baterako, hiriko biodibertsitatea sustatzea, horren inbasiboak ez diren teknikak erabiltzea, parte teknikoan zer egiten ari diren, edo beto esan da egiten ari dira eta espero dugu gehiago egitea, lorategiak modu autonomoan, planta autoktonoekin mantentzea, baliabiderik gastatu gabe hoien mantentze lanetarako, kudaketa batzuk aipatu ziren horretarako, landarein baditzaien kontrola esate baterako, esate baterako esan genuen, pertsonei hurbildu behar diegula natura, beraz parke eta lorategietan prozesu ekologiko naturalak egon behar dirateke, denbora oson eskuartzen ez egoteko, eremu berdeak nahi genituen, ekosistemaren ordez larreak jarrita, eta lore eta intsektuen aldetik beraztasun handia dutenak. Prozesu naturalen bitartez, bergaitzeko polinizazioaren bitartez adibidez. Era berean, hiriko zuhaitzetan esku hartzen denean, oreka bilatzeko eskatu genuen, funtzionaltasunaren eta ingurumen hobetzaren arteko oreka.
texto que aporte servicios medioambientales, aire limpio y que se mantenga como un pilar esencial de la biodiversidad. Biodibertsitatea mantentzeko. Ideia edo proposamen hauek guztiek betetzeko hainbat neurri hartu behar ziren. Egin direnak, baina uste dugu gehiago egin daitekeela. Hizlaria idatziz jasotako adibide batzuk irakurtzen ari denez, ezin dugu interpretazio zerbitzua eskaini. Y que se hagan desde la perspectiva de la biodiversidad para que no perjudiquen a las especies que puedan nacer según las estaciones que tengamos. Pedimos el fomento de las plagas de flores y de interés para la biodiversidad. Sabemos que eso está hecho ya en algunas rotondas. Obviamente queremos más de ellas y trabajaremos por determinar cuáles, buscando un apoyo técnico que en este momento carecemos, pero que esperamos tener en algún momento tener un poquito más de tiempo. Hablábamos de plantar arbustos y plantas de floración y de frutos que sean de interés, de dejar evolucionar los céspedes hacia prados naturales, de instalar incluso estructuras de refugio para la fauna como nidos, pero esto creo que lo propondremos en medio ambiente, ya que se nos dijo que es más de esa competencia. Y bueno, y ajustar todos los calendarios de poda a los criterios biológicos, que ya como nos han comentado desde la parte técnica, es algo que se está haciendo. Bueno, y por aclarar, entendemos que se corre el riesgo de confundir naturalización con dejadez. Por esto, todo esto se debería hacer de una forma progresiva y acompañado por campañas, sobre todo de comunicación, donde se destaquen los beneficios para la salud y para el medio ambiente de este tipo de jardines y que prime la naturaleza frente a la estética. Que tengamos jardines naturalizados no quiere tener que tengamos jardines descuidados. Otro tema que nos preocupa o que queremos estar muy atentas es la introducción y funcionamiento de las tecnologías de TIC para por ejemplo, el riego automático. Estamos muy de acuerdo con el objetivo de que todo este riego sea automático a posible y que se vaya a adaptar a los cambios climatológicos, pero creo que aquí sí valoramos y veremos si se va a hacer la introducción adecuada de detectores de humedad en la tierra para no hacer riegos innecesarios. Por ejemplo, ayer mismo que estaba lloviendo, estaban los aspersores de Bidezábal regando el césped al mismo tiempo que caía la lluvia. Entonces, bueno, estas son cosas que a todas nos benefician porque no solamente creamos un ahorro de agua, sino queremos una gestión más sostenible. Luego también hablamos y propusimos que como hay una percepción que hemos visto que en cierta manera es errónea sobre el tema de la tala de árboles en el municipio, y lo decimos en el pleno para que veáis que nos ha quedado bastante claro, porque tenemos más población de árboles ahora que en otro momento, sí creemos que como esa percepción no la tiene la ciudadanía, se debería hablar de un compromiso público de este ayuntamiento que por cada árbol que se tala de forma justificada, es decir, porque evidentemente sí está enfermo o porque puede ser un peligro para la seguridad, se haga un esfuerzo de comunicación y lleguemos a un compromiso. Uribe Espriella, Andrea, agortu duzu denbora. Mesedez amaitzen joan. Y finalizo. Y por último, sobre el tema de evaluación de servicios, se nos informó que la encuesta de satisfacción, que es bianual, toca hacerla en 2021, pero sí querríamos que se hagan preguntas no solamente sobre la satisfacción actual, sino sobre cómo querrían que fuera. Uribe de la Espriella, continuaré con las enmiendas. Bai. Gero beste txanda bat izango duzue. Díaz Andrea, zeurea txanda. Alkate. Bueno, uste dut, eztabaida hau hasi aurretik aipatu behar dugula Alderdi Popularrak zergatik aurkeztu duen testu osorako emendakina. Alde batetik, harrituta daude, kontratuaren zenbatekoa ikusita, 4 urtetarako, bai, kontratuaren ordainketa behar izana udalareko oso altua da, baina kontutan izan zertarako den. Eremu berde guztiak barne hartzen ditu getxorako, parkeak, plazak, lorategiak, udal eraikinak, estradak, ibaiertzak, itxasertza eta bar, eta bar. Eta zifrak zehekatuz gero ikusiko dugu 110 baino ez dela azten urtez urte, bezabarne. Beraz, aztertu beharko dugu kontratuan zein hobekuntza dauden ondorioak ateratzeko eta ikusiteko diru kopuruaren igoera hau justifikatuta dagoen ala ez. Iturribarri auzoko urbanizazio berriagatik igo da prezioa kasu batzutan, eta hori egia da handiegia dela, baina bestela hobekuntzak daude kontratuan hainbat aspektutan. Ibilgailuak hobetzen dira, ingurumenarekiko jasangarritasuna hobetuz, irrigatu beharreko landaren zerrenda eginda, genero ikuspegia txertatzen da, eta bar luze bat.
Faktore horiek guztiak kontutan hartuta eta proposatzaileak aipatutakoa kontutan hartuta, ez dugu uste diru kopuruaren igoera gehiegizkoa dela hobekuntza kontuan hartuta. Bestalde, harritu egin gaitu zuen emendakin horretan esatea, adostasunik kontsultarik gabe eta entzun gabe ekarri dugula esatea. Osoko bilkurara ekarri aurretik, bilera espezifikoak egin ditugu, hitz egiteko gai honen inguruan. Bertan izan dira, ze kasu hau daraman zinegotzia, teknikaria eta koalizio gobernua osatzen dugun kideen ordezkariak. Eta beste gauza bada, Alderdi Popularra dokumentazioa irakurri gabe joan dela bileretara, eta beraz ez du proposamenik egin eta hori zebera aitortu zenuten Santa Claran egindako bileran. Eta gainera jakinda data aldez aurretik adostu genuela. Gainera, antza denez, Alderdi Popularrak sarritan egiten du gehiengo absolutuaren rodilloa dagoela. Esan nahi diegu, esfortzu pizka batekin zuek ere izan alduzuela desberdinen arteko adostasuna lortzeko gaitasuna. Badakigu ez dela ohikoa instituzioetan, zuek zaudeten instituzioetan, Voxekin ez denean behintzat. Proposatutako 5 emendakin partzialen kasuan uste dugu ez direla ikuspegi teknikotik barne hartu behar, beraz gure taldetik ez dutugu babestuko. Labur bilduz ikuspegi desberdinak ditugu politika egitaren inguruan. Kasu honetan, lorezaintzako plegoen kasuan ikusi dugu, benetan proposamena landuz gero akordioa lor daitekela, benetako borondatea baldin badago, proposamenak ekartzen badira eta akordioa lortzen badira egin daitekela, eta beraz Alderdi Popularra plegoak irakurri gabe datorrenean bileretara eta proposamenik gabe, badakigu nahi duen gauza bakarra, osoko bilkurara etorri eta alik eta zarata gehiena egitea dela. Horixe da gertatzen dena, demagogia. Bai, Rodríguez jauna, zeurea txanda. Bueno, hoy vamos a hablar del contrato de jardinería, algo que igual no podemos hacer. Bueno, gaur lorezaintzako kontratuaren inguruan arituko gara, 5 urtetan ezin izan dugu egin, beraz, aprobetxatu beharko. Eta zergatietan sartu aurretik gure ikuspegia saldu nahi dut. Vamos a votar que no. Ezezkoa emango diogu. Jakina da gure jarrera kontratu honen inguruan eta beste kontratu batzuen inguruan ere bai. Agortzeko doan kontratua bukatu eta urtebete arinago azterketa eskatu genuen. Jakin nahi genuen zein izan daitekeen eredurik eraginkorrena. Zuek aldarrikatzen eta praktikatzen duzuen enpresa pribatuen kontratazioa, ala guk babesten dugun kudeaketa zuzena. Zuen ereduan, diru pribatuan, era desorrekatu batean banatzen da. Udalanak egiten dituzten langileek eta udalanak egiten dituzten udalangileek dituzten eskubide berak. Eta zerbitzuaren kalitatea kolokan jartzen da. Guk uste dugu kudeaketa publikoa merkeagoa dela eta eraginkorragoa. Eta langileen lanbaldintzak hobeagoak direla eta aberastasuna hobeto banatzen dela. Baina hala ere, eskatzen dugun gauza bakarra, eskatu genuen eta kontratu honen bueltan ere eskatu dugun gauza bakarra da azterketa serio egitea. Ikuspegi guztia kontuan hartzen duena jakiteko zein izan daiteken eredurik egokiena. Eraginkorrena eta merkeena. Nos dijisteis que no hace 3 años. Orain 3 urte ez esan zenuten eta orain gauza behera. Zuen proposamena ez da kudeaketa zuzen eta publikoa baino hobea. Gainera, mitoa baino ez da zuen partetik patraina utz bat kudeaketa ona azaritzen zarete eta egunero apurtzen da ideia hori, baina ez duzue aztertu egin nahi mitoari heltzen diozue. Neurtu, aztertu eta erabaki egin behar da hobetzeko. Eta privatizazio estalira jotzen duzue. Hori ja nahikoa da puntu honi ezezko amateko. Egin nahi genuen guk eta zuek ezetz, kudeaketa zailtzen duela, agian arrazoia duzue. Loteka egiteak kudeaketa zaildu dezake, baina aldiz herriko enpresei eta enpresa txikiei aukera gehiago ematen dizkie. Eta zuen ereduak enpresa handiei jartzen die alfombra gorrie. Barne erosotasuna ez da izan behar gure ustez kudeaketa irizpide bat. Herriaren, herritarren eta gure tokiko enpresen bizi eta lan egiteko baldintzak ordea bai. Por otro lado, seguís perpetuando las diferencias entre trabajadores y trabajadoras que prestan... Castellano.
Enpresa pribatuen bitartez egiten dutenek eskubide gitxiago dituzte zuzeneko kudeaketaren bitartez hartutako pertsone baino. Zuek baduzu hobetzeko aukera, baina injustizia perpetuatzen duzue. Eta gainera, soldatari dagokionez, ez da bertoko udalangileekin bezala arautuko. Eta hala ere, elkarrizketarako borondatea eta honestitatea etortu behar ditugu zinegotziak horize, ingurumen arloko zinegotziak horize erakutsi duelako. Proposamena garaiz etorri da, aztertu dituzue gureak, erantzun diguzue zehetasun osoz, eta garrantzitsuenari uko egin badiozu ere, hobetu dituzue plegoak. Euskararen inguruan eta ingurumen jasangarritasunaren inguruan. Plegoa hobetu da gure ustez. Zoritzarrez, arrazoi asko direla medio, eta hori bagenekin hasieratik, ezin izan dugu adostasunik lortu. Baina kasu honetan ikusitakoa kontuan hartuta, eta guztiok ikusita zein izan den bidea, uste dugu adostasuna abiatu behar dela, eta ereduen arteko desberdintasunak ez dira elkarrizketarako oztopo izan behar, hobetzeko hitz egin behar dugu. Eta pena da, kasu honetan aurkitutakoa, ez izatea gobernu taldearen tonika generala. Oposizioaren lana kontuan hartze hori da gauzak ondo egitea. Guk lanean jarraituko dugu. Esan bezala, baloratzen dugu giroa eta elkarrizketa bera izandako inguruabarrak, baina uste dugu kontu garrantzitsuenak esate baterako kontratua loteka banatzea, eta desberdintasunik ez egotea kontrataren langileen eta udalangileen artean, eta bestalde, azterlan batez egitea ikusteko zein kudeaketa eredu den hoberena, horregatik guztiagatik ezezko eman behar dugu. Eskerrik asko. González jauna, zeurea txanda. Bueno, egunon berriro. Me voy a centrar básicamente en responder a la... Funtzean, emendakinei erantzungo diet. Esan bezala, aurkeztu dudanean proposamena, deigarria iruditu zitzaigun alderdi popularrak emendakinak aurkeztea osoko bat eta 5 partzial. Harrigarria da osoko emendakina eta argudiaketa bereziki kontuan hartuta Joseba Arregi zinegotziak partekatu dituela irizpideak, aurretiaz teknikariek ezarri zituztenak. Hori egin du alderdi politiko guztiekin eta gainera 7 ekarpen onartu ditu. Horregatik guztiagatik esatea guk bakarrik egin dugula ez dago ondo, ez da? Egia, ekarpen asko onartu dira, herritarren ekarpenak onartu dira, AQS-en bidez aurkeztutakoak, eta emendakin partzialei dagokienez, ziurazki beste asmo batekin aurkeztu zenituzten. Hala, sailetik partekatzeko esfortzu egin zen, eta ziurazki zen hori kontuan hartu. Lehenengo emendakin partzialari dagokionez, laburbiltzearren, aipatzen da gobelako kontu bat, eta ertze horiek mantentzea uraren eskumena da. Hala, 10 urteko kontratua dago urarekin 2026 arte eta badago jarduketa plan bat zehaztuta. Ingurumen irizpideak babesten dituena eta bertako landaredia errespetatzen duena. Jarduketa horiek egiten dira jabari hidrauliko publikoan eta kontuan hartzen dira ertzeen izaera naturalizatua. Gainera kontuan hartzen da uholde arriskua, ez da parke bat eta ez da lorategi bat, horregatik ez da kontratu honen sede. Bigarren emendakinari dagokionez, aipatzen dira tratamendu fitosanitarioak eta badago artikulu luze bat, 5. artikuluaren barruan, hori jorratzen dituena, bere lehenengo helburua eta helburu nagusia da, zuek esan bezala saiestea zuhaitzen gaixotasuna eta gogorarazi behar da izaki bizidunak direla, pairatzen dutela eta gaixotasunengatik hiltzen direla. Hala, soilik inausten dira bestelako aukerarik ez dagoenean. Miramar kaleari dagokionez badago emendakin partzial bat, 3. Puntu zehatz batean eta eskatzea metodologia desberdina zuhaitza gunearen arabera tratatzeko eta ez ezaugarri biologikoa kontuan hartuz. Nik uste dut, apur bat friboloa dela emendakin hau. Hala, pleguak, kontratuak bezala inausketa plana urtekoa izateko eskatzen du.
Hala, planteatzen dira inausketa sistematikoak eta horiek zuhaitzen osasuna jartzen dute arriskuan adituek esandakoaren arabera. Bat, eta lotuta dago bitarteko materialekin eta ez da aurreikusten ezer erostea. Kontratuaren esku egongo da eta kontratuan ezarri beharko da zer den beharrezkoa zerbitzua emateko. Adibidez, elementu bat apurtzen bada eta kausa ezin bazaio egotzi enpresari, udalak birjarri beharko duela, hori argi dago. Hala, azkenengo emendakinari dagokionez badago kartel bat ordutegiekin, mantentze ordutegiekin eta jarduketekin, eta horri dagokionez lore zaintza ez da bulego lana, ez da bulego batean egiten mahai baten atzean 9-etatik 5 arte, izakiekin egiten da, eta horiek zaindu behar dira, eta urtaroaren arabera, klimaren arabera, argiaren arabera, bizitzaren arabera, ekitalien arabera, zaintza desberdina behar dituzte. Beraz, kartelak jartzea, kontsulta bat edo saltoki bat izango balitz bezala ez da zentzuduna. Laburbilduz, nik uste dut ez dutela negoziatu nahi izan. Uste dut elkarrizketa mahaian egin ahal zituztela ekarpen hauek, eta azkenean ez zuten hori egin. Beraz, uste dut ez dela borondaterik egon, mila esker. Andrade jauna. Gracias, alcaldesa. Eskerrik asko alkate Anderea, niri gustatzen zait getxori buruz hitz egitea eta ez naiz besteen politikan sartzen. Hala eta guztiz ere ezin dut aipatu gabe utzi Alderdi Sozialistak egindako aipamen bat. Askotan, tontakeriak esaten ditu ez duelako ezer esaterik. Esaten da, itunak egiten ditugula boxekin, hitzartzen dugula boxekin, hobe, boxekin, terroristekin baino, independentistekin baino, Espainia apurtu nahi dutelako. Hala, sozialistek ziurazki haserrea izango dute. Lotsagarria da, zu bezalako jendeak horrelako terroristekin biltzea. Hobe, boxekin, jentuza horrekin baino. Oso harro nago boxekin itxartzeaz. Eta lotsagarria da zuk horrelako gauzak esatea, horrelako osoko bilkura batean. Ziurazki getxoko sozialistak lotzatuta egongo dira eta damutu egingo dira. Eta hilda dauden batzuk ziurazki lotzatuta egongo dira hilobian esandakoagatik. A los pliegos. El contrato no recoge ningún... Pleguei dagokienez ez dago berritasunik. Gu elkartu gara, hitz egin dugu bilera askotan, eta aipatu dugu lore zaintza, aztertu dugu, nahi duzuena aztertuko dugu eta hitz egingo dugu, baina gauza bat da bilerak egotea eta beste gauza bat da zuek entzutea. Izan ere, azken aldian bilerak egiten dituzue, baina ez duzue entzuten. Bosta sola dizuelako oposizioak esaten duena? Ez aizuea sola? Hala, tauaren inguruko proposamenak egin ditugu zu, gatxarteren inguruan, honen inguruan, eta bosta sola dizue guk esaten duguna. Hala, askotan esaten duzue egiten duzuena onena dela, eta ez duzue ezer entzuten, ezer hobetzen, eta hori da azkenengo legegintzaldiko ohitura, eta errealitatea da, bileretara goaz, eta baietz esaten duzue, baina biharamunean ez. Beraz, pazientzia galdu dugu dagoeneko, ez duzuelako kontuan hartzen oposizioaren lana. Alde batera uzten duzue hori eta alde batera uzten dituzue herritarren proposamenak, adibidez aurrekontu parte hartzaileetan. Bosta sola dizue. Hala, informazio batzordeetan aipatzen dena bosta sola herritarrek esandakoa akuesei buruz hitz egin duzu. Sare sozialetara jotzen baduzue teknikariek sartzen dira eta bertara jotzen baduzue esan beharra dago egia dela, ez direla garbitzen parkeak eta lorategiak eta horren inguruan ari gara orain. Egia da, alkorkeak zikin daude, parterrak ez dira garbitu, ez dira inautzi zuhaitzak. Mosten dituzue zuhaitz pilo nahi duzuelako, eta hori errealitatea da. Hala da. Eta hemen esaten duzuen moztu nahi dituzuela zuhaitza, baina zaindu behar ditugu, errazagoa da noski horiek inaustea. Que no se haya que comprar maquinaria. Makinaria ez dela behar? Bai, noski, hobe, makinaria ez erostea, hobe da. Zaborren kontratuan hori jartzen du, baina kamioiak erosten ditugu etengabe. Eta konprometituta ditugu kamioiak erosteko. Milioiak ditugu konprometituta horretarako. Hala, Miramarrekin lotutako emendakina, noski, erabat abandonatuta dago, eta horregatik da beharrezkoa. Lore zaintza enpresak ez duelako mozten beharrezkoa. Hala, Gobela, ibaiaren ertzak, urak garbitu behar dituela gezurra da, ez da bere eskumena. Hala, ertza besterik ez du garbitu behar, ibaiaren ertzea, ibai ertzea. Jaitziera, eta beste partea
urak garbitu behar ditu, eta urak esan zuen, hori guk urtean bitan garbitzen dugu makinekin, eta zuek bestea egin dezakezue zuen lorezaintza enpresarekin, eta ordezkariek bileretan esan zuten hori, guk garbitu behar genuela ibai ertze hori, urak besterik gabe ibilgua eta ibai ertzea garbitzen ditu, pasealekuaren bestelako partea gure eskumenekoak dira, agian ez duzu egin nahi, bale, ados, baina ez bota errua urari zuen errua delako, hala, Arga ibaiaren mantentze lana, Iruñean, Euskal Autonomia Erkidegoan, Arga, Urumea, ibai horien guztien ertzeak, uholde guneak ondo daude, baina besterik gabe bizitatu behar da, atera behar da, eta mundua ezagutu behar da. Ebro ibaian Logroñon uholde arriskua dago, baina oso ondo dago ibaia, eta goazen berangora, ez hain urrun, goazen berangora, ambulategitik eta beste parteraino, Gobela, ibaia berbera da, kasu honetan noski, uholde arriskua dago, bankada hori, erabat ondo dago, eta aldizkari batean atera liteke, agian ez duzu egin nahi, bale, naturalizatuta utzi nahi duzu, bale, ados, baina hori beste argudio bat da, desberdina da, uraren eskumena dela, ez, basatia izatean nahi dugu, ez dugu €1.000.000 gastatu nahi horretan, hori garbitzeko, esan egia, eta ez dela plaka bat jarri behar parkeetan, bale, baina hori hemen onartu zen, eta kontratu hau lorezaintzarekin dago lotuta, eta bai, lorezaintza eskariaren araberakoa da, belarrak eskatzen duelako, baina horrez gain parkeak garbitu behar dira kontratu horren barruan, eta askotan gurasoek esaten dute neguri langileko parkea ez dela garbitzen. Zergatik, garbitu behar duen gizonak ez duelako bere lana behar bezala egiten, eta denok dakigu zaborrak biltzeko enpresak ez duela bere lana behar bezala egiten, oso ondo dago jartzea noiz pasako den, eta inork ez daki pasako den, eta ez bada pasatzen, aldapasetan adibidez, garbitzaile ez da pasa, asteetan zehar ez da bertatik pasa, eta salatzen dute bertako auzokideek, baina garbitzaile ez doa hortik. Hala, kontratu honekin doa. Kontu hori, seinale bat jartzen badut eta esaten badut garbitzaile astelenetan pasa behar dela, ez bada astelenetan pasatzen, azkenean auzokideek esango diote udalari, aizu, 3 astelenetan ez da etorri garbitzailea, baina esaten da, etxi joango da, eta bai, bat etortzen da, zaborrontziak garbitzen ditu, parkea garbitzen du eta joaten da, baina eskaria dagoenean, ez akuesen bidez, baizik eta sare sozialetan eskaria dagoenean, hori islatzen da, eta hori eskatzen dugu, hain zuzen ere, kontratu honetan hori eskatzen dugu, baina ez duzue hori entzun nahi, mi esker. Eskerrik asko. Azkeneko txandara pasatuko gara. 4 minutuko txanda. Beraz, Uribe de la Espriella, zeurea da hitza. Recasco. Bueno, vamos a comentar cuáles van a ser nuestros votos a las enmiendas del Partido Popular. Esango dugu zeintzuk diren gure boskak. Osoko emendakina aurkeztu du Alderdi Popularrak, eta guk aurka boskatuko dugu. Funtzean ez gaude ereduarekin ados. Lorezaintza ereduarekin eta parkeen mantentzen lanaren kontratuarekin edo ereduarekin ez gaude ados. Esan bezala guk beste apustu bat dugu. Biodibertsitatea errespetatu behar dugu sakonago. Hala berriz naturalizatzea nahi dugu eta kontzeptua, gure naturaren kontzeptua erabat desberdina da. Uste dugu pertsonok gozatu behar dugula eta bizikidetzan oinarritu behar dela eredu hori. Hala, uste dugu bere biziko espazioa dela hori. Eta guk uste dugu eremu guztiak ez direla izan behar paseatzeko edo bistak hobetzeko. Guk uste dugu biodibertsitatea, jasangarritasuna, segurtasuna eta bizikidetza errespetatu behar direla eta horregatik aurka egingo dugu. Emendakin partzialei dagokienez, lehenengoa lotuta dago lehenengo kapituluarekin, 2. artikuluarekin zehazki, eta aipatzen da Gobelako gunea. Aurka bozkatuko dugu kasu honetan ere bai. Gune horretan, bai, zaintza areagotu behar da, baina beti ere biodibertsitateak kontserbatzeko, espazeoak handitzeko, kontuan hartuta aztarna ekologiko handiagoa izan daitekeela. Hala, ezegunea naturalizatzearen alde gaude, baina ez dugu uste bertan paseatzeko gunea denik. Beste pasealeku batzuk ditugu eta ez dugu uste gehiago behar ditugunik. Horrez gain, eta funtzean uste dugu, bai, argitu behar direla mantentze kontu hauek, ura eta bar, eta hori, bai, hori azter dezakegu informazio batzordean, edo berriro ere hori azter dezakegu uholdeen mailan. Eta uste dugu hori beharrezkoa dela batez ere kontuan hartuta, azken egunotan izan ditugun euriak, uholdeak egon daitezkelako, baina horretarako dago uholde arriskuko gunea, ez da, espazio bat edukitzeko, ur ibilgua mantentzeko eta jarraitzeko. Orain dagoen ez bezala mugatuta dagoelako, eta
eta uholdeak gertatzen direlako. Horregatik hain zuzen ere, ez dugu nahi hori gertatzea eta gehiegi manipulatzea gune hori. Hala, aipatzen da beste emendakin bat zuhaiztiei buruz eta alde egingo dugu. Zuhaiztiak mantentzearen alde egingo dugu beti eta ondo deritzogu. Eta berriro ere esan nahi dugu, konpromisoa nahi dugula. Hala, zuhaitz bat justifikatuta mosten bada, uste dugu beste bat landatu beharko genukeela. Bestalde, beste emendakin bat egiten da Miramar zuhaitzen inguruan. Zergatik, aurka egingo dugu inausketa biodibertsitatearen arabera egin behar dela. Batez ere, kontuan hartuta noiz erreproduzituko diren zuhaitzak. Eta uste dugu ez dela beharrezkoa. Hala, oso polita da itsasoa ikustea, baina zuhaitzak ere badira garrantzitsuak Miramarren, eta horregatik aurka egingo dugu. Hala, badago beste emendakin bat, 3. kapituluari buruz, makinariarekin lotutakoa eta kasu horretan abstenitu egingo gara. Uste dugu garrantzitsua dela praktikoagoa izan dadin makinaria horiek ordezteko. Eta emendakin partzial bat egiten da, eta alde bozkatuko dugu beste bati buruz. Hala, uste dugu ideia ona dela komunikazioa hobetzeko eta intzidentziak hobeto komunikatzeko. Hala, zalantza bat dugu, ez dakigu ordenantzaren eskumenekoa den, baina alde bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko, Díaz Anderea, zeure txanda. No pensaba. Ez nuen hitz egin nahi txanda honetan, baina kontuan hartuta entzundakoa hitz egin behar dut. Andrade, jauna, nik ez dizut errespetua falta inoiz. Askoa zerratu zara, hori ematen du, ezta? Hala, egia esan dugu eta ematen du mingarria dela zuretzat. Nik esan dut, kostatzen zaizuela akordioetara heltzea eta hori errealitatea da. Zuk errealitateak aipatzen dituzu eta nik ere bai. Hala, bileretara etorri zarete dokumentuak irakurri gabe eta nik hori ez dut esaten baizik eta zuek bileran bertan. Bitzia da denborarik ez edukitzea dokumentazioa irakurtzeko kontuan hartuta jardunaldi osoko 3 pertsona dituzuela askatuta. Beti aipatzen duzu desidia, beti aipatzen duzu eta begibistakoa da zuen taldearen desidia. Esan bezala, ez dituzue proposamenak irakurtzen eta zure desidia aipatuko dut. Hala, getxora etortzen zara osoko bilkuraren egunean eta gero basoaz berriro. Hala, egia entzuten duzunean, errespetua faltatuz erantzuten duzu nire pertsonari, nire taldeari eta osoko bilkurari gentuza esan didazu, ezta? Zuk zeure burua deskribatzen duzu, ez dizut utziko benetan horrelakorik esatea. Hala, ez esan ezer terrorismoak hildako kideen inguruan. Nik ez dut ezer esango zure buruaren inguruan. Ez dizut kalifikatibo hori jarriko. Eta hori zuk egiten duzu. Zuk erakusten duzu nolakoa zaren, zure kabuz. Rodrigo jauna, zeure da txanda. Yo no sé si mi camiseta... Ez dakit nire kamisetak argi usten duen independentista naiz. Batzuentzat, terrorista naiz eta kide batzuentzat ziurazki gentuza ere bai. Espero dut Andrade jaunarentzat ez asko ezagutzen nauelako, baina beno, esan beharra daukat, ez daukadala asmorik Espainia apurtzeko, Espainia gustatzen zait, baina ulertzen dut nire asmo independentistak aldaketa bat ekar dezakeela Espainia autoritarioaren eredua, baina hori beste kontu bat da. Eta Alderdi Popularraren emendakinetara Lehenengoa orotareko emendakin horretan aztenitu ingo garela. Ulertzen dugu zein da zuek egin nahiko zenuten proposamena, ados egon gaitezke, baina gero zalantzan die dauzkagu proposamen horren ondorioz etorriko lirateken ereduekin. Pentsatzen dugulako kudeaketaren inguruan zuen eredua eta gure eredua zeharo desberdinak direla. Gobela ibaiaren parkearen inguruan ideia ona deritzogu Gobela ibaiaren parke bat eratzeari, baina ez dugu uste hau tratatzeko eremua denik. Gure ustez, are gehiago, ez dakigu Gobela ibaiaren inguruan eratu behar den parkea, hiri parkea izan behar den edo natur parkea. Hau da, ez dakigu parke hori herritarrentzat eratu behar dugun, edo animali eta landareentzat eratu behar dugun, herritarrak parke horretatik kanpo ateratzeko, kanpo utziz. Beraz, horretan abstenitu egingo gara. Lanen aurreko prebentzio lanen inguruan, baietza emango diogu, guk horren inguruko zerbait proposatu dugu, barneratu inda horretan, baina azken finean baietza emango diogu batez be helburu horri nolabaiteko indar gehiago emoteko asmoarekin.
Miramar kalearen inguruan planteatzen duzuena, ez dugu babestuko. Inausketa egin behar da, baina ez biztak mantentzeko. Igual errezago da Miramar kaleari izen aldatzea, zuaitzak biztak izateko moztea baino. Eta komunikazio planaren inguruan abstenitu egingo gara. Ulertzen dugu zein da zuek egiten duzuen edo bilatzen duzuen helburua eta asmoa, baina ez dugu uste planteatzen dituzuen bideak eraginkorrak direnik. Beraz, horiek izango dira zuen zuzenketen inguruan guk mantenduko dugun jarrera. Eta ibilgailuen kasuan abstenituko gara gauzak ez dauzkagulako oso garbi. Egia esateko zuek aipatzen duzuen beldurraren aurrean gure ustez gobernu honek gauza bat jarri edo bestea jarri nahi duena egingo duela. Andra jauna, zeure da txanda. Eskerrik asko alkate Anderea, Carmen asko maite zaitut eta estimatzen zaitut. Zu eta zure senarra pertsonalki eta oso mingarriak dira horrelako gatazkak niretzat. Carmen ni esaten diot, estimatzen dut. Zu ere bai, estimatzen zaitut. Mingarria da zuretzat entzutea nik esandakoa eta nik esaten dut, baina zure alderdikide askok esaten dute. Errealitatea da, sentitzen dut. Lotsagarria da, sentitzen dut esan izana eta eskatzen dizut. Ez badakizu zer esan, egon izilik, mesedez, hori eskatzen dizut, baina ez hartu horrelako gatazketan, mesedez. Esan bezala, gatazka politiko horiek ez dira etorri behar osoko bilkura honetara eta ez dira zertan errepikatu eta gainera ez dira onunagarriak guretzat. Errealitate bat da, badakit mingarria dela, baina hala da, asko estimatzen zaitut eta aurrerantzean ez badakizu ez esan ezer eta listo, baina goazen hitz egitera gai zerrendaren puntuen inguruan hori dagokigulako gaur hitz egin behar dugu pleguaren inguruan, plegua ez zaigu gustatzen, ez zaigu segurua iruditzen eta emendakinak aurkeztu ditugu horregatik, harrigarria da alderdi batzuen jarrera, esaten da, hobetzen da, automatizatuz ureztatzea, esaten da hobetzen dela, inausketa hobetuko delako eta langile gutxiago egongo dira, automatikoa bada langileak galtzen direlako, batzuek defendatzen dituzte langileak edo hori esaten dute eta langileak murriztuko direla ikusi dugu. Horregatik harrigarria iruditzen zait. Hala eta guztiz ere eskerrak eman nahi dizkiet alde edo abstentzioa bozkatuko dutenei. Guk beti nahi dugu proposamenak hobetu, hori da gure helburua eta bileretara joaten jarraituko dugu eta gero eta borondate gutxiago dugu, noski ez dugu gogo askorik horma baten aurka ari garelako, ez duzuelako ez eraldatu nahi, arautegiarekin erakutsi duzue, orain erakutsi duzue eta erakutsiko duzue ez duzue ezer onartzen, baina ez soilik gure aldetik. Ez duzue onartzen herritarrek esaten dutena. Ez soilik oposizioak esaten dutena. Hala, herritarrek aurrekontuetan asko eskatzen dute eta ez duzu ezer egiten, iradokizunak aurkezten dituzte eta ez duzu ezer egiten. Bueno, hala jardun nahi bat duzu eta herritarrei jaramonik egin nahi ez badiezue, zuen erabakia da. Mila esker. Eskerrik asko. González jauna. Bueno, durante los últimos años Azkenengo urteotan ikusi dugu alderdi popularrak esfortzuak egin dituela prestigioa kentzeko gure zerbitzuei. Zerbitzu hau izan daiteke, lorezaintza zerbitzua eta inkestak egin ostean herritarrek asko onesten dutela erakutsi da. Batez besteko puntuazioa 7tik gorakoa delako. Gainera, erreferentzia bat gara lurraldeko beste udalerri batzuentzat, estatuko beste udalerri batzuentzat eta bizitak egin dizkigute. Oso sakonki ezagutzeko zerbitzua nola kontrolatzen den kontratuaren egikaritzapena eta beste alderdi batzuk horrela zerbitzuak hobetzeko, herritarren iradokizunak kudeatzeko eta bestelako pertsonen iradokizunak edo langileen iradokizunak kudeatzeko. Plegu batzuk proposatzen ditugu gaur onartzeko eta hobekuntza desberdinak hartzen dituzte barne. Bai, zerbitzua emateari dagokionez, erosagoa izango delako, langileentzat, bai, kontrolatzeko kontratuaren egikaritzapena eta horrela eraginkorragoa izango da. Hala, aukera emango du segimendu egokia egiteko egoeraren gainean. Hala, 250 gune baino gehiago daude kontrolatu beharrekoak eta kontratuak horiek egikarituko ditu. Telekudeak eta automatizazioa, ur kontsumoen kontrola eta bar luze bat. Hori guztia egingo da udal mailan parte teknologikoari dagokionez eta bestelako bitarteko moderno batzuk erabiliko dira eta horrekin guztiarekin zerbitzu hau erreferentziazko zerbitzu bat izango da udal honen barruan. Mila esker. Eskerrik asko. Bozkatzera pasatuko gara.
beraz, lehendabizi orotarako emendakina bozkatuko dugu. Eta, lehen eskatu didate registro zenbakia erabiltzeko ez telematikoa, baizik eta registrokoa, urdina, koloreta malin baduzkazue. Beraz, hasiko gara. Guztiak ditugu PP-koak. Orotarikoa, 23.605. Aldeko bozkak, Partido Popularra. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra, EAJ-PNV eta Elkarrekin Podemos. Abstentzioak, EH Bildu. Orain emendakin partzialetara pasatuko gara. 23.606. Aldekoak, Partido Popularra. Aurkakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV-koak. Barkatu, Elkarrekin Podemos ere bai. Abstentzioak, EH Bildu. 23.607. Aldekoak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Aurkakoak, PSOE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. 23.608. Aldekoak, Partido Popularra. Aurkakoak, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. 23.609. Aldekoak, Partido Popularra. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Abstentzioak, EH Bildu eta Podemosekoak ditugu. Eta azkenekoa 23.610. Aldekoak, Partido Popularra eta Podemosekoak. Aurkakoak, PS Euskadiko Ezkerra, EAJ-PNV. Abstentzioak, EH Bildukoak. Eta orain bai, proposamena bozkatzera pasatuko gera. Beraz, proposamenaren aldeko bozkak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV-koak ditugu. Kontrakoak, Partido Popularra eta EH Bildu. Eta abstentzioak, Elkarrekin Podemosekoak. Eta bestez, 87. puntura pasatuko ginateke. Aparkatzeko zerbitzu arautuaren udal ordenantzaren aldaketa hasieran onesteko proposamena. Batzordearen proposamena hau da, lehenengoa aparkatzeko zerbitzu arautuaren ordenantzaren aldaketa hasieran onestea. Bigarrena, espedientea izapidetze publikoan eta interesdunen entzunaldi izapidetzean jartzea. Horretarako Bizkaiko aldizkari ofizialean eta iragarki eta ediktuen taula elektronikoan argitaratuko da 30 egunean eta epe horretan zehar erreklamazioak eta iradokizunak aurkeztu ahal izango dira. Hirugarrena, erreklamaziorik edo iradokizunik aurkezten ez baldin bada, ordenantza hau behin betiko honetziko da eta berau argitaratzea eta egitaratzea alkate udalburuaren eskumena izango da guztiz. Laugarrena, berariaz jasota geratzea, tokiko araubidearen oinarri arautzen dituen legearen 70. artikuluan ezarrita dagoala, ordenantza Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzen direla eta ez dira indarrean jartzen behin betiko testu osoa honetzen denera arte eta 15 egun igaro arte. Hemen ere emendakinak ditugu, beraz emendakinetara pasatuko gara. Ozio Anderea, zeurea da txanda. 7 minutuko txandan sartzen gara. Ongi da, eskerrik asko, Elkate Anderea. Onentzuten da, bai? Gaur, osoko bilkurara ekarten dugun gaia, Getxoko udaleko aparkatzeko zerbitzu arautuaren ordenantzaren aldaketa da, 1994an ezarri zena. Helburu nagusia zen, ibilgailuen txandakatzea bultzatzea erdiguneko eremuetan eta merkataritza guneetan, hirigune horiek dinamizatzeko eta bizi kalitatea handitzeko. Helburu bera da aldaketa proposamen hau gaur ekartzeko mugitzen gaituena. Kontutan hartuta trafikoak eta aparkamentuak udalerriko bizi eta ingurumen kalitatean duen eragin handia argi dago ordenantza egungo eskakizunetara egokitu behar dela.
Helburu hori lortzeko, ordenantzan sede horretarako mugatutako zonetan aparkatzea arautzeko beharrezkoak diren neurriak eta araudiak ezartzen dira. Ondasun urria den lurzoru publikoaren eta bereziki aparkalekurako erabilitako eremuaren erabilera optimizatzeko ibilgailuen txandakatzea bermatu nahian. Desde el inicio de la legislatura, el Gobierno... Legegintzaldiaren hasieratik gobernuak eta azpiegitura sailak helburutzat hartu zuen ordenantza hori aldatzea. Horrela, egungo beharrei erantzuteko, azkenengo urteotan antzemandako beharrei. Hala, 1994ko osoko bilkura batean onetsi zen eta aldaketa zehatzak egin zaizkio urte hauetan guztietan. Hala, PEMUS horretan eta idazketa horretan parte hartu zenuten eta mugikortasun eredu desberdina ezartzen da. Eta horrela aukera daukagu sakonago ezagutzeko zeintzuk diren garraiobide jarraibideak eta horiek ezartzen dituzte bizitariek zein tokiko egoiarrek. Horretarako kontuan hartu behar da jatorri puntua eta balizko konponbideak. Aparkalekua trafikoa kudeatzeko tresna bat da, eta horretan eragina dauka ibilgailu pribatuaren erabilerak. Egia da, oso zaila dela norberaren premiak asetzea eta bakoitzak bere egoerak dituela, baina interes orokorra gorena da eta mugatu behar da ibilgailuen erabilera eta gainera espazio publikoaren erabilera mugatu behar da erabilera batzuetarako. Administrazioek erabilera erantzuleak eta eraginkorragoak bultzatu behar dituzte eta garraiobide publikoa bultzatu behar dute jasangarritasuna bultzatzeko sistemaren barruan eta sistema jasangarria izan dadin. Hala, aldaketa hau proposatzen da ekarpenak jaso ostean. Esposizio publikoaren zehar, azaroan eta abenduan egindako esposizio publikorako ekarpenak jaso ziren eta 180 izan ziren ekarpen horiek eta horren ondorioa aldaketa hau da. Hala, batzuk onesteko eta beste batzuk ezesteko kontuan hartu da zer nolako ondorioak dituen egoiarrentzat eta zerbitzuarentzat. Batez ere kontuan hartu da zer nolako aparkaleku aukerak daude. Ez soilik gune zehaz batzuetan, baizik eta inguru horietan. Hala, analisi horren ondorioz jo da behin betikotzat jo behar dela proposamen hau. Aurkeztutako proposamena batez ere kontuan hartuta 39/2015 legeak ezarritakoa, azaroaren 5etik abenduaren 19ra, biak barne 2020an, kontsulta publikorako fasea ireki zen, eta ezen iradokizunik jaso. Eta araudian ezarritakoa betez, azpiegitura sailak, eztabaidarako aurkeztu zuen eta osoko bilkura honetara aurkezten du aparkaleku arautuaren proposamena. Hala, proposamena indarrean sartuko da ziur aski 2022ko hasieran. Proposamen honek dokumentazio beharrezko guztia hartzen du barne eta nola ez, izapide guztiak betetzen ditu eta idazkari nagusia jasotako betekizunak betetzen ditu. Ordenantzak eta arautegiak egiteko araudiak esarritakoa betetze aldera. Mila esker. Beraz, Uribe de la Espriella, Andrea, zuk hartzen duzu hitza? Zure txanda, beraz. Bueno, la expresión... 7 minutos, a la enmienda de la totalidad. Voy a proceder a la enmienda de la totalidad. Osoko emendakin bat aurkeztu diogu proposamenari. Hala, ordenantza aldatzeko proposamena egiten da eta osoko emendakina aurkeztu diogu horri. Hala, Taoren eredu berria proposatu da eta bilera desberdinak egin dira oposizioarekin eta esposizio publikoak egin dira proiektuaren inguruan. Herritarren ekarpena jasotzeko. Guk uste dugu kesak eta proposamena jaso direla, baina ez direla behar beste kontuan hartu eta gainera ez da diagnosi integrala egin aparkaleku arazoaren inguruan getzon badagoena. Hala, ekarpen horiek egin ditugu eta gainera ez dizkigute erantzunak eman horrela ordenantzaren aldaketan parte hartu ahal izateko. Horregatik, puntu hau kentzeko eskatzen dugu. Horrela, ekarpen gehiago jaso ahal izateko eta zalantzak guztiak argitu ahal izateko. Hilabete guzti hauetan zalantzak sortu dira bere erabilgarritasunaren inguruan. Hala, orduan proposatu genuen osoko bilkuratik puntu hau kentzeko. Hori eskatu dugu. Nahi dugulako sakonago eztabaidatzea eta kontuan hartzea ekarpen guztiak bai herritarrenak, bai udalbatzako kide onak. Hala, lehenik eta behin gustatuko litzaidake esatea eskerrak eman nahi dizkiegula saieko kidei. Bilera desberdinak egin ditugu honen inguruan eta uste dugu positiboa izan dela iritziak eta proposamenak partekatzea. Baina,
como lo hemos dicho también en otro pleno, Beste osoko bilkura batzuetan esan dugun bezala, proposamen batzu kontuan hartu dira eta horregatik guztiagatik, prozesu honetan parte hartu dugu informazio batzordeetan lagundu dugu, bozketa desberdinetan eta horregatik abstenitu egin gara. Hain zuzen ere horregatik, aitortu nahi dugu onartu zutela esposizio publikoko epea luzatzea herritarrek gehiago parte hartu ahal izateko. Gainera, gune batzuk gehitu ziren Taoren mapan eta hori eskatu genuen herritarrekin hitz egin ostean. Eta oro har, eztabaidatzeko aukera izan genuen prozesu honen inguruan horregatik guztiagatik, eta hori aipatu nahi nuen, baina esan bezala gaur beste gauza batzuk aipatu nahi ditugu eta zentratu nahi dugu falta den horretan. Hala, Elkarrekin Podemosetik uste dugu beharrezkoa dela Tao hobetzea. Hala, ez gaude ados egindako irakurketarekin. Beste talde batzuek esaten dute Tao beste bilketan neurri bat besterik ez dela, gu ez gaude ados horrekin eta argi utzi nahi dugu hori. Eta uste dugu oso beharrezkoa dela begirada integrala aplikatzea kontu honetan. Batez ere kontuan hartuta txandakatze premiak, herritarren aparkatze beharrak eta hartutako ingurumen konpromisoak legeak esartzen dituena. Eta esaten da, ibilgailua kendu behar dela kaletatik. Hori esan da, oso komendakina aurkezten dugu funtsean arrazoi hauengatik. Batetik, uste dugu gauza batzuk daudela egiteke, batez ere aparkalekuaren arazoa konpontzeko ikuspegi integral batetik. Taotik arago eta parkinetik arago doana. Hala, mugikortasun eredu desberdinak bilatu behar dira, garraiobide publikoa sustatu behar da, getxo busa, patinete elektrikoak eta bat. Sabemos que para el equipo de gobierno, y nos van a decir seguramente que es suficiente con lo que tienen ya planteado en el PEMUS. Barkamena eskatzen dugu kabinatik, baina abiadura horretan ezin dugu euskarara itzuli, barkatu eragozpenak. Implementar más medidas del PEMUS, algo que nuestra forma de vernos ha hecho que esto se quede al final un poco cojo. Por ello, antes de licitar todo esto, pedíamos que se hiciera un estudio más extenso sobre la problemática de aparcamiento, más en algunas zonas, como puede ser el caso de Algorta, donde se abrió el parking de Manuel Gainza, pero no se ha tenido en cuenta ni la proximidad ni las circunstancias por las que por fuera de toda la lógica sigue cerrado el parking de San Nicolás. Nosotros siempre hemos dicho, y lo hemos dicho en todas las comisiones, que creíamos que lo de la OTA se tenía que abordar simultáneamente con esta problemática para que cuando hablemos de cubrir las demandas de aparcamiento existentes, lo hagamos con diferentes medidas, no solo con OTA, sino también analizando todas las posibilidades que teníamos en el entorno. Por otra parte, no estamos conformes con la política de asignación de precios y tarifas que se decidió. Primero, porque a pesar de que llevábamos varios años sin actualizar las tarifas con el IPC, y era claro que en algún momento esto habría que hacerlo, no veíamos que ahora fuera precisamente el momento idóneo para ello. O sea, era el momento oportuno ahora que estamos en medio de una crisis social y económica que de la peor en muchos años. Ha estado congelado todo el tiempo este IPC, no se ha aumentado cuando, digamos, era un poquito más idóneo hacerlo, pero se congela ahora que estamos en plena crisis. Pues bueno, para sentar un poco esa crítica y ese precedente también presentamos esta enmienda a la totalidad. Insistimos, se actualizó la tarifa cuando menos tocaba y además esto tenemos como sustentarlo, porque mientras, por ejemplo, desde el área de cohesión social se nos dice que este año, fruto de la pandemia, la demanda de ayudas continúa creciendo sin parar, de repente vemos por otro lado que se opta por subir el precio de la OTA. Pues bueno, como no nos parecía muy coherente, lo queremos señalar. También desde el Elkarrekin Getxo propusimos que se tuviera en cuenta el nivel de renta para el pago de la OTA. Se nos dijo que por el tipo de cobro que es una tarifa, pues esto no era posible, pero sí creemos que podríamos haber ahondado en este tema y encontrar algunas fórmulas compensatorias y acordes con la legalidad vigente. Bueno, y además de esta actualización de precios que veíamos en el peor momento, también la fijación de precios previstos para el servicio de parking, en este caso, relacionando la OTA con el servicio del parking de Manuel Gainza, no nos pareció la adecuada. Cuando debatimos sobre los precios de uso del parking, se nos dijo que estos se fijaban con el objetivo principal de que la gente que acude en coche a Getxo, las 2 primeras horas, opte por aparcar en vía pública, o sea, en OTA, antes que el parking. Y como nosotros creemos que tendría que ser lo contrario, que entraran directamente al parking, pues bueno, creíamos que tendría que fomentarse de los precios de otra manera. Creemos, nuestro objetivo es más pensar que hay que despejar los centros urbanos de coches, fomentar el transporte público para llegar a ellos y que quienes vengan de fuera pues entren directamente a un parking, haciendo que así se genere menos ruido, menos tráfico, menos contaminación. Bueno, estas son las razones que justifican nuestra enmienda a la totalidad. Es básicamente una discrepancia de opiniones, pero a pesar de todo ello seguimos insistiendo en que ponemos en valor el proceso, el intercambio de opiniones, los avances y las propuestas recogidas.
Y creemos que devolviendo la ordenanza... Maitzen joan mesedez. Termino. Y Agortu creemos duzu que devolviendo denbora. la ordenanza... termino. Creemos que devolviendo la ordenanza se puede dar tiempo a realizar ese estudio de aparcamiento y queremos insistir que esta enmienda también la hacemos con un ánimo constructivo, esperando que, aunque sean últimas, se tome en cuenta. Gracias. Andrade jauna, zeurea da txanda. Ez, Elorza jauna, zeurea da txanda. Buenos días. Gracias, señora alcaldesa. Voy a proceder a leer primero de todo la enmienda a la totalidad. Lehenik eta behin emendakina irakurriko dut. Interpretazio kabinatik barkamena eskatzen dizuegu testua kabinan jaso ez dugunez ezin dugulako interpretatu. De establecimiento regulado, que regulará el funcionamiento de nuestra OTA en lo sucesivo. Con su particular forma de gestionar, el Ayuntamiento modifica una ordenanza que nos ha estado regulando durante 15 años y, como decimos, lo hacen sin tener en cuenta la mayor parte de las reclamaciones de la ciudadanía, que ven en la nueva ordenanza un nuevo atropello a sus derechos. De hecho, se trata de una nueva regulación que tiene como único objetivo aumentar la recaudación municipal distribuyendo y cobrando muchas más tarjetas de OTA que aparcamientos existentes en algunas calles. Asimismo, traslada a calles anteriormente tranquilas una nueva problemática al acercarles los lindes de las nuevas zonas de OTA. Obliga a nuestros vecinos a pagar por aparcar en nuestras playas cuando en el resto de los ciudadanos de Vizcaya no pagan por aparcar en las playas de sus propios pueblos. Compartimos la necesidad de cambiar la ordenanza que regule el establecimiento regulado, pero debe hacerse basándose en el consenso vecinal y político, y por eso presentamos esta enmienda a la totalidad, solicitando la retirada de este punto. Esta enmienda a la totalidad es presentada porque su modelo en ningún caso es el que nosotros avalamos y a la vista de las opiniones de los vecinos sobre este tema, entendemos que tampoco satisface sus expectativas. Empezamos por considerar que este es otro parche más a la problemática del aparcamiento en nuestro municipio y, como viene siendo costumbre del equipo de gobierno, no cogen el toro por los cuernos, lo que supondría un estudio y presentación de un plan mucho más ambicioso y que recogiese no solo una nueva OTA, sino toda una pléyade de medidas como nuevos parkings, aprovechamiento de infraestructuras existentes, etc. Su nuevo modelo de estacionamiento regulado claramente no es el nuestro, ni mucho menos el que los vecinos de Guecho nos han trasladado. De su plan se desprende un puro interés recaudatorio y en ningún caso para mejorar el estacionamiento de los automóviles en nuestro municipio. Quisieron ustedes disfrazar esta nueva regulación como un sistema adoptado tras un periodo de participación, lo que es una burda falta a la verdad. En efecto, expusieron ustedes su proyecto e invitaron a que la ciudadanía traslade sus opiniones. Opiniones que, gracias a preguntas de la oposición en la comisión informativa correspondiente, nos aclararon que en ningún caso eran vinculantes. Pero no queda ahí su falta de empatía con los vecinos, y me remito a actuaciones desde el propio equipo de gobierno con comunidades de vecinos donde no se les ha tenido en cuenta y en todo caso han demostrado una total falta de sinceridad en sus propósitos. Pretenden vender que su modelo es el elegido por los vecinos y en definitiva es el suyo propio. Centrándome en su plan de expansión, han creado una zona nueva de Ereaga quedando fuera todo el puerto deportivo y por supuesto toda su zona aledaña, H con Landeta, subida de Ereaga y las calles adyacentes, etc. ¿Se dan cuenta lo que va a ser en verano toda esta zona que queda próxima a la playa? ¿Han calculado el perjuicio que van a provocar a todos los vecinos de la zona? Nuestro proyecto incluye todas las calles anteriormente citadas y lo más importante para esta zona de Ereaga, proponemos la gratuidad para los residentes de Guecho, sobre todo porque no pueden ustedes garantizar un transporte público a la zona de Ereaga como podría ser un autobús urbano, propuesta más de una vez solicitada por este grupo y despreciada por ustedes. Luego tenemos Romo, donde tenemos un problema muy grande. Tenemos pocas plazas y un gran número de coches. ¿Creen que la implantación de la OTA va a solucionar los problemas de aparcamiento? ¿Han pensado ustedes en construir un parking? ¿Son conscientes de la necesidad de crear espacios para el estacionamiento de coches? Si, como parece, van a derribar la Nagusi, ¿no sería lógico que se construya un parking aprovechando la obra? ¿Se han planteado hacerlo, aunque sea en vertical, en la zona denominada Sarajevo? Ambas ideas son propuestas que desde nuestra responsabilidad les hemos hecho. La vialidad es mucho más que crear zonas nuevas de OTA. El estacionamiento regulado debe ir acompañado de otras infraestructuras como parkings o sistemas de transporte municipal entre los diferentes barrios. Por otro lado, pudimos ver las quejas y sugerencias de los vecinos y casi todas se referían
a las zonas limítrofes. Están ustedes condenando a que en las zonas aledañas a las del estacionamiento regulado nunca más los vecinos puedan aparcar cerca de sus casas. Estoy pensando en el entorno de Sarricobaso, Trinitario, Sarrigúnaga, Ondategui, Villa de Plencia, etc. No hemos apreciado en su propuesta algo tan simple como atender las inquietudes de la ciudadanía al respecto de la nueva OTA. Y refiriéndome al Algorta y sus infraestructuras, ¿tienen ustedes en su mente dar una solución de aprovechamiento vecinal para el parking de San Nicolás? ¿Cuántos años lleva desaprovechado después de todo lo que nos costó? En su proyecto en la zona de las Arenas van a crear más plazas de OTA al incorporar la avenida Zugazarte y su entorno. Sin entrar a valorar la oportunidad de esta medida, lo que me han dicho es que antes de crear estas nuevas plazas de OTA van a eliminar cerca de 30 plazas ya existentes con su proyecto de Bidegorri para esta vía, lo cual es hacer una trampa a los vecinos y en concreto a los residentes y usuarios de la zona. Resumiendo, ya les he dicho antes que la vialidad de Guecho es mucho más que una nueva regulación del estacionamiento, transporte público entre barrios, parkings, aprovechamiento de infraestructuras y también una normativa que regule el tráfico prometida por ustedes y que seguimos esperando. Entrando en las enmiendas parciales que hemos presentado y refiriéndome, por ejemplo, al Algorta, proponíamos incluir en este espacio proponíamos incluir en la zona de Algorta el espacio comprendido entre las calles Bajada, Rigúnaga y Altuve con todas las vías que las cruzan, así como incluir las calles Amboto, Sarri y Jata. Proponemos la ampliación de esta zona por la densidad de residentes de la zona y sobre todo teniendo en cuenta la afluencia de personas de otros barrios. Entendemos que dada la saturación de visitantes debemos de alguna manera garantizar el aparcamiento en las zonas a los residentes de las mismas. En cuanto a la zona de las Arenas, planteamos la ampliación de esta zona a las calles Negubide, Manuel Smith y Cervantes. Al día de hoy, estas calles se han convertido en aparcamiento de trabajadores no residentes de la zona, ocupando desde primera hora de la mañana hasta bien entrada la tarde prácticamente la totalidad de las plazas, quedando a los vecinos sin lugar ni manera donde estacionar sus vehículos. Cuando se amplíe la OTA a Santana y Romo, este problema se va a incrementar de manera exponencial. Las calles anteriormente citadas van a estar permanentemente ocupadas por no residentes de la zona en perjuicio de los residentes. En cuanto a Romo, ya he explicado el problema que tienen, de que tienen más coches que plazas. Proponemos ampliar la zona a la calle Villa de Plencia, así como crear un parking express en la zona conocida como Sarajevo. Toda la zona denominada Antiguo Golf ya está saturada por no residentes y con la implantación de la OTA en Romo lo va a estar más con el enorme perjuicio que ya al día de hoy padecen los residentes, aumentando de manera sostenible. Termino ahora. Asimismo, proponemos el parking express en la zona denominada Sarajevo para de alguna manera dinamizar el comercio, permitiendo que los no residentes puedan hacer sus gestiones, recados y compras en el entorno de Romo y las Arenas. Lo dejo para el siguiente turno. Urrengo txandarako utziko du gainerakoa. Hain 6 minututako txandara goaz, beraz, zeinek defendatzen du? Bai, Aioi jauna, zeure da txanda. Sí, muchas gracias, Egunon. Bueno, esta propuesta de aprobación inicial de la modificación de la ordenanza del servicio municipal. Ordenantza hau aldatzeko proposamen hau prozedura honetan eman beharreko beste pauso bat da. Y que tiene como objetivo mejorar la movilidad en nuestro municipio. Gure udalerriko mugikortasuna hobetzeko. Apirileko osoko bilkuran kontratazio espedientearen hasiera onetsi genuen eta orain hasierako onespena ematen diogu ordenantzari. Islaria kabinara eman ekarri ez diguten testu bat irakurtzen dagoenez, ezin dugu kalitatezko interpretazio zerbitzu eskaini barkatu eragozpenak. Podemos entrar a debatir pues cuestiones sobre zonas concretas o inclusión o exclusión de calles en concreto, pero creemos, en definitiva, que ya existe una propuesta técnica clara que ha sido explicada a todos los grupos y que recoge el consenso alcanzado en torno a estas mejoras de la movilidad en cuanto al estacionamiento regulado. Que seguramente no sea la propuesta que en solitario hubiéramos presentado ninguno de los grupos que estamos aquí representados en el Pleno, pero sí que es una propuesta que ha alcanzado un cierto consenso en el marco de esa ronda de conversaciones de las que ya ha mencionado antes el Elkarrekin Podemos. Además, teniendo en cuenta que los pliegos han sido aprobados en abril, es lógico que las modificaciones que se proponen en esta ordenanza en cuanto a la definición de zonas y a las calles concretas a incluir, pues tengan que ir estrechamente ligadas al valor estimado que tiene el contrato y que consta en los pliegos y a partir de ahí al canon que tiene que abonar la adjudicataria, a los medios materiales,
a los recursos humanos que están fijados en esos pliegos, por lo que entendemos que no podríamos ahora, o no sería oportuno ahora, construir una ordenanza ajena al resto del procedimiento que ya está iniciado y que se ha venido trabajando en base a este proyecto. Es por eso por lo que no vamos a apoyar las enmiendas a la totalidad y tampoco las parciales. Nos llama la atención, por otro lado, que se nos pida por parte del Elkarrekin Podemos realizar un estudio sobre la problemática del aparcamiento en cada barrio, teniendo en cuenta la demanda y la oferta de los diferentes parkings, cuando precisamente esto es una tarea que evidentemente ya se ha realizado porque resulta fundamental precisamente para elaborar esta propuesta técnica, la propuesta técnica relacionada con este expediente. Sí consideramos, en cambio, que el Elkarrekin Podemos tiene razón en lo que se refiere al lenguaje inclusivo del texto, que contiene algunos errores que deben ser revisados, aunque no creemos que sea sencillo de realizar un informe que pudiera tener como objeto fijar precios distintos en un servicio de este tipo en base al género. Tampoco vamos a votar a favor de la enmienda que habla de la posibilidad de realizar los trámites para la realización del distintivo de residente, tanto de forma presencial como telemática, porque entendemos que esta modalidad la garantiza la Ley de Procedimiento Administrativo Común y además ya se está trabajando para que esta posibilidad se materialice. En definitiva, sí que estamos de acuerdo, decir que sí que estamos de acuerdo, como ya ha dicho Carolina, en que la OTA evidentemente no es la única medida para favorecer la movilidad sostenible, pero lógicamente sí creemos que es una de ellas y por tanto creemos también en la oportunidad de aprobar esta aprobación inicial. Muchas gracias. Eskerrik asko. Bildosola jauna, zeurea txanda. Bai, bueno, hemen daukagu udal gobernua bere erara eta ikuspegi bakarritik aldatu nahi duen beste ordenantza bat. Aldaketa proposamena ekarri eta horrekin nahikoa dela uste dute. Esango digute bai parte hartzea egon dela, egon da, baina eta ere esango digute ere oposizioa proposatzen duena entzun dutela. Baina badakigu zein den udal gobernu honen parte hartze kontzeptua eta badakigu ere zein den oposizioari ematen dion aukera. Hutsaren parekoa. Guk ordenantza mugikortasunarekin lotzen dugu. Horrela izan behar delako eta horrela eskatzen duelako bizi garen garai honek eta bizi izango garen edo etorriko den garaiak bai. Ota bera, erraminta bat izan behar da mugikortasun jasangarri baterako bidean eta proposamenek gure ustez ez du hori isladatzen. Ordenantza honek azterketa sakonago behar du. Mugikortasun jasangarri batek instituzioetatik bultzada eta lan handiagoa behar duela uste dugu. Moldaketa hau hainbat neurrirekin etorriko balitz, adibidez hemen eztabaidatu den herribusarekin edo benetan herria behar duen bidegorri batzurekin, agian pase bat izan zezakeen, baina horrela ez, horrela inondik inora ez doka paserik. Otaren moldaketa, kotxea baztertzeko, mugikortasun eredu berria sustatzeko eta oinezkoen nagusitasuna bultzatzeko tresna izan beharko litzateke eta gaur hemen ikusten duguna ez da horrela. Eskerrik asko. Ocio Anderea, zeurea da txanda. Bai, eskerrik asko. El siguiente turno lo utilizaré para tratar las enmiendas. Honako txanda hau, talde desberdinek aurkeztutako emendakinen inguruan aritzeko, erabiliko dut ordena telematikoan goazen Alderdi Popularraren emendakinekin, 6, 5, 9, bertan osotasunari emendakina egin diote puntua kentzeko. Ez da onartuko. Hizlariak interpretazio kabinara ekarri ez diguten testu bat irakurriko duenez, ezin dugu zerbitzu eskaini, sentitzen dugu. Presentó por primera vez la propuesta técnica y se abrió el debate para la elaboración conjunta de esta propuesta. Ejemplos de las reuniones que a posteriori también se han ido celebrando y de las sugerencias que hemos ido escuchando por vuestra parte y calles que han sido incluidas, por ejemplo, en la zona 2, la calle del Marcadero, o en la zona 1, las calles de Arechondo, Caridad y Satistegui, que tras un análisis técnico y a la vez también de las sugerencias a las aportaciones que se recogieron de la ciudadanía, pues ha sido incluido en esta nueva propuesta. Tenemos también, por ejemplo, la sugerencia que nos realizasteis que evaluásemos la eliminación de la zona express
planteada en la explanada sobre la estación del metro de Algorta y efectivamente ha sido modificada y se ha llevado a la zona de Telleche. Podrán venir aquí y decir lo que quieren, pero el consenso y el diálogo por nuestra parte sí se ha intentado. Hay un grupo de enmiendas que hacen referencia a la inclusión de las nuevas calles, enmiendas con el número de registro 6594, 6595 y 6596. Con todas estas propuestas se pierde de vista el objetivo principal de la OTA, que es impulsar la rotación de vehículos en aquellas zonas céntricas y comerciales con el objetivo de dinamizar dichos centros urbanos. Las calles propuestas por ustedes en la zona 1, Ambot, Osarri, Jata, o como en la zona 2, Manuel Smith, Negubide, Cervantes, son calles en zonas meramente residenciales, que están alejadas incluso de un posible efecto corona que se pueda ocasionar y, por tanto, no procede incluirlas. Es diferente la necesidad que pueden tener los barrios de Santana y de Romo, que vienen soportando, tanto en la movilidad como en el aparcamiento, una presión por la actividad desarrollada o por el déficit de aparcamiento del municipio colindante. Enmienda con el número de registro 6597, donde se indica incluir las parcelas de aparcamiento situadas en el puerto deportivo de Guecho en la ordenanza. Deberían de saber que no puede ser aceptada. El puerto deportivo de Guecho no puede ser integrado en el sistema de OTA municipal, por cuanto es un bien de manial perteneciente a la Autoridad Portuaria de Bilbao y cuya explotación económica está asignada a una entidad privada. Enmienda con el número de registro 6598, donde se indica crear una nueva zona en la playa de Azcorri. No va a ser aceptada la enmienda, tiene una zona muy limitada de estacionamiento de vehículos y apenas hay plazas para que sean reguladas, por lo que no está justificado de momento su regulación. Enmienda con el número de registro de entrada 6599. Respecto a que sea gratuito el estacionamiento durante el mes de agosto, los datos recogidos de los indicadores del servicio de estacionamiento regulado nos indican que, a pesar de la mayoría de los residentes se encuentran fuera de nuestro municipio, sigue existiendo una demanda de rotación que debe de ser atendida. Por tanto, no va a ser aceptada. Y con ello continuamos con las enmiendas presentadas por Elkarrekin Podemos. La enmienda con registro telemático 6620, que indica que se retire el orden del día para que sea debatido de manera más amplia y sosegada, y teniendo en cuenta las aportaciones que puedan realizar los grupos municipales de la corporación. Ante esto, solo puedo indicar mi sorpresa. Los artículos modificados fueron facilitados y enviados hace más de un mes. Pero como he dicho en la enmienda que ha presentado a la totalidad el Partido Popular, llevamos hablando de la materia desde finales del año pasado, 2020. Además, la última reunión que mantuvimos este mismo mes, en concreto el 9 de junio, les pregunté si querían hacer alguna aportación o alguna modificación a la ordenanza. Tuvieron la oportunidad y no recibí ninguna. Únicamente estuvimos hablando del lenguaje inclusivo del texto, que ya ha sido revisado, igual aún queda todavía algún fallo por detectar y que antes de su publicación haremos la revisión. Pero todas estas enmiendas que vienen a presentar hoy de manera precipitada han tenido la oportunidad de debatirlo de manera más amplia y sosegada, tal y como reclaman en vuestra propuesta, en vuestra enmienda. Continúo con la enmienda con el número de registro 6622. En el expediente obra informe de género y lo han tenido a vuestra disposición desde que se mandó la convocatoria de la Comisión de Territorio. Por lo tanto, si hubieran examinado el expediente, se darían cuenta que sí hay un informe de género y no hubieran presentado esta enmienda. Enmienda con el número de registro 6623. No va a ser admitida por una razón que deberíamos estar todos de acuerdo. Lo que buscamos dentro de los procedimientos administrativos es la agilidad y la efectividad. Si cada vez que tengamos que realizar una modificación hay que tratarlo a consideración plenaria, no es ni operativo ni ágil. Enmienda con el número de registro 6625, donde se hace referencia al número de tarjetas limitadas por vivienda. En principio no va a ser admitida. No obstante, estaremos pendientes de las solicitudes o la demanda que pueda darse en función que se vayan recogiendo de esa demanda, de esas solicitudes. Y, en cualquier caso, estaríamos abiertos a una modificación puntual que pueda darse en un futuro para adaptarlo de una manera más conveniente. Continúo después en el siguiente turno. Hurrengo txandan jarraituko dut. Uribe de la Espriella, zeurea da txanda.
Gracias. Bueno, brevemente voy a proceder a comentar nuestras enmiendas parciales. Labur-labur, emendakin partzialak eta PPren bozkaren ingurukoak esango ditut, baina azkar-azkar Gonzalori erantzun nahi diot, berak esan du genero ikuspegia antza emakumentzako tarifa bereziak sartzea dela, eta ordenantzan genero perspektiba sartzea ez da hori. Zeharkako moduan egoeren ebaluazioa egitea da emakumeak kalte ditzakenean. Edo kontuan hartzea zer nolako eragina izango duten politika publiko hauek emakumeengan. Datu desagregatua kontuan hartuta. Beraz, ez gatoz bat esan nahi aldetik, eta hori esan beharra dago. Gure emendakin partzialak dituzuenez, labur-labur arituko naiz. Parkinen azterlana komentatu dut, hizkera inklusiboa erabiltzeko esfortzua egiten ari dela badakit, baina berriro sartu dugu. Beste emendakin partzial bat, alkatetzaren eskumenen inguruko ez da berria, bileretan esan dugu. Osoko bilkurak erabakian hartzaren inguruan aritu gara gure emendakinean, badaudelako erabaki batzuk ez direlako osoko bilkuran hartu behar zirenean. Bileretan hainbat aldiz aipatu diogu, arloko zinegotziari, izapide guztiak, edo informazio guztia emateko, azken finean, informazio ez da modu argian idatzita egoten, beste bilera askotan, azkenengoan baita ere, mai gainean jarri dugu behar izan bat, beste eredu batzu behar ditugu, ez familiena baizik eta bizikidetza unitateena. Romo inguruan esate baterako, ikasle asko daude, edo migratzaile asko, pisu partekatuetan bizi dira, behar bada bizpairu, eta haiek ere behar bada tarifa desberdina behar dituzte. Bestalde, arlo telematikoa kontuan hartzea ondo iruditzen zaigu, baina argi gera dadin. Pandemia dela eta izapideak aurrez aurre zen bulego elektronikoen bidez egin ahalko dira. Eta zehapenei daukienez, ikusi dugun nahiko igo direla eta desberdintasun txikia zegoela zehapen larriaren, arinaren eta oso larriaren artean, eta horregatik aurkeztu genituen emendakin hauek berez ez dira oso larriak. Osotasunari egindako emendakina azken finean arreta gure ganatzeko da eta konturatzeko, eta bestalde, ber denbora dudan alderdi popularrari erantzuteko. 6 eremua epatu du Aizkorrirako eta gu plantamendu horren aurka gaude. Hemen egokiena kotxe gutxiago egoteko aukera sustatzea da. Gai hori eztabaidatu beharra dago, udal honetan, baina ez dugu emendakin batekin konponduko gauza askoren inguruan eztabaidatu behar gara. 600 pertsonako aforo bat parkin txikian, ikusi beharko dugu aforo hori egokiena den, horrelako leku baterako. Ibarbengoa pasealekuko parkinaren inguruan eraritu behar gara. Mikrobusa zerbitzua jarri hondartzetarako esate baterako. Baina, uste dugu emendakina ezin dela onartu. Bestalde, doakotasunaren inguruan, abuztua aipatu da, doakoa izatea, horren kontra bozkatuko dugu, gainerakoa da jendeak autoa gutxiago erabiltzea, auzoetarako, eta uste dugu oraindik disuasio tresna dela, eta horregatik kontrako bozka emango dugu. 5 eremuko inklusioen inguruan. Gure ustez, aldaketa puntualak egin daitezke beste kale batzuk barne hartzeko, baina bat gatoz, osoko bilkuran esandakoari, hemen kirol portua dago tartean eta ez da gure eskumenekoa. Uste dugu bestelako kudeaketa bat dela, kirol portuko jendearekin hitz egin behar dela, eta 4 eremuari eta espres parkinari dagokionez, Sarajevo eremuan, hemen ere eztabaidatu behar dugu aurkeren inguruan. Baina kontrako bozka emango dugu, izan ere bertan aparkatzen duten pertsonak, Sarajevo etorbidean, ez dute egiten merkataritzara joateko,
etxeetarako baizik. Kresaltxo eremuan ere gainera rotazioa jarriko da, eta bueno, rotazio espresa jartzen badugu aparkaleku pertsonal onak ez dira egongo. Berriro diogu, landu behar da hau, hitz egin behar dugu, eta ez du uste presekin egin behar dugunik. Bigarren eremuari dagokionez, kontrako bozka emango dugu emendakin horren kasuan ere, eremu horretan ez dagoelako saltoki askorik, eta lehenengo eremuan, Bidezabal inguruko kale batzuk sartzeari dagokionez, kasu horretan bai rotazioa jarri daiteke, batez ere Arriguna Garantz, eta kasu honetan beraz abstenituko gara. Osotasun hori egindako emendakinaren kasuan, abstenituko gara, puntua kentzeko behar izan ikusten dugulako, baina badaude aldi berean arrazoi batzuk aurkezteko, beraz abstenituko gara. Hala ere, maitzen mesedez, hala ere, Alderdi Popularrari izan behar diogu, neurri rekaudatorioa den ikuspegi hori ez dugula partekatzen. Kale gehiago sartzea, bueno, esaten duzu gero neurri rekaudatorioa dela, baina kale gehiago sartzen dituzu gero, beraz ez da justifikazio koherentea, bitxia da. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta Elorza jauna, zeurea txanda. Sí. Voy a tratar de terminar de exponer mis enmiendas. Bueno, saiatuko naiz, nire emendakin partzialak azaltzen bukatzen, eta gero saiatuko naiz zuek taldekideek esandakoari erantzuten. Plazas. Y por eso proponíamos en primer lugar que Islaria kabinara ekarri ez diguten testu bat irakurtzen dagoenez ezin dugu kalitatezko zerbitzua bermatu. La zona del antiguo golf lo vamos a atascar, como ya está hoy atascado, y lo vamos a sobreabundar de más coches cuando esta zona de OTA se cree en Romo y a su vez esta zona del antiguo golf quede fuera de la zona de OTA. Como decía antes, las soluciones tienen que ser integrales, sobre todo en Romo, donde nos faltan plazas. Tendremos que pensar, aparte del parking de rotación express en la zona de Sarajevo, aprovechar las obras de la Nagusi, aprovechar el parking el espacio de Sarajevo para crear parkings, en el caso de la Nagusi subterránea, en el caso de Sarajevo en vertical. En cuanto al artículo, en cuanto a la enmienda que presentamos de Eriaga, proponemos su ampliación al espacio comprendido entre las calles H. Colandita, Bajada de Eriaga y Avenida de Algorta. La razón es muy sencilla. Si nos limitásemos a implantar una OTA estival en el paseo de Eriaga y Paseo Marqués de Reyluce, solo conseguiríamos trasladar el problema del sitio, con el perjuicio que ya hoy existe para los vecinos de la zona citada. Y prueba de ello ha sido que durante la primavera y verano de la pandemia esas calles estuvieron atestadas de coches de no residentes, con el perjuicio para todas las personas que residen en esa zona. Y no solo trasladamos el problema, lo incrementamos con aquellos que incluso teniendo sitio en la zona de OTA prefieren no pagar y aparcar en zonas gratuitas. Lo mismo podemos decir del puerto deportivo. Si no hacemos extensiva la OTA a esa zona, crearemos un verdadero caos, ya que todo el mundo querrá aparcar en esa zona gratuita. Cabe hacer aquí una reconsideración sobre la oportunidad del autobús urbano, porque como decía la concejal de este ramo del equipo de gobierno, efectivamente tenemos que de alguna manera potenciar el transporte público. Si no lo creamos es difícil potenciarlo. Y refiriéndome precisamente al comentario que ha hecho del puerto nuevo, Portu berriari dagokionez, tratamendu bat aplikatu da Getxo Hub sortzeko eta gauza bera egin daiteke kasu honetan. Bestela, 2 urteko epea daukagu eta horretan aukera izango dugu portu berrian nahi duguna egiteko. Lehengoratuko delako. Beraz, aukera daukagu konponbideak bilatzeko eta gune horretara tao edatzeko. Lo referido en la zona de Aizkorri iba... Aizkorriri dagokionez irakurriko nuen, baina prentsan dagoena erabiliko dut. Aizkorrin badago arazo bat, oso arazo larria gainera. Guk uste dugu arazoaren parte konpon dezakegula taorekin. Nola ez, argi dago, arazoa ezin dela erabat konpondu, osoko emendakinean jaso den bezala. Konponbideak integralak izan behar direlako. Lantzadera bat ezar daiteke ibarbengoatik eta beste neurri batzuek ere noski arin dezakete arazoa. Ez dakit taok arinduko duen arazoa, baina edonola ere zerbait egin behar dugu. Gure ustez, tao eta beste neurri batzuk aukera ona izango lirateke gaur prentsan agertzen dena konpontzeko. Hala,
tarifei eta prezioi erreparatuz, guk proposatzen dugu abuztuan hondartzak guneak ez diren guneetan eskobratzea, abuztuan esan bezala. Oso erraza da arrazoia, abuztuan soberan daude lekuak aparkatzeko, beraz ez dago arazorik. Hala, kobratzen saiatzen bagara, noski, bilketa sedea, baino ez dugu izango. Hau da, dirua bildu besterik ez dugu nahi izango. Eta bai, aitortu behar dugu elkarrizketak izan genituela, eta ekarpenak egin genituela, eta ez aipatu Enbarkadero kalea. Oso kale txikia delako eta atari bakarra dagoelako. Garajea du eta 8 bizilagun daude. Beraz, ezin da aitzakia hori jarri. Hala, ez esan oso onak izan zaretela, txistea ematen duelako. Zuek esaten duzue, txandakatzea indartu nahi duzuela, baina nola indartuko dugu txandakatzea gune horietan baldin eta tao eremuetan egongo badira, inguratuta egongo badira, tao eremuez eta gune horietan lantegin adibidez, edo golf zaharrean adibidez, arazo larriak izango dituzte egoiliarrek zergatik, inbadituta egongo direlako langileek bertan aparkatuko dutelako edo beste batzuek ez dutelako tao ordaindu nahi. Hala, inguratuta geratuko dira pertsona horiek, tao inguratuta, baina kasu horietan ez da txandakatzerik egon. Zein da bideragarritasunaren eta autoaren arazoa? Asko handiagoa da eta ez da konpontzen taorekin, berrikusi behar da tao, noski. Baina askoz zabalagoa izan behar da ikuspegia, hauze mozorro bat da, arazoa, hauze da, autoak ditugu eta ez dugu aparkalekurik, baina arrazoia simplea da. Hala, gero eta aparkaleku gutxiago ditugu, eta ez duzue parkinik sortzen, eta gero eta bidegorri gehiago daude. Ni presnago garraiobide edo zerbitzu publikoak erabiltzeko. Zein da hartu beharreko autobusa Ereagako hondartzara joateko, zer egin behar da Romon? Zein da hartu beharreko autobusa? Oinez joango da edo bestela ezin da joan. Hala, adin batekin ezin gara joan oinez Ereagaraino, eta ez dugu behar ordaintzera, besterik gabe. Hala, gerta daiteke sopelako egoiliar batek hondartzara joan nahi izatea, agian horrek ez dauka aukerari patinetez joteko edo autos joteko, baina sopelakoa denez ez dugu ordaintzen eta hemen behartzen dugu jotera eta ordaintzera eta ez duzue beste aukerarik ematen. Hala, uste dugu bideragarritasuna eta bideak berrikusi behar direla getxon, azpiegiturak behar ditugu, erabili behar ditugu parking gehiago, eta sortuta daudenak erabili behar dira, konponbideak bilatu behar ditugu, eta ez soilik bidegorria, baina badakizu zergatik, egoiliarro, gero eta adin gehiago dugu, gero eta nagusiagoak gara, getxostarrok eta aldapa asko daude getxon, hotza egiten du getxon eta gainera euria egoten da maiz eta guztiok ezin dugu bizikleta erabili edo patinetea erabili. Esan bezala urte asko ditugulako eta gero eta gehiago gainera. Mi esker. Eskerrik asko, 3. txandara pasatuko gara, 4 minutuko txanda. Beraz, Uribe de la Espriella Andrea, zeurea da txanda. Gracias. A ver, eskerrik asko. Keskatuta gaude erantzun batekin. Hala, saileko buruak erantzun bat eman du Aizkorriri buruz. Emendakin batekin ados gaude, naiz eta aurka bozkatuko dugun Alderdi Popularrarekin ados gaude. Esaten da ez dutela onartzen momentuz oso plaza gutxi direlako. Momentuz horrekin nahiko keskatuta gaude. Eta jakineko genuke zer esan nahi duen horrekin. Pentsatu duzue aparkaleko gehiago jartzea eskuartzeren bat egin nahi da? Plaza gehiago edukitzeko Aizkorrin? Hori oso kezkagarria da guretzat, batez ere ez dakigulako zeintzuk diren zuen asmoak apoari dagokionez gune honetan. Hala, genero ikuspegiari dagokionez txostena aipatu da, eta horri dagokionez hau esan nahi dut. Ez diguzue bidali txostena. Bidali diguzuela esan duzu eta ez dugu aurkitu ziurazki, ordenantza guztietan bezalase, jarriko du ez dela beharrezkoa genero ikuspegia txertatzen duen testua, idaztea, egin daiteke eta hori eskatzen dugu. Bete beharra ez dagoenik ez du esan nahi aukera galdu behar dugunik, eta azkenik argi utzi nahi dugu oso komendakina egin dugula ikuspegi eraikitzaile batetik, fokua jartzeko 2 puntu horietan. Izan ere, uste dugu ezaiela horiei erantzun bileretan, informazio batzordetan, ez da osoko bilkuran ere eta hori dagokionez. Hala,
presioen eta azterlanaren inguruan ari naiz, eta guk uste dugu hori egin daitekeela. Guk uste dugu, gaur egun, ez dela azterlana egin naiz eta PEMUS daukagun, guk ez dugu hori bilatzen. Gure helburua da, aparkalekuaren arazoa aztertzea getxon, batez ere kontuan hartuta zeintzuk diren gure aukera guztiak, eta kudeatzeko, ez Manuel Gaintza parkina kontuan hartuta, San Nikolasekoa utzik dagoela, kontuan hartuta Ibarbengoakoa utzik dagoela, eta arazo askot daudela parkalekuekin gune askotan, hau da, ibilgailuak daudela egon behar diren eslekuetan aizkorrin bezala, edo ibilgailuak kendu behar ditugula hiriguneetatik, klima aldaketaren legeak esartzen duen bezala, izan ere emisio basuko guneak behar ditugu, eta uste dugu azterlana beharrezkoa dela, eta horregatik emendakina aurkeztu dugu, gure helburua delako hori motibatzeko, funtsean hori da esan beharrekoa, eta eskertuko dugu zuen babesa emendakin guztietan, eta tamalgarria da aukerarik ez edukitzea gai honetan sakontzeko, mila esker. Eskerrik asko, Aio jauna, ez, EH Bildu, Bildosola jauna. Bai, nire bai ez naiz luzatuko, baina argi geratu da hemen, azkenengo interbentzioak entzun da, bai dirudela aldaketa honek, azterketa sakonagoa behar duela eta agian monografiko bat izan beharko lukela. Gero, aldaketa partzial guztietan, zuzenketa partzial guztietan ez naiz hartuko, batzuk bai arreta eman digute, adibidez algortanen zonalde alditzarena, areetako edo itxubaltzitan esartzeak, uste dugu zonalde horiek handitzeak azterketa sakonagoa eta zintzoagoa behar dutela, gainera jatorriz ez da eman parte hartze baldintza, beraz hor abstenituko gara. Eta hori bai epatzekoa eta oso gai serioa ona ekarri dena noizbait eta ekarriko dena berriro ere, uste dugu Askorriko zonaldean gertatzen ari buruzkoa. Askorrin ota esartzaren nahia, guk ez dugu ikusten hori ez delako gure eredua. Guk Askorrin ez dugu nahi trafikorik, ez dugu nahi kotxa gerturatzea, eta uste dugu bertan behar dena, garraio publiko indartsu bat dela, eta besterik ez. Horrota sartzeak, agian trafikoa mantendu da handituko luke, kanpoko jendea etorriko litzateke, eta orduan ez dugu ikusten. Gero, Elkarrekin Podemosek agerian utzi du ordenantza honek, oraindik ere kontuan hartu beharreko baldintzak edo aldagiak sartu behar dela ekuazioan, beraz. Aipatzekoa ere, hizkuntza esklusibo dena ekarri dugula, eta harritzekoa ere, 2021. Urtean, moldatzen den ordenantza batean, hori eskatu beharra zuzenketa bidez, gure ustez penagarria ikusten dugu. Zer esanik ez, euskerari ematen zaion tratamenduari. Podemos ekarritako isunen zuzenketan, euskeraz egindako itzulketak guk uste berrikusketa sakona behar duela, eta hori ikuseta, uste dugu ordenantza osoa berrikusketa sakona behar duela euskeraren aldetik. Eta bukatzeko, esango dut, hemen aldaketa edo Podemos ekarri du zuzenketa moduan, alkatetzari ematen zaion boterea. Berriro ere ikusten dugu hemen udal gobernua daukan jokatzeko era, eta udal gobernua daukan nahi duena edo bere nahia agerian uzten digu. Alkateari nahi einako boterea eman eta oposizioari inolako aukerarik utzi. Lotsagarria benetan, eta horregatik eta guztiagatik puntuari ezetza bozkatuko diogu. Eskerrik asko, Elorza jauna. Gracias otra vez, señora alcalde. Eskerrik asko berriro ere alkate anderea. Lehenik eta behin, ahaztu zait lehen aipatzea. Ez diot, Aio jaunari zerbait esan. Eta gustatuko litzaidake hori gogora ekartzea. Ezin ditugula kale berriak gehitu lizitazioa dagoeneko egin delako, esleipena dagoeneko egin delako, zerbitzua esleitu delako. Horregatik gustatuko litzaidake gobernu taldearen jarrera salatzea. Logikoa izango litzateke lehenik eta behin ordenantza aurkeztea eta gero esleipena egitea. Zergatik? Konfiantza asko dutelako, bere soberbian eta dena kontrolatuta dutela pentsatzen dutelako, nahi dugun egin dezakegu eta nahi dugun ordena aplika dezakegu naiz eta estetikoa ez den, mesedez, mantendu estetika, ekarri ordenantza eta gero egin esleipena, hori politagoa izango litzateke behintzat. Nola nahi ere realistak izan behar gara, getxostarrak dira eta bere premiak direnak dira, ala,
talde guztiak entzun ostean, beharrezkoa hauzet da. Garraiobide publikoa betu behar da, eta hiri autobus bat behar dugu. Askotan eskatu dugun bezala, legegintzaldi askotan eskatu dugu Alderdi Popularretik autobus hori, eta ziurazki, gaur aipatutako arazo asko arinduko lirateke baldin eta garraiobide publiko ona izango bagenu gure auzoen artean. Azkenik, gustatuko litzaidake zerbait esatea, gobernu talde osoari, benetan. Kontuan hartu herritarren adina, zeintzuk diren gure ingurua barrak eta gure udalerriko klimatologia ere bai, mesedez. Elkarrekin Podemosekoi, hauze esan nahi diet. Agian ez gaude erabat adosuen emendakinekin, baina hobe da positiboa nabarmentzea eta horregatik guztiagatik positiboa handiagoa denez, alde bozkatuko dugu guztietan, mi esker. Eskerrik asko. Ocio Anderea. Bai, eskerrik asko. Bueno, voy a continuar con la enmienda de registro 6624. 6-6-2 emendakinarekin jarraituko dut, irakurketa errazari dagokionez, argi daukagu gure atxikipena. Hala, gardentasunarekin bat egiten dugu eta irakurketa erraza bermatzeko printzipioarekin jarraituko dugu, baina jakin behar dugu maila bikoitzean gaudela ezarpenari dagokionez. Hala, araudi zedapen desberdinak bete nahi ditugu eta berriei dagokienez argi dago mandatu bat dela, baina egungoei dagokienez kontuan hartuta premia hau hori egin behar dugu apurka. Eta berrikusi egin behar dira, artikuluak esartzen duen bezala. Barkamen eskatzen dugu, baina irakurtzen denean ezin dugu interpretatu. Si bien adquirimos el compromiso de que en la medida de que se vayan revisando esta ordenanza y se haga un esfuerzo de incorporar el criterio de lectura fácil para facilitar su cumplimiento para toda la ciudadanía. Enmienda con el número de registro 6626. En la ordenanza viene únicamente indicado que se deberán realizar las gestiones a través de los medios habilitados por tal efecto, pero será cuando se abra el periodo de solicitudes de las nuevas tarjetas residentes o cuando se tengan que actualizarlas, cuando se especifique a través de qué medios se pueda realizar la gestión. Es más, se está habilitando que vaya a ser a través de 3 canales, la presencial, el telemático y por teléfono. Y tal como nos indica también la Ley 39/2015 del Procedimiento Administrativo Común de las Administraciones Públicas. No deja de sorprenderme que llevemos toda la mañana escuchando a la oposición, reclamando la participación, la colaboración, la búsqueda del consenso a los reglamentos, a las ordenanzas que elaboremos. Pero la fotografía, en mi opinión, es otra. Donde quieren que se les escuche es en el Pleno, buscando únicamente el protagonismo del momento, porque cuando se les ha pedido trabajar, se les ha facilitado la documentación y se les ha dado tiempo, no lo han aprovechado. Estoy segura que si todas estas enmiendas, todas estas propuestas se hubiesen presentado en tiempo y vuelvo a indicar, comenzamos a hablar de esta materia. Gai honen inguruan hasi ginen hitz egiten 2008ko urrian, 9 hilabete igaro dira ordutik hona, eta epe barruan aurkeztu izan balira, ziurazki adostasuna lortuko genukeen, baina errazagoa da hau egitea, rodilloa aplikatzen dugula esatea. Askoz errazagoa da minutu bat bilatzea plenoan, eta eztabaidatik kanpo gustatuko litzaidake zerbait esatea amaitzeko. Hala, puntua onartuko da osoko bilkura honetan, eta honekin beste aurrera pauso bat ematen dugu hartutako konpromisoak betetze aldera. Horrela, konponbide berriak sustatuko ditugu aparkalekuaren eremuan eta hori dagokionez. Hala, tau guneak handituko dira, eta lehenengo momentutik hori lehentasun bat izan da udal gobernu honentzat, eta espero dugu proposamen hauek nabarmen hobetzea mugikortasuna. Hala, mugikortasun hau bat dator beste proiektu batzuekin, eta horiek laguntzen dute udalerri gero eta jasangarriagoa eraikitzen. Beharrezkoa da hiria eraikitzen jarraitzea. Atseginagoa izango dena oinezkoentzat. Garraiobide publikoaren erabilera sustatzea, txandakatzea sustatzea aparkalekuetan eta saltokien, ostalarien eta bizi kalitatearen aldeko mugikortasuna sustatzea getxon. Balioan jarri nahi dugu nola lan egin den azpiegituren sailetik, hori egin delako ekarpen guztia jasotzeko, herritarren proposamena jasotzeko, horrela guztion zerbitzua izan dadin eta ahalik eta adostasunik handiena lort desan. Mila esker. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara. Lehendabizi orotarako emendakinak bozkatuko ditugu. Beraz, Elkarrekin Podemosekoa 23-664 aldeko bozkak,
Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak. Eta orain Partido Popularraren horretarako emendakina bozkatzera pasatuko gara. 23-6-12. Aldeko bozkak, Partido Popularra eta EH Bildukoak ditugu. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-koak. Abstentzioak, Elkarrekin Podemos. Eta honekin, emendakin partzialak botatzera pasatuko gara. Lehendabizi, Elkarrekin Podemosekoak bozkatuko ditugu. Beraz, 23-6-6-5 aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 23-6-6-6 aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. 23-6-7 aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoa. 23-6-8 aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Bai? Bale. 23-6-9 aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak. Eta Elkarrekin Podemoseko azkeneko emendakin partzialak, 23-6-71 aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Aurkakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Orain Partido Popularraren emendakin partzialetara pasatuko gara. 23-6-13. A ber, 6-2, parkatu. Bai. 6-2, 23-6-2. Bai, nik saltatu dut. Aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta orain bai, Partido Popularren emendakin partzialetara pasatzen gara. 23-6-13 aldeko bozkak, Partido Popularra. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. 23-6-14 aldeko bozkak, Partido Popularra. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea eta Elkarrekin Podemos. Abstentzioak, EH Bildu. 23-6-15 aldeko bozkak, Partido Popularra. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ PNV eta Elkarrekin Podemos. Abstentzioak, EH Bildu. 23-6-16 aldeko bozkak, Partido Popularra. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. 23-6-17 aldeko bozkak, Alderdi Popularra. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV, EH Bildu eta Podemos. Eta azkenekoa 23-6-18 aldeko bozkak,
Partido Popularra, kontrakoak, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV eta Elkarrekin Podemos. Abstentzioak EH Bildu. Eta honekin batera 97. puntua bozkatzera pasatuko gara. Beraz, puntuaren proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV-koak ditugu, kontrakoak, aurkakoak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Vale. Bueno, dazioetara pasatu aurretik etenaldi itxu bat egingo dugu, hau ere aireatu behar dugu. Orduan, 20 minutuko etenalditxo bat egingo dugu, bale? 12:55 dira, 20 minutu puntu-puntuan hasiko gara. Ordu batak eta laurdenetan hasiko gara. Bale? Eskerrik asko.
Bueno, hasiko gara. Venga. Forum. 98. puntua. Hainbat dekreturen berri ematea, transferentziak erabiliz aurrekontuak aldaraztekoak. Batzordaren proposamena, hau da, jakintzak ematea transferentzien bidezko aurrekontu aldaketaren dekretuetaz. Bertan zerrendatzen dire, zenbakiak eta kopuruak. Bai, Uriarte jauna, zeurea txanda. Bai, Alkate Andrea, eskerrik asko. Egindako 3 transferentzien berri emango dugu, aurtengo ekitaldiko 7, 8 eta 9. Lehenengoa, gizarte kohesioaren arloan, bereziki eskuhartze soziokomunitarioaren arloan, egindako diru laguntzak antolatzeko planteamendu berriari erantzuteko aurrekontu antolaketari dagokio. Horren berri, emanda gizarte kohesiorako informazio batzordea guztira, 126.000 euro, 720 euro. Bigarrenaren jatorria kreditu globala da eta legegintzaldi planaren kudeaketa eta jarraipena kontrolatzeko eta getxokinez 2021 programaren betearazpenaren jarraipena egiteko tresna bat ezartzea bideratzen da. Guztira, kasu honetan, 18.000 euro. Hirugarrenak, kulturetxearen aurrekontuaren barruan, soinu aparatu bat erosteko helburua da, zenbatekoa, ia 1.000 euro. 2021ko udala aurrekontu orokorrean, orain arte egin diren aurrekontu partiden arteko 9 transferentziek, 364.652 euro egiten dute. Hau da, guztikoaren 0,30. Beraz, gainerako 0,89,7 hasieran aurreikusitako baldintzetan gauzatzen jarraitzen da. Norbaitek hitza hartu nahi du? Bai, Amiba Anderea. Bai, eskerrik asko. Bueno, en este punto queremos comentar de forma breve 2 cosas. Puntu honetan, labur-labur, esan nahi dugu lotxagarria dela 18.000 eurotik gorako kostuarekin gobernantza diseinua kontratatzea, jakindarlo bakoitzak hilabeteak daramatzala burutu beharreko ekintzak lantzen eta gainera jarraipen maila oraindik ez da batzartu. Hain zuzen ere, hortxe bermatzen da betetzen dela eta ez erakunde pribatu batetik. Horrek zer pentsatzera garamatza kontrola gobernua berak ez duela arlo teknikoekin batera egin. Bestela ez dugu zergatia ulertzen. Ikusi dugu dejadez handia duzuela zuen lanean, kudeaketan, eta badirudi hor lizitatzeko eta guztia arlo pribatura bidaltzeko baino zaudetela. Bestalde, ez nago ados esandakoarekin, esan duzu gizarte kohesiotik aurrera pausotzat dutela sektore desberdinetako kolektiboentzako laguntza guztiak deialdi bakarrean sartzea. Hori ez da adostasun teknikoa, ez du gainera laguntzen sektore desberdinak ikusgai egiten, behar izanak kontuan hartunda eta gainera guk uste dugu kolektiboak kanpo geratuko direla deialditik. Hala funtsik gabe geratuko dira hien proiektutarako eta bizirik irauteko. Lehiakortasuna proiektuen artekoa sustatzen da eta batzuntzat arazo izango da. Garapenerako lankidetza, berdintasuna, immigrazioa, kulturartekotasuna, gazteria, hezkuntza, sartze aktiboa, gizarte zerbitzuak, horiek bezalako kontuek, diru laguntza propioa behar dituzte, ezin dira guztiak zaku berean sartun deialdi berean. Era berean deigarria iruditu zaigu gizarte zerbitzuen arloko koordinatzailearen txostenean esaten dela, deialdi horiek diru laguntzen plan estrategiko aldatzen dutela. Izan ere, diru laguntza hildoak zein aurrekontu partidak, gizartean esku hartzekoak, gizarte zerbitzuek eta beste entitate kolaboratzaile batzutara pasatzen direlako. Berez ez da asko galdatzen, oinarriak unifikatzen dira, eta gainera ikusi dugu gomendatzen, diru laguntzen planean gomendatzen den hori ez dela betetzen, guri askotan esan digute, aldaketaren bat eskatzen bagenuen diru laguntza bateterako zaila zela,
plan estrategikoan ere aldatu beharko litzatekelako. Beraz, azpimarratu genuen, bi desadostasun horiek ditugulako. Gaur ez dut bozkatu behar, baina hori ze azpimarratu nahi nuen, eskerrik asko. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Bueno, esta propuesta que se trae hoy está haciendo cuenta. Kontu emate honetan beharrezko diren kreditu aldaketak ageri dira. Gizarte kohesioaren arloko dirulaguntzak aldatzeko proposamen hau luze azaldu genuen pasaren asteko informazio batzordean eta gaur deialdi bakar bat aurkezten dugu gizarte kohesioaren arloan proiektuak egiten dituzten erakunde guztientzat. Ez naiz luzatuko, egun luzea dugulako aurretik. Uste dut argi geratu zela uste duguna batzordean, baina esan beharra dut kreditu aldaketa hauek ezinbestekoak direla, ildoak bateratzeko, inbertsio handiagoa lortzeko, eta taldeek zalantzak izan arren hortxe dituzue zifrak, azaldu genituen hobeto ulertzeko, eta esan bezala 100.000 eurotik gorako inbertsioa egingo da, ikuspegi feminista eta aniztasunarena txertatu da, proiektu berrien finantzaketa bermatzen da, eta epe luzerak justifikatzeko aukera ematen da erakundeentzat. Diru laguntzak, zalantzarik gabe, erakunde sozialekin elkarrizketan egoteko edo harremanetan egoteko tresna egokia dira, eta honek guztiak emaitza ona ematen du. Hemendik eskerrak eman nahi dizkiet langile teknikoei, eta espero dugu emaitzak ekitaldia bukatu bezain pronto izatea beste erakundekin batera. Jauna. Bai, gure puntu honetan bi kreditu transferentzia aipatu nahi ditugu, batetik Getxo ekinez gobernantza eredua diseinatzea eta legegintzaldoko planen kudeak eta helburua duena, 18.150 euroko transferentzia bat da, eta kontuak kasu honetan egia esateko ez da dirua, baizik eta helburua eta aukeratutako enpresa. Bitxia iruditzen zaigu dal honen funtzionamendua ondaka langile izan da, legegintzaldiko planaren jarraipen egiteko kapaz ez izatea. Ez da ere gobernu taldearen aholkulariak eta horretarako enpresa bat kontratatu behar izatea. Eta beste kontua da Getxo ekinezen egingo zuena. Argi geratu behar da, hau ez dagoela Getxo ekinezen markoan adostuta. Horrelako diusa auketak espaititu ontzat ematen. Baina Getxo ekinezen bai adostu zen gobernantza partekatu bat. Eta Getxo ekinez sinatu genuenean, gobernutik esan zenuten 2 edo 3 bilera egongo zirela planari jarraipena egiteko, eta lehenengo bilerarako denbora eskatu zenuten bileraren edo hartutako neurrien eraginkortasuna ezagutzeko. Ekaina aipatu zenuten lehen bilera egiteko. Hilabetea bezala. Gaur ekainak 24 eta bilera horren berririk ez da, baina enpresa batentzako dirua bai. Eta nor da enpresa hori? Ezin aipatu gabe utzi kontratua CNMCek 6 milioi eurorekin zigortutako aholkularitza enprese barruan dagoela. Antza, batzuei, horrelako kontuak ez dizue azola. Pero a nosotros sí nos importan. Guri bai azola zaigu, oso zaila da sinestea lehiaren euskal agintaritzak zehatutako eta salatutako enpresa bat kontratatzea honetarako. Eta ikusi dugu multatu eta kontsultatu direnetako bat udalaren kontratu bat jasoko duela. Gizarte kohesio arloko diru laguntzak ordaintzea helburu duena. Gizarte kohesio arloko zinegotzia korrika eta presaka eman zuen prentsaurrekoa. Diru laguntzak hobetzen zirela eta handitzen zirela zateko. Berak, bideo promozionala deituko dio prentsaurreko bati. Baina prentsaurrekoa da komunikabidek ez badira saltzen ere bai. Gu gure kontuen arabera eta kontuan izan da oraingoan gazteri arloko, berdintasun arloko eta immigrazio arloko diru laguntzak deialdi bateratuan sartzen direla, saldu dena ez datorrela bat errealitatearekin esan dezakegu. Diru gehiago dagoela dio, baina hori da, aipatu arloak ez badira kontuan hartzen. Arlo guztioien kontuan hartuta murrizketa egon dela esan dezakegu. 80.000 euro inguruko murrizketa bat. 315.000 euro inguruan izan ziren iez, eta aurten 226.000 euro izango dira. Eta hortaz gain, beste arrisku bat are larriago ikusten duguna. Eta da, arlo batzuen invisibilizazioa eta izaera galtzeko arriskua. Orain arte, nortasun propioa zuten gazteria, berdintasuna eta immigrazioa gizarte kohesioaren barruan sartzen dira. Hitz politez, enpaketatuta, baina errealitate gordina oso bestelakoa dela uste dugu. Batzordean, arloko zinegotziak esan zigun guk ez genuela ulertzen, gauzak ez zirela horrela,
ez genuela arrazoirik, eta hori demostratzeko informazioa bidaliko zigula. Hemen gaude, informazio horren zain, oraindik ez baitugu jaso. Aurretik batzordeari informazio ukatu zitzaion, eta ondoren baita ere ikusten denaren arabera. Y por mucho que ahora nos digan que esto se ha tratado... Eta esan arren, hau, luze, eztabaidatu dena da, gazten elkartekin egindako bileren kontua. Esan zuten egingo zutela bilera hori, baina hori baino lehenago zer gertatu zen. Galdetu izan dugunean, batzordean bertan diru laguntza batzuen inguruan informazio hori eskutatu da publiko egin zenera arte. Eta promestutako informazioa ez da heldu. Zifra batuz gero, txosteneko zifra batuz gero, urrengo puntukoa, zifrek 315.000 euro ematen dizkigute diru laguntzetan, eta hemen 226.000. Nik badakit, jenteak izkeraren kontzepzio kuriosoa duela eta batzutan matematikena ere bai. Baina 315.000-tik 226.000-ra pasatzea hori murrizketa da. Partido Popularretik norbaitek hitza hartuko du, ez. Eusko Alderdi Jeltzaleak, ez. Beraz, aurrera egiten dugu. Eta 89. puntura pasatuko ginateke. Getxoko udalaren eta erakunde autonomoen 2020/2023 diru laguntzen plan estrategikoaren egikaritzaren kontu ematea 2020 urteari dagokiona. Batzordearen proposamena da, Getxoko udalaren eta erakunde autonomoen 2020/2023 aldirako diru laguntzen plan estrategikoaren egikaritzaren berri ematea 2020 urteari dagokiona. Bigarren akordioa udalaren eta erakunde autonomo diru laguntzak kudeatzen dituzten unitatei jakinaraztea. Bai, Eguren Andrea. Bai, eskerrik asko, alkate. Andrea, yo simplemente quiero plantear... Zera planteatu nahi dut. Gai zerrendako puntu honetan zer aztertzen ari garen. Osoko bilkuran hartutako akordio baten bitartez, el Ayuntamiento de Getxo y de sus organismos autónomos. Y tal como ya se planteó en dicho... Osoko bilkuratan hartutako erabakia dela bide, kontutan izan behar dugu, osoko bilkura hartan planaren jarraipenari dagokionez, esan genuela urtero egingo zela. Lehenik eta behin, kontrol ekonomiko eta finantzarioa eginez, eta legaltasuna ere aztertuz, hori udalaren kontu hartzailetza nagusiak darama, eta bete da, eta gainera esan zen jarraipen egingo zela memoria justifikatibo baten bitartez, kudeatzaile bakoitzak egin beharrekoa. Era berean, plan edo txosten horretan agertuko lirateke gauzatutako jarduketa guztiak, emandako diru laguntzen laburpena eta horien valorazio globala. Bueno, gai zerrendako puntu honetan, hain zuzen ere, txosten horren berri ematen dizuegu plan estrategikoaren 5 eta 6 artikuluei jarraituz. Txosten horretan ageri dira arloen memoriak eta 17 ildo estrategikoak. Eta beraz, betetzen da osoko bilkura hartan hartutako erabakia diru laguntza arloan. Norbaitek hitza, ez? Bai, Bildu. Sí, yo dentro de todos los planes de subvenciones... Diru laguntza plan guztien baitan, 3 azpimarratu nahi ditut. Ez dudalako hori errepikatzerik nahi. Helburu estrategikoa. Gazten arteko alokairua sustatzea. Ez dira eman baliabide pertsonal faltagatik, 2020. Edifikazio arloan, jasangarritasuna eta bar bermatzea 2020an. Ez dira eman ez dagoelako rekontu zuzkidurarik. Alokairuzko etxe bizitzen merkatuaren aldeko apustu egitea 2020 ez dira eman aurrekontu zuzkiduraren faltan. 3 diru laguntza hauen kasuetan, etxe bizitza arlokoak diren hauetan, hoiese dira dituen guztiak. Baina zer gertatu da? Dirurik ez egoelako edo langilerik ez egoelako ez direla eman.
baina gauza da etxebizitza arloan No nos cabe ninguna duda. argi dago lehentasunezko arazoa dela gobernu taldearentzat. Argi geratu da esandakoarekin ba. Ja? Beste inorrek ez baldin badu hitza hartzen, mozioetara pasatuko ginateke, 100. puntura, PP Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa, eskoletako plaza. Bai, a ber, zeinek Alicia, bai, González del Valle, Andrea. Sí. Bai. Sí, muchas gracias, señora alcaldesa. Modelación de la plaza de las escuelas. Ipotzen plaza bezala ezagunagoa den eskoletako plaza Getxoko erreferentzia puntuetako bat da, eta are gehiago Aretako auzoarentzat. Plaza hau elkargune modura erabiltzen dute inguruetako gazte eta nagusien gehiengoak. Argi dago gune gatazkatsua ere badela, udal ordenantzak debekatzen badu ere, badirelako plazan baloiarekin jolasten dutenak. Baloi jolasek auzokidei arazoak sortzeaz gain plazatik igarotzen direnak ere gogaitzen ditu. Eta horri lotuta galdetu behar diogu geure buruari, zergatik delkargune bat gatazkagune aldi berean, agerikoa da konponbidea behar duen arazoa dela hau. Horregatik arreta gehiago jarri behar diogu eta auzokide eta oinezkoentzako gogaikarriak diren galarosetako ekintzak saihestuko dituen plaza nuragarria bat sortu. Ikusten dugu zabuen kokapena ez dela egokiena, ostalaritzara zuzendutako lokal baten terrazaren alboan daudelako. Terraza horretan erre eta edan egiten da, eta hortaz sortzen den giroa ez da umeentzako giro egokiena. Arrazoi hauengatik, zabuak gaur egun kokatuta dauden aldearen kontrako aldean kokatzea proposatzen dugu. Modu honetan umeek modu seguruago batean jolastea lortzeaz gain, osasunarentzat onuragarria ezten, baina imitatzen oso erraza den mendekotasun batetik urrun mantentzea lortzen dugu. Zabuak lekuz aldatuz tabernako mahai eta itzalkinak aire zabalean kokatzeko tokia geratzen da. Mahai eta itzalkin horiek arkupean mantendu behar izan gabe. Modu honetan nagusientzako sozializaziorako gune bat sortzen dugu. Ezin dugu albo batera utzi plaza horretan loreontzi batzuk jartzea komenigarria izan daitekeela. Berdegune txikiak sortzeko eta garai batean arkuek estalitako gunari ematen zitzaion erabilera zazteko, eserleku txikiak kokatu daitezke, nahi dutenek egun euritsuetan ere elkartu daitezen. Azaldutako guztiagatik popular udal taldeak honako hau aurkezten du. Lehenengoa aurretiaz aipatutako gunera lekualdatzea eskoletako plazako zabuak. Bigarrena, loreontzien kokapenaren bitartez berdegune txikiak sortzea. Hirugarrenik arkuek estalitako gunean eserlekuak kokatzea, eta laugarrenik mozioen berrimatea udalaren hedabideetan. Orain, zergatia azalduko dut. Mozioan esan bezala, eskolen plaza, Areetako puntu nagusietako bat da. Bertan egoten dira inguruko pertsonak, baina beste auzo batzuetakoak ere bai. Era berean, puntu gatazkatsua da, pelotarekin jolasten egoten delako jendea. Udal ordenantzak debekatzen du hori, eta ez daki zergaitik ez den aplikatzen. Ordenantza hori behin betiko onetsi zen 2001ko ekainaren 29an indarrean dago, eta ordantza ororen bezala aplikatu egin behar da bere puntu guztietan. Baloiarekin jolastea debekatuta dute 5 urtetik berakoek. Mozio honetan proposatzen dena, aresten aipatutako arazoa konpontzea da. Plaza adeitsua sortu nahi dugu. Kokapena eta ezaugarriak baliatuta. Horretarako honako neurriak hartu beharko lirateke. Zibuak lekualdatu beharko lirateke, eta gainera horrela, tabakoak sortutako ketik urrunago geratuko lirateke. Gainera, ostalaritzari mesede egingo genioke lekualdaketa hau eginez gero, adibidez 2007an tabako legearekin birgaitu egin behar izan zituzten barneko espazioak bereizi behar izan zituzten, 2011an gobernu sozialistarekin berriro obsoleto geratu zen guztia, jada ezin zelako barruan esebez.
Horregatik dio sektore horri ere onura egin behar zaiola. Gainean natura inkorporatzen dugu alde neurrian. Nola loreontziak edo zuhaizka txikiak jarrita. Izan ere, Getxostarrek ez dugu nahi hormigonaiari emandako omenaldia diruditen plazak nahi. Isleta txikiak ere jarri ahal dira, eta esfortzu txiki eginda bakarrik plaza deitxo lortuko genuke guztiontzako, lasai paseatzeko, balonazo bat jasotzeko beldurrik gabe, askotan pasatzen da hori gainera. Merkatariei mesede egingo genieke eta espero dugu etorkizunean saltoki berriak irekitzea eskuragarri dauden lonjetan. Zoritzarrez, liburu denda bat zegoen bertan, adibidez, eta betetzea nahi dugu. Hori utzi geratuenez, betetzea. Aldaketa hauek ez dute inolaz ere ludoteka kaltetzen. Are gehiago, onura egiten diote aire zabalean jarduerak egin daitezkelako parkea erabiliz. Plaza hau oinezkoentzako kale baten ondoan dago, eremu privilegiatua da, baina asko hobe daiteke. Arestian adierazi bezala. Ez dezagun alperri galdu horrelako espazio bat gutxi ditugu eta baina goazen balik eta probetxurik handiena ateratzera. Hori eskatzen dugu mozio honetan guztiontzako udalerria deitsuago bat. Eskerrik asko, amigo Andrea. Bai, eskerrik asko, Alkate Andrea. Bueno, en esta propuesta que trae el PP a pleno... Alderdi Popularrak ekarritako proposamen honetan abstenituko gara ondorengo arrazoiengatik. Ondo iruditzen zaigu planteamendua, haurrentzako eremua ez egotea kedun eremu batetik hurbil, baina behar bada hori gurasoentzako ere kaltegarria da aprobetxatzen dutelako terrazan zerbait hartzeko. Behar bada kontzientziatu egin beharko dugu kerigabeko espazio libreen inguruan, jolasetatik urrundu ordez. Kesa baten berri ere eman nahi dugu askotan egin digutelako. Aurrekoaren hildoti doa gainera. Bizilagun batzuek eskatu dute joko batzuk erregulatzeko atarietan balonazoak egoten direlako kristalak apurtuz, eragotziz eta bar. Gainera, aurrentzako joko inguru segurua diseinatzeko orduan ere kontu zibili beharra dagoela diote. Alderdi bakoitzaren interesak barne hartzea da zaiena, eta bizikidetza arazoak ez dira konponduko telefono dei bakarrarekin, udaltzen hori deituta hori askotan gertatu da, edo ordenantzaren debekuen bitartez. Lo de dejar zona para mesas con sombrillas, como dicen... Sombrilla dun maila jartzeko tokia guztiari dagokionez, uste dugu, hori barne arau bidetik egin beharko litzatekeela, terraza lizentziak emanez, planoak eginez, eta bertan zehaztu zer egin daiteke eta zer ez. Behar bada, plazako taberna honetan ezin da hori egin, irizpide teknikoa kontutan hartu beharko direlako indarran dagoen ordenantzakoak, eta behar bada praktikoena ez litzateke plaza okupatzea euri egunetan. Esandakoaz aparte, adineko pertsonentzako sozializazio eremuaren inguruan horrei ez diogu zentzurik aurkitzen. Uste dugu pertsona ororen sozializazioa edozein egoeratan gertatu behar dela, baina terraza batek horrek kokapenaren arabera erraztasunak ematea ez diogu zentzurik aurkitzen. Eremu berdearen kasuan, zalantza ditugu. Loreontziak ezaizkigu oso praktikoak iruditzen eta hori ez da eremu berde bat izatea, edo natura izatea, gainera pasabidea estutzen dute eta plaza hori despejatuta izatea berez garrantzitsua da. Hala ere, arkoetan esertzeko ondo egon daiteke. Ondorio gisa, zera gaiendu nahi dugu. Plazen diseinua etxeko lan bat da orain dituela urte askotatik. Ez diogu kasu askorik egin eremu hauei, ez diogu inklusiboak eta ditxoak izateko lanik egin, eta plaza hau da horren adibide, edo ajedrezeko plaza baita ere. Urtea daramatza proiektuen zain da prozesu parte hartzaile propioa ere egon zen, hala ere ideiak ez ziren kontutan hartu. Zain jarraitzen dugu ikusteko plaza hauekin zer gertatuko den potentziala badutelako, eta berriro pentsatu behar dugulako bertan zer egin. Auzoetako bizitza hobetzeko kontua da, kontutan izan da behar izanak. Beste behin, entzutea baino ez da, entzutea eta zerbait egitea, baina antza denez hori hemen ez da inoiz egiten, eskerrik asko. Aio jauna, zeure da txanda. Sí, muchas gracias. Bueno, la moción que plantea
el Partido Popular parte de la Alderdi Popularrak planteatu duen mozioa gatazka batetik sortua da, aurrek espazio publikoa erabiltzearekin zerikusia du, baina bestalde batetik inguruan ostalaritzako establezimendu daude merkataritza jardunean. Beraz, guk uste dugu ekintza batzuk planteatu behar direla, baina horiek ez dute inongo eraginik zuek planteatutako horretan. Lehenik eta behin zuek aipatzen duzue ostalaritza, eta esaten duzue batera ezina dela aurrena aizialdearekin. Zuen logika jarraituz, udalak planteatu beharko luke esku hartzea batez ere ostalaritzako establezimendu jakin batzuekin, bertatik jendea pasatzen bada, adingabea pasatzen badira, oso hurbiletik pasatzen badira hain zuzen ere, eta ostalaritzako establezimenduek gure udalerrian merkataritza jarduna legitimo egiten dute, familia asko mantentzen dituzte, eta araudi zorrotz bat errespetatzen duzen lizentzioa emateko, espazio publikoa da betetzeko, orain ganera osasun publikoaren arloan ere bete behar dituzte gauzak, eta hortik aurrera eskolen plaza edo enanoen plazak badu diseinu bat, bere garaian proposatu zena ikuspegi tekniko batetik, eta bertan erabaki zen kolumpioak hor jartzea. Gauza bera gertatu zen bankuekin. Eta ez genuen aldaketarik egitea aurre ikusten plazaren diseinuan. Bestela ere uste dugu planteatzen duzuen aldaketek ez dutela balioko erabilera optimizatzeko. Hain zuzen ere plazaren beste aldean lokal komertzialak daude eta behar bada negozioak ireki daitezke bertan. Eta zuek behar bada pentsatuko duzu ez direla egokia Kolunbiak hurbil daudelako. Eta berriro lekuz aldatu beharko lirateke Kolunbiak horren ondorioz. Uste dugu berez ez dela irtenbide egokia arazo honetarako. Horregatik kontrako bozka emango dugu. Eldesola jauna. Bueno, argi dago plaza horretan giroa egon badago dela eta adin ezberdinetako pertsona batzen direla. Hori bai, puntu gatazkatsua dela esatea gehiagizkoa ikusten dugu. Agian gatazka zer denaren kontzeptu ezberdinak dauzkagulako, besterik ez. Ordenantzak ezagutzen ditugu eta betitik jakina izan da kalean balioekin jolastea bekatuta izan dela herriko zenbait gunetan. Hala ere, batzuetan gehiagizkoa izan daiteke, segun eta ze gunetan aplikatuen den debeku hori. Askotan pelota batekin jolasteko era pertsonaren araberakoa izaten da eta denek ez dugu era berdinan egiten. Zaila da jakitea ere zein den limitea, baina denborak erakutsi digu debekuek ez dutela laguntzen. Horrekin batera, plaza osasuntsu bat sortzearen aldekoa zarete, baina jolasa debekatu nahian zatozte. Arraroa gero. Arraro ere, sabuak lekuz aldatzearen arrazoia. Parkean dagoen tabernak umei erakusten dien ohitura ez osasuntsu eta erraz imitagarriak direlako. Eta jarraian, sabuak aldatzeak tabernari espazio gehiago eman eta nagusientzat espazio jokia sortzen dela, naiz eta jakin, 10 edo 15 metrora sabuak egongo diren eta horretik aipatutako eredu ez osasuntsu eta erraz imitagarriak umeen eskura jarraitu. Bueno, bukatzeko eta gure desadostasuna erakusteko, eskatzen diren gune berdeak, ez gara kapazuk ulertzeko ze motako gune berdeak diren, eta nola konparatu daitekeen gune berde bat loreontziekin. Gure ikuspuntutik gune berdea oso urrun dago kontzeptu horretatik, eta beraz, azaldu dudanagatik ezetza emango diogu mozioari. Sergio jauna. Zeurea txanda. Ez zaizu entzuten. Orain bai, ez da? Orain bai. Mi esker, barkatu. Bueno, alkate Andrea, zinegotxikideak, Popular taldeak plazara zaina euskarazko hobekuntza proposamen sorta bat planteatu dizkigu. Horien helburua izanik eta horien hitzak aipatzen ditut. Crear una plaza más saludable y que evite actividades prohibidas y molestas para los vecinos. Proposamen hagoen justifikazioa da, plazan balioekin jolasten dela, eta horrek bizilagunak ala nola oinezkoak gogaitzen dituela. Eta jolas eremua terraza baten alboan dagoela zeinetan edan eta erre egiten den, horrentzako giro nahiko desegokirako bidea emanez, imitatu ahal izango lituzketen, ohitura mota kaltegarriak kontuan hartuta. Bere proposamena da, jolas eremua plazaren aurkako albora leku aldatzea,
Horrela aukera emanez terrazari bere esparrua datzeko eta loriontzi euskarriak esartzeko, eremu berdeak ugaritze aldera. Nire parte hartzea ideien laburpen txiki bat eginez hastea erabaki dut. Nire ikuspuntutik bere mozioko ideia nagusienak izateagatik. Ikusteko modu honetan, bere hitzak beste pertsona baten ahotik entzutean, bere proposaren desegokitasunaz ohartzen aldiren. Eta desegokia dela diot, zeren aurren jolas eremua murriztean oinarritzen da helduen aisialdira bideratutako esparru edatzea bilatuz. Esaera afrikar batek dio, neska mutiko bat, besteko tribu osoaren beharra dagoela, eta mozio hau adibide garbia da aurrentzako eremu publikoen kudeaketa komunitario egoki bat nolakoa izan behar ez denarena. Mozio honen arabera aurrak aldendu eta mugatu egin behar dira traba eginez dezaten. Eta horrela, pertsona helduak bere erosotasun esparru izan dezaten, eskuarki adultzolni plaza izendatutako litzatekeena. Jakin badakigu eremu publikoetan naiz ez bezalako egoerak gertatu ohi direla, kudeaktu behar direnak, horreko alditan plaza honetan bertan egin den bezala. Baina beti abiatuz partekatutatoko, bizikidetzaren ideiatik eta ez inposatutako bereizketatik. Hau kontuan hartzea garrantzitsua beti da, are gehiago kasu honetan, hain zuzen, aspaldidanik, Plaza las Eskuelas izenari erantzuten dion plaza delako. Bizitzaren eskolakoa, gure herritar gazteenen garapen integralaren aldekoa, zeinetan jolaserako, mota orotako jolasetarako denborak berealdiko garrantzitsua duen. Hori guztia dela eta gure taldeak popular taldearen proposamen honen aurka bozkatuko du. Eskerrik asko. Beraz, bigarren txandara pasatuko ginateke, González del Valle, berriz hitza hartuko duzu? Sí, muchas gracias. Voy a intervenir. Hitz egingo dut. Elkarrekin Podemosi erantzungo dio lehenik eta behin. Elkarrekin Podemosek esan du haurrak ezin dituztela zaindu gurasoek banatuta dagoelako gunea. Hau da, ostalaritza urrun dagoelako jolastokitik. Hala, gero haiek aipatuko dut eta haientzat garrantzitsuena da haurrak kea dagoen gunetatik urrun egotea. Aio jaunari zera esan nahi diot ondoren. Hala, gatazka bat hartu da abiapuntutzat. Ez dugu gatazka hori hartzen abiapuntutzat establezimendua eta jolastokiaren artean. Hori ez da gatazka den garrantzia. Hau da, gatazka dago jolastokiaren artean, oinezkoen artean, eta hori lotuta dago baloiarekin, hau da, balonazoak ematen dituzten pertsonekin daude arazoak. Kontuak desberdinak dira eta bereizi beharra dago. Ostean, esaten da ez direla aldaketak aurreikusi. Hala, aurreikusita ez egoteak ez du esan nahi ezin direnik egin. Aztertuko dugu benetan egin aldiren. Eta alderdi popularrean uste dugu aldaketak egin daitezkela eta komeni dela. Lokalei dagokienez, hau da, bestelako o lokal batzuk erabil daitezkela esaten da, baina zalantzak ditut. Hala, badaude bi gune horretan eta eskatzen dugu bertan kokatzeko jolastokia eta badaude bi lokal, bi lonja, uste dut 3 direla zehazki eta horietako bat bakarrik dago irekita eta tamaina kontuan hartuta uste dut ezinezkoa dela horrelako zerbait jartzea ostalaritzarako. Eta gero helburua ez da jolastokia murriztea. Helburua da segurtasuna indartzea jolastoki horretan. Helburua ez da esan bezala gune hori murriztea. Eta esan da horrez gain inposatutako bereizkeria bat dela. Nik uste dut, oinezkoak ere gaudela baztertuta ezin dugulako bertatik pasa kolpe bat emango digutelako. Ni egon nintzen joan den astean eta muleta batean eman zidaten, baina bietan ematen badidate lurrera noa. Eta EJaren ordezkariari esan nahi diot, eskoletako plaza deitzen dela ez aisialdirako gunea dela, baizik eta bertan antzina udal eskolak zeudelako eta hori zen udal eskolen plaza. Horregatik deitzen da horrela, mi esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du?
Ez. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak. Partido Popularra. Kontrakoak. EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak eta abstentzioa. Elkarrekin Podemos. Honekin batera, 101. puntura pasatuko ginateke, PP alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa, enplegu publikorako euskararen gehiegizko ezagutza eskaria. Zeinek, bai, Zorrilla Algerika jauna, zeurea daitza. Eskerrik asko alkate anderea. Enplegu publikorako euskararen gehiegizko ezagutza eskaria. Erakunde publikoek egindako inkesta soziolinguistiko gehienak ondorio berera heltzen dira. Azken urteotan, herritar gehiagok daki euskara. Horien portzentaia ikaragarria izatera iristen ez bada ere, baina euskararen erabilerak behera egin du gure autonomia erkidegoan. Euskararen benetako erabilera aintzat hartuta hizkuntzaren gaineko jakintza inposatutako elementu diskriminatzaile bat bilakatu da erakunde publiko askotan enplegu publikora iriste aldera. Getxoko udalean hau gertatzen da ere bai. Alderdi Popularreko udaltaldean uste dugu lekuz kanpo dagoela euskara titulu akademikoak esperientzia edo kualifikazio pertsonala bezalako beste meritu batzuk baino gehiago baloratzea. La experiencia o la cualificación profesional. Por otra parte, se impide a numerosos funcionarios y trabajadores... Bestalde, hizkuntza eskakizunaren inposaketaren bidez, funtzionario eta udalangile askori barne igoerarako edo karrera profesionalean maila ezberdinetako hobekuntzetarako atea ixten zaie. Hau guztia aintzat hartuta egokiagoa da Getxoko enplegu publiko bat lortzeko beharrezkoa den euskararen ezagutza maila udalerriko errealitate soziolinguistikoarekin bat etortzea. Azaldutako guztiagatik, Alderdi Popularreko udaltaldeak honako hau aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko udalak enplegu publikorako beharrezkoa den euskararen ezagutza maila jaitsi dezala. Udalerriko errealitate soziolinguistikoarekin bat etor dadin, eta bigarrena mozioen berri ematea udalaren edabideetan. Moción en los medios de comunicación municipales. Voy a empezar nuestra intervención. Hasiko naiz gure txanda erabiltzen. Ematen du begibistakoa dela esango dudana. Getxo ez da Ondarru, ez da Bermeo, ez da Markina, maila soziolinguistikoari dagokionez. Hala, gero eta inkesta gehiago egiten dituzte erakunde eta organismo desberdinek, eta horietan islatzen da, naiz eta gehiago ezagutzen den euskara, horren erabilera ez dela hasten. Guztiz kontrakoa, jaisten da. Hala, Gazteriaren Euskal Behatogiaren arabera, 15 eta 29 urtekoen artean, 10 puntu jaitsi da euskara eguneroko bizitzan erabiltzen duten pertsonen kopurua. Bizkaian, euskara erabiltzen zuten pertsonen kopurua 17 puntu jaitsi da denbora tarte berean. Hala, kontuan hartuta kluster soziolinguistikoaren datuak Bizkaian euskararen kaleko erabilera 10,6tik pasara 2006an 100,8ra 2016an. Bestalde, inkesta soziolinguistiko bat egin zuen Eusko Jaurlaritzak eta horrek esaten digu Bizkaiko herritarren 52ak ez dakiela eta ez duela euskara hitz egiten. Eustaten arabera, Getxon 54koa da. Hau da, 54 ez du euskara hitz egiten eta ulertzen. Beraz, oso argi dago betekizun hori gehiegizkoa dela. Ezagutza maila hori eskatzea bereizgarri bat dela, hau da, diskriminatzailea dela erakunde publikoetan enplegu publiko bat lortzeko. Besteak beste, Getxon. Eta hori ez da guk egiten dugun baieztapen bat. Ez dugu guk soilik egiten. Hori, islatuta dago Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Gorenaren epai batean. Horretan esartzen da hizkuntza eskakizuna ezartzea aztertzen dituela herritar batzuk, eta ez dela beharrezko administrazioko kide guztiek hizkuntza eskakizuna edukitzea horrela herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko. Hala, aurretik aipatutako datuekin askotan ez litzateke beharrezkoa izango euskara ezagutzea eta ez litzateke merezimendu bat izan beharko. Hala, matematikek ez dute gezurrik esaten, eta gainera esan dezakegu inposizio bat dela, eta hori esaten dugu kontuan hartu behar delako zein den ezagutza. 133koa Getxon, eta erabilera are txikiagoa da Getxon. Hau da,
Getxoko euskararen egoera ikusita ez dauka zentzurik langileriako lanpostuen 91%an bigarren hizkuntza eskakizuna eskatzea. Baldin eta ez bada inor bereizi eta baztertu nahi. Hala, euskara eskatzen da administrazioan lan egiteko, udal administrazioan lan egiteko, eta antzekoa da hori ondarrukoarekin alderatuta, markinakoarekin alderatuta, eta hori posible da baldin eta jendea baztertu nahi bada. Hori saiesteko baldin eta euskara zaindu nahi badugu irauteko eta integratua izan dadin modu natural batean, berariazko tratamendua eman behar zaio, baina inoiz ez gehiegizko modu batean. Bestela, aurkako ondorioa izango duelako, eta hori gertatzen ari da. Izan ere, euskararen erabilera murrizten ari da. Horregatik guztiagatik, kontuan hartuta, zein den gure egoera soziolinguistikoa, ez dauka zentzurik euskarak beste merezimendu batzu baino puntuazio gehiago edukitzea. Adibidez, lan esperientzia edo titulazio akademikoa. Adibidez, Bizkaiko aldizkari ofizialean, 2016an, deialdi bat egin zen, Getxoko udaleko erosketen arduradunerako, eta hizkuntza eskakizuna edukitzeak titulu akademikoak baino gehiago balio du, eta 3. eta 4. hizkuntza eskakizune puntuazio gehiago ematen dute lan esperientziarekin alderatuta noski. Berriki, adibidez, Bizkaiko aldizkari ofiziala, 2021ko ekainaren batekoa, deialdi bat argitaratu zen, teknikaria hornitzeko babesibilerako Getxoko udalean eta oinarrietan puntuazio gehiago ematen da bigarren hizkuntza eskakizuna izateagatik, 4 urteko esperientzia izateagatik baino. Eta kasu honetan ari gara lanpostuarekin lotutako esperientziaz, noski. Badakigu oreka bilatu behar dela, noski. Hizkuntza bat sustatzeko, kasu honetan euskara sustatzeko, badakigu gure autonomia erkidegoko hizkuntza ofizial bat dela, eta hori kontuan hartu behar da lanpostuak eskaintzerakoan. Horregatik mozio honekin proposatzen duguna zera da. Kontuan hartuta zein den gure egoera soziolinguistikoa, nahi duguna da hizkuntza ezagutzaren eskakizunak murriztea enplegu publikorako eta bateragarriak izan daitezen euskaldunen hizkuntza eskubideak eta erdaldunen hizkuntza eskubideak. Guztiek eskubide berberak izan ditzaten enplegu publikora heltzeko. Mila esker. Eskerrik asko. Bai, Amiba Andrea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, comparar el uso del euskera... Euskararen erabilera konparatzea eskubideak bermatzearekin guretzat asko simplifikatzea da eta guretzat ez da egokia. Decir que es discriminatorio cuando... Esaten da diskriminatzailea dela, baina guztiek ez dute eskakizunik eta gehiegizkoa dela uste dut. Hala, udalak ez ditu esartzen eskakizunak. Hala, hizkuntza politika sailak esartzen ditu eskakizunak. Sail horrek berrikusten duelako zer eskatu behar den. Eta horregatik, hain zuzen ere, horrek egiten ditu txostenak beharrezkoak direnean eta administrazioaren mailetan deialdiak egiten direnean. Gainera, profil hauekin, hau da, eskakizun hauekin, lortu nahi dena da euskararen erabilera sustatzea eta hori normalizatzea. Eta guk uste dugu enplegu publikoa egokitu behar dela bi hizkuntza horietara. Beharrezkoak eta ofizialak direlako Euskadin. Hala, kasu honetan ofiziala da, eta ez ofiziala izango balit, diskriminazioa izango litzateke eta bestelako gauza batzuen inguruan hitz egin genezake, baina dakigunaren arabera, hizkuntza politikako sailetik Europako araudiak hartzen dira kontuan, eta Eusko Jaurlaritzak ezin du nahi duena egin, ezin ditu irizpideak bere kabuz ezarri. Hala, ekibalentziak eta beharrezko eskumenak enplegu publikorako eskumenak esartzeko ez dira ezerezetik ateratzen. Horregatik guztiagatik eta ez gaudelako ados proposamenarekin aurka bozkatuko dugu. Hain zuzen ere, Elkarrekin Podemosetik uste dugu euskara ondarea dela eta gainera herrialde honen funtsezko parte bat dela eta eskubidea eta abagunea dela inklusioa sustatzeko eta gizarte aldaketa bultzatzeko. Horregatik uste dugu pertsona guztiek dutela eskubidea komunikatzeko, harremanak edukitzeko eta arreta jasotzeko nahi duen hizkuntzan. Hau da, bertako edozein hizkuntza ofizialean. Oso argi dugu ez dugula hizkuntza politikorik nahi baldin eta herritarrak baztertzen baditu. Eta bai, jakin badakigu badaudela euskal herritar batzuk diskriminazioa pairatu dutenak euskara betekizunagatik eta ezin dugu ahaztu badaudela beste langile asko
Antzeko egoeran daudenak gure administrazioan, baina hori horrela da interinitatea oso handia izan delako eta beti ez direlako nahita ez eskakizunak. Hala eta guztiz ere, hori beste arazo sakon baten ondorioa izan daiteke eta beste gauza diskriminatzaile baten ondorioa. Adibidez, euskaltegietan matrikulazio prezioak oso garestiak dira eta batzuek ezin dituzte horiek ordaindu eta guk uste dugu hor jaiotzen dela benetako bazterkeria eta diskriminazioa. Horregatik eskatzen dugu etengabe doakoa izan dadin euskararen ezagutza C bat mailara heltzeko. Hala, administrazio publiko eta demokratiko batek ezin du eskatu eskaintzen ez duena eta horregatik uste dugu erakunde publikoek babestu behar dutela euskara, baita herritarrek ere. Izan ere, hizkuntza ofiziala da eta horregatik herritarrek eta langile publikoek ezagutu behar dute gure konpromisoa euskararekiko argia eta irmoa da. Horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Diazan aio jauna, zeurea da txanda. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko, alkate anderea. Deigarria iruditu zaigu hasieran mozioaren testua. Hala, testu zehatza proposatu da eta generikoa iruditu zaigu. Bai, mozio bat da eta lotuta dago Getxoko udalarekin, baina ez da daturik eman euskararen erabilerari buruz. Datu orokor bat ematen da EAEri buruz eta bai, egia da, datu batzuk eman dituztela osoko bilkura honetan, baina horrez gain bada egia horiek ez datozela bat beste datu batzuekin. Hala, euskara zerbitzutik beste datu batzuk ematen dituzte. Hala, azken txosten bat argitaratu zen eta hori argitaratuta dago eta datuak ez datoz bat, esan bezala. Ondorio batzuk atera dira eta esan bezala ez datoz bat gure udalerrian euskararen erabilera aztertzerakoan. Hala, guk uste dugu legea bete behar dela euskara normalizatze aldera. Izan ere, 82an hori onetsi zen Eusko Legebiltzarrean eta EAJ-PNVek PSE Euskadiko Ezkerrak onartu zuten lege hori. Horrek bermatzen du herritarren eskubidea bai euskara bai gaztelania erabiltzeko bere bizitzetan eta administrazioarekiko harremanetan. Horregatik hain zuzen ere, egokitu behar dira hizkuntza betekizunak egoera desberdinetara eta kontuan hartu behar dira eskualde desberdinen baldintzak eta inguru abarrak aukera berdintasuna sustatuz. Alderdi sozialistako kide batek azaldu zuen bezala orain dela urtebete baino gutxiago egindako osoko bilkura batean eta hori azaldu zuen antzeko eztabaida batean. Alderdi Popularrak aurkeztu zuen mozio bat Ciudadanosekin eta orain, iaia berdin errepikatzen duzue. Hasiera batean esan bezala, testua nahiko deigarria da, ez delako egokitu Getxoko egoera soziolinguistikora eta gainera ez da kontuan hartu langile publikoa kontratatzeko prozedura zehatzik. Bestalde, udal honetan gustatuko litzaiguke esatea, badaukagula plan bat euskara erabiltzeko eta indarrean egongo da 2022 arte. Hala, hori ez da aipatzen bide batez, kasu honetan, eta uste dugu hurrengo urtean, eztabaidatzen denean eta aztertzen denean laugarren planaren edukia momentu egokia izango litzatekeela, orduan eskakizun mailak, hizkuntza eskakizunaren mailak aztertzeko horregatik guztiagatik momentuz aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Bildutik, Gijarrubia anderea, zeurea da txanda. Bai, egunon guztioi, hasiko naiz hitzartzearekin. Nekez ulertu daiteke bere hizkuntza gutxitzen duen herritarra, baina hori omen da Alderdi Popularraren jarrera. Diglosea zer den berdin zaie hauei. Euren ardazo euskara herri honetako hizkuntza odolez zanpatu zuten eta oraingo Espainiar eskuin muturrekoek beste bide batzuk bilatzen du gauza bera egiteko. Zanpatua izan, gaurko egunera etorriz, uste dugu Alderdi Popularrak nahiko argikin ahazten dituela kontzeptuak. Langile publikoa izatea aukera bada, baina ez da oinarrizko eskubide bat. Eta langile publiko izateko bermatu behar dena dira aukera berdintasunak. Beraz, lanpostu baterako bere burua prestatu nahi duenak badakit zer egin behar duen. Lanpostu horretarako prestatu. Hau da, lanpostu horrek eskatzen dituen edo mahai gainean jartzen dituen eskakizunei erantzuna eman. Ingenieritza ikasi behar da batzuetan, edo zuzenbidea, edo informatika, edo kasetaritza, edo kudeak eta batzuetan guri gustatuko litzaiguken, baina askoz begutzeagotan euskara ere bai. Eta euskara prestatzen ez duenak beraiak du zergatik. Ingelesa edo frantsesa edo dena delako eskatzen denean, ez duzue horren beste oihu egiten. Eskubidea dena
eta hori bai dela teorian legez babestutako eskubidea da herritarrak administrazioarekin harremanetan hizkuntza aukeratzeko duen eskubidea, hizkuntza ofizialen artean, noski. Eta Euskadiko Autonomia Elkargoan euskara eta erdera dira ofizialak. Beraz, nola bermatu herritarrek euskara hartatuak izateko duten eskubidea administrazioko langilea ez bada euskalduna. Eta ez dugu guk ezaten, zuek askotan erabiltzen duzuen argudiotan bezala legeak dio. 10/1982 euskaren erabilerako oinarrizko legea, edo 86/1987 administrazioen euskaren erabilera arautzeko dekretuak esaten dute. Ordutik, 20 urte baino gehiago igaro dira. Horrenbestez, zuei legearen izenean zarri aritzen zareteon hoiei ura errespetatzeko eskatzen dizuegu. Diskriminazioa zer da? Zure hizkuntzan ezin hitz egitea da. Hizkuntzaz aldatu behar izatea zure herriaren hizkuntza ezin duzulako erabili. Hori da diskriminazioa. Hori da bizi dugun euskaldunok zoritxarrez askotan bizi dugun diskriminazioa. Eta ez asmatu beste diskriminaziorik, ez parkatu ez. Diskriminazioa da euskaldunok ezin euskaraz erabiltzea. Hori da diskriminazioa. Ikusi egin dugulako, adibidez, gainera teoria eta legeak hori ezaten dute, baina askotan ikusi egin dugu eta ikusten dugu, zoritxarrez, naiz eta legeak hori ezan, diskriminazioa gertatzen dela, jarraitzen duela diskriminazioa. Eta adibidez, orain dela gutxi, bai, ikusi izan dugu Getxon bertan, udaltzain batzuek euskaldunak ez izateko euskaraz, herritar baten hizkuntza eskubideak ez direla errespetatu esaterako. Eta ikusten dugu gure bilera batzuetan, udal langile batzuek euskaldunak ez izatea, gure hizkuntza eskubideak urratzen direla. Beraz, zuek esaten duzenaren kontra gaude, eta gu kontrakoa eskatuko genuke, eskatzen den euskara maila gutxi eta batzua dela eta gehiago eskatu behar dela lanpostu guztietan. Herritarrek ez baitira administrazioarekin harremanetan jartzen soilik lehiatian edo udaltzainekin, abokatu, artezkari, arkitekto, ingeniari, iturgin, langile, administrariak, kiroldegiralekin, erizainekin, diruzaintzarekin eta abar luze batekin ere harremantzen garelako euskaldunok. Eta eskubidea daukagulako euskaraz hartatuak izateko. 40 urtez euskararen erabilera indarrez galarazi zuen Francisco Franco jaunak. Horrek, etxe askotan transmisioa etetea ekarri zuen, beldurra, mespretzua eta txiki sentiarazi zituzten euskaldunak. Eta horrek besteak beste, egungo errealitate soziolinguistikoan ere islada du. Badakizue zein den hizkuntzak desagertzeko kausa nagusiena? Ba hori bera, transmisioa etetea. Horren atzetik hainbat arrazoi egon daiteke, prestigiorik ez eukitzea, instituzioen babesik ez izatea, arrazoi politiko eta militarrak, hizkuntza ukipenak eragiten duen benderakuntza. Honen inguruan luze hitz egin dezakegu, azterketa eta lan ugari baitaude horren inguruan. Eta gonbidatzen zaituztet, Alderdi Popularreko kidei, hoiek apur bat ezagutzera, zebadirudi bat batean, bote prontoan, hizkuntzalari bihurtu zaretela, eta badakizuela, nola normalizatu dezakegun euskara. Zuek badaukazue bat batean hizkuntzalari izateko gaitasuna. Bueno, eskatuko nizuekena, izango zen, horren inguruko azterketak eta ikerketak ezagutu ditzazuela. Eta ikus dezazuela urte hauetan zehar... Jarrubi Anderea, denbora mesedez. Bai, banoa bukatzen, besterik gabe. Baina guztietan, sentitzen dudana pena da. Pena ematen dit ikusteak batzuk zenbat gorroto diozuen bitzi zareten herriaren hizkuntzari eta kulturari. Argi dagoena da, lan mardula dugula oraindik euskararekiko jarrera hobetu ahal izateko eta gure hizkuntza normalizazio bidean jartzeko. Eskerrik asko. Uriarte Anderea, zebera da txanda. Ez aizu entzuten? Horretan hau, bai. Bueno, egun ondan hori, eskerrik asko alkate Anderea, egia esan Mozinonek tristetu nau. Joan dan hileko plenoren ostean Alderdi Popularrarekiko esperantza izpitzu bat lotu jatan. Zuen maiatzeko Mozinoko parrafo baten zati bat hartuko dut euskerea zer dan esateko. Getxo, Euskadi, Espainiarako be gure badozue, Espainian egotera behartzen gaitu zuenetik. Es un símbolo que nos representa a todos, ya que es al mismo tiempo identidad y tradición. Identidad por ser una de las referencias socioculturales de Getxo.
kasu honetan Euskadi bere 7 lurraldeetan. Y tradición porque nos recuerda a lo que nuestros antepasados se dedicaban. Gaurko kasuan gure arbasoek berba egiten ebena. Y que todavía hoy algunos contemporáneos continúan haciéndolo. Eta bagabilz. Resulta realmente triste que en un mundo cada vez más tecnologizado e interconectado, are gehiago kasu honetan globalizatua, muchas técnicas, artes y oficios, kasu honetan hizkuntza que conocemos y damos por sentados, están desapareciendo sin que nos demos cuenta. Udal talde popularraren baieztapenek kasurik onenean euskararen bilakaeraren inguruko ezjakintasuna erakusten dabe. Eusko Jaurlaritzak Nafarroko Gobernuarekin eta iparraldeko euskararen erakunde publikoarekin elkarlanean egindako azken inkesta soziolinguistikoak emondako datuen arabera, euskaldun pasiboen kopurua euskeraz ez dakienen edo ulertzen ez dabenen kopurua baino handiagoa da gure erkidegoan. Halaber, 16 eta 24 urteko bitarteko pertsonoen 71,4% badaki euskeraz. Eta hori handitu egiten da inkestatuen adinak bera egin ahala. Jakizue, honek izango direla laster gudera administrazioetan egongo direnak. Euskararen erabilari dagokionez ez da txikitu eta urterik urtera gora egin dau. Inkesta soziolinguistikoak erakusten dago azken 25 urteetan 5 puntu igo dela euskararen erabilera gure erkidegoan. Inposaketa dinosue, hizkuntza eskakizuna ez da inposaketa bat, lanpostuaren beste zehaztapen bat da, lanpostu horren izena, funtzioak eta zereginak edo ordainsari maila diren moduan. Funtzio publikoan sartzen diren langilek lanpostu bakoitzari esleitutako hizkuntza eskakizunak ezagutzen dabez, eta euskara ikastaroa jasotzeko aukera daukie. Milaka funtzionario askatu dira urte honetan hizkuntza horretan ikasteko edo hobetzeko. Beste milaka batzuek hizkuntza prestakuntzak jaso dabe hizkuntza juridiko administratiboaren arloan, dokumentuan idazketa, jardueren ahozko aurkezpenak, lan bilerak eta abar jorratzeko. EAJan inposaketa zer den badakigu, sufritu dugu, eta ez da hau. Badakigu zer den etxean, gizartean, berba egiten zan hizkuntza ezin egitea. Badakigu zer den umeak eskolatan bildurtuta bizitzea. Badakigu zer den gure aikikiara mamak eskolatan euskerarik ez egien maistra euskaldunak kendu eta erdaldunak eskolara eroatea. Badakigu zer den aldean seinale bat erotea euskeraz berbetan harrapatu zaituenaren seinale. Badakigu gorputz zigorra zer diren. Badakigu castellano inposaketaren bidez ikastea zer dan. Badakigu gure hizkuntza, tradizio eta ondoren alde clandestinitatean lan egitea zer dan. Badakigu zer dan badaz bada maleta bat prest eukitea alde egin behar bazan alde egiteko. Eta lan dabe, familia euskaldun askoren lana eta kemenagaitik euskera berton dago. Eta berton gagoz, sasoiaretan familia askotan katea esalako eten. Eta orain dino ez da eten. Eta eteten ez dan bitartean aurrera jarraituko dugu. Euskera eta bere euskalki guztien alde lan egiten, gure ondarearen alde lan egiten, gure erroak sakontzen, eta ez ahaztu hizkuntz batetik gizarte bat ulertu daitekela, ohiturak ulertu daitekez, historia ulertu daiteke, beraz hizkuntzei eta batez be txikituei erabilera sor deutzagu, eta erabile guraz badozue, behintzet errespetua sor deutzazue. Eta amaitzeko, Alderdi Popularrari zuzenduta barri honak dakartzu edaz, euskararentzako barri honak, 1917ko apirilaren 15ko 86-87 dekretuan esartzen dira administrazio bakoitzak izan behar dauzan derrigortasun egunak. Kopurua administrazio eremu soziolinguistikoan markatzen dau. Berton, euskaldunak 33,3 markatzen ebazan, ia euskaldunak 23,6. Honek egiten dau, gitxi gora bera, 157 bat, eta erdaldunak guztiz erdalduna zirenak 43. Honek eta karrena da, gitzienez, getzori 155 dagokiola. Gaur egun ezarriteko derrigortasuna indizea getzon 153 da. Eta behitu, errealitatea zein dan. Naiz eta ez euskatu 161 egiaztatu dau euskera gaitasuna. Errealitatea hause da, eskatzen duguna baino gehiagok dakiela egiaztatuta euskerea. Beraz, euskaldunak egon badagoz. Beraz, talde popularra dinoen moduan ez gabi zerga sistema diskriminatzaile baten inguruan. Getzoko herritar guztien hizkuntza eskubideak bermatzen dauzen sistema progresibo baten inguruan baino. Getzoko gizarte plurala eta gero eta euskaldunagoa osatzen dauen gehiengoaren atxikimenduari erantzuna emoteko asmoz. Gure erkidegoko hainbat hautaketa prozesutan Alderdi Popularrak askotan irakitzen dauen ideia hau da, eta gaur be egin dau. Profesional handiak euskera ez jakiteagaitik baztertuta geratzen dira eta esperientzia gitzi eta kualifikazio txikia daben hautagaia dira euskera lehiak eta fasen emandako puntuei esker
plazetara iristen direnak. Balel horrega zabizie beti eta ez da holan, guzurra da, guzurra eta faltzukeri handia. Hautaketa prozesu horretan partaidek lortutako puntuazioen azterketa zehatz batek adieraziko hauze da, kasu gehienetan euskararen ezagutza egiaztatzen dabenak direla prozesuaren oposizio fasen nota onenak lortzen dabezanak. Katea esan eten, ez da eten eta ez da etengo. Eskerrik asko. Bai, Zerrialek Erika jauna. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bien, yo voy a empezar casi por donde ha terminado la representante. Bueno, Eusko Alderdi Jeltzaleak esandakoaren harira, atzo bertan, albiste bat geneukan, zioena Euskal Herriko Unibertsitateak kimikarloko erreferente bat kaleratuko zuela, hirugarren hizkuntza eskakizuna ez zeukalako. Pertsona hau bikaina da bere arloan eta ez du aukerarik liberatzeko euskara ikasi ahal izateko, beraz pertsonak kaleratzen dira talentua izan arren. Bestela begiratu, ikusi atzoko albistea. Pena da, Eusko Alderdi Jeltzaleak behar bada argiago edo haserreago esan du, baina azken finean gainerako alderdiek gauza bera uste dute, matiz batzuekin. Guk ez dugu ukatzen bi hizkuntza ofizialak erabiltzeko eskubidea, baina argi dago zein den udalerriko egoera edo errealitate soziolinguistikoa. Datu ofizialak ditut, administrazioak dituenak. Gobernu taldeak emandako informazioa da. 2021 bateko aurrekontu parte hartzailetan, ekarpenen 7% egin ziren euskeraz. 7. 2022ko aurrekontuetarako 10%. Hemen daukadan hau, hemen ikus ditzakezue, herritarren ekarpenak, otaren inguruan egindakoak. Lehen aipatu dena. Ekarpen horietatik 4 baino ez dira euskaraz egin. 2,09% baino ez zuen euskara erabili administrazioarekin harremanetan jartzeko kasu honen inguruan. Horixe da udalerriko errealitate soziolinguistikoa. Beraz, ez da oso logikoa plazen 80% baino gehiagotan hizkuntza eskakizun hau eskatzea, gero 5-6-7 batek baino ez duenean euskara erabiltzen hau herritarren partetik administrazioaren aurrean. Lanpostu jakin batzuetan, bai, euskaraz jakin behar da. Arreta emateko puntuetan, edo euskara sailean bertan. Baina lanpostu guztietan ez da guztiez beharrezkoa. Hemen dituzue datuak. Kalkula guk egin ditugu. Baina datu hauek gobernu taldeak emandakoa dira. Zein da arazoa? Kontu ideologikoa dela. Administrazioa herritarren errealitatera egokitu ordez, matizekin, Elkarrekin Podemos, Alderdi Sozialistak, Ezkerreko alderdiek, EH Bilduk eta EAJak Partido Nazionalisten moduen zer nahi dugu? Herritarrak egokitzea administraziora. Eta egokitzapena zari nazenean ez nahi zari, zerga bat esartzeaz, zergak ordaindu behar dira, koste bat duelako zerbitzunek, baina ohiturei erreparatzeko diot. Adibidez, Zugazarteko bidegorria, inork ez du eskatu eta enkajatuko digute. Euskararekin adibide gehiago ditagu, eman ditugu zifrak hitz egin dugun bi aldietan. Sentitzen dut, baina zifrak hor daude argia dira. Beraz, zein da zuen arazoa? Errealitate soziolinguistua zuek inposatu nahi duzunaren guztiz kontrakoa dela. Datuekin etorri gara. Diote datuek, herritarrek
gazteak barnertuta gero eta gutxiago erabiltzen dutela euskara, eta hain zuzen ere gaztea dira euskara gehien dakitenak. Beraz, zoritxarrez, egoera hori da, datuak argia dira, eta beste behin deitoratu behar dugu errealitate soziolinguistikoa kontutan ezartzea. Amiga Anderea, zeure txanda. Eskerrik asko. Nos imaginábamos que iba a salir... Bueno, bagenekien bai, diskriminazio linguistiko modura aurkeztuko zela, albistea horregaitik sakon irakurri dugu. Kasu horretan arazoa, Zorrilla Lekerika jauna, sindikatuek ere denuntziatzen dutena da. Ikerlari hori ez da liberatu behar beste euskara ikasteko eta hizkuntza eskakizuna egiaztatzeko. Hori da diskriminazioa. Legea ez dela betetzen ari liberatuta egon behar den ordu kopuruari dagokionez. Eta oraindik jarraitzen duzue euskararen eguneroko erabilera eta administrazio barruan izan behar duen tokia konparatzen. Eta zuek esan bezala, zuen datuen arabera, pertsona gehienek herri administrazioan sartzen badira gaztelaniaz, gaztelaniaz emango zaiarreta. Baina administrazioarekin euskaraz harremanetan jartzen den pertsonak ere badu harreta ondo normal jasotzeko eskubidea. Euskara horretarako dago, normalizatu behar daren erabilera. Eta horretan ados egongo gara, begiratu nahi duzuen portzentaje guztiak, baina herri administraziotik gu gai ez bagara elebitasun hori bermatzeko hortxe arazoa. Eta ez getzon bakarrik Euskadi osoan. Horren bestez, guk gure kontrako bozka mantenduko dugu. Eskerrik asko. Ez. Ijarrubi Anderea, hitza hartu nahi duzu? Bai edo? Bai. Vale. Bueno, besterik gabe, esatea azken hitzartzean egiatan Alderdi Popularraren ordezkarien aldetik erabat mezu eta argudio inkoherenteak eta zentzugabekoak azaldu dira. Orduan, zaila egiten zait horrelako plantamendu inkoherentei aurre egitea. Esaten da, hori, ez dela diskriminazioa edo ez dela euskararen aurkako iritzirik edo asmorik, bezik eta diskriminazioaren aurkakoak. Esaten dut, errepikatzen dut, diskriminazioa da, herritar batek ezin duenean ofiziala den bere hizkuntzan hitz egitea. Hori da diskriminazioa. Eta beste guztia da, aintzat ezartzea edo ez lortzea lanpostu batek exigitzen dituen eskakizunak. Beste gauza bat da, hori ez da diskriminazioa. Eta bai, argi dagoena da gure hizkuntza, euskara, hizkuntza gutxitua dela, horretan ez daukagu inolako zalantzatik. Galdera da edo gakoa kasu honetan bada zergatik den hizkuntza gutxitua gure euskara. Eta bai, erabilera kopuruen edo erabilera datuei dagokionez esan dizut Frankoren garaian askoz ere okerragoak zirela erabilera datuak. Bai. Besteak beste. Bueno, argi dagoena da, arrazoi politiko historikoek eraman dutela, besteak beste gure hizkuntza gutxitua izatera. Eta hori iraultzeko, horri buelta emateko, hizkuntza politika sendoak behar ditugula. Hori da argi dagoena. Bestela ezinezkoa izango da erronka horri heltzea. Eta ari gara edo ari dira, edo urratzez urratz bagoaz. Euskaldunok, euskarari dagokion eremu prestigio eta estatusa lortzen. Eta bide horretan, jarrera edo herritarren jarrera baikor bat lortze ezinbestekoa izango da euskararekiko. Baita ere, euskaldunen hizkuntz eskubideak errespetaraztea. Beraz, pena ematen dit, eta lehen ere aipatu dut, pena ematen didala horrelako eztabaidak gaur egun ere gertatzea horrelako espazio instituzionaletan. Eta aditzera ematen digute badagoela oraindik ere lan handia egiteko euskararen normalizazio bidean. Eta besterik, nik gonbidatuko zintuzketet olako datuak erabiltzen dituzuenean informatzea interpretazio egokiak egin ditzazuen. Ze uste dut datuak bezain besteko garrantzia daukala, gutxieneko jakintza bat izatea, horiek interpretatu ahal izateko.
Eta, bueno, nik gauza askori buruz ez dakit, baina hizkuntzari buruz zerbait eta soziolinguistikari buruz zerbait badakit. Eta dakidana da, lan eta ikerketa ugarik erakusten dutela, edo azaltzen digutela datu horiek zergatik diren horrelakoak. Orduan, horien kausetara joatea gonbidatzen zaituzte, besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko. Uriarte Anderea, hitza hartu nahi duzu berriz? Ez, beraz, bozketara pasatuko gara. Beraz, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularrekoak, kontrakoak, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak. Eta honekin, 102. puntura pasatuko ginateke PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa txakurrentzako hondartza. Bai, Andrade jauna. Gracias, señora alcaldesa. Gure udalerria etxe animalien oso zalea da orokorrean eta bereziki txakurrena. Gure herriko familia ugari gozatzen dute beraien etxeetan txakurren konpainiaz eta hala ere, gaur-gaurkoz, gure udalak ez die modu eraginkorrean erantzunik eman etxe animaliakin bide publikoan gozatzeko behar izanei. Gaur egun gure txakurrak, arriskutsuak salbuetsita, solte ibili daitezken zaigune, baino ez dira existitzen. Txurrukako kaia, Aretako hondartza, Portuzarreko zelaigunea, Eragako hondartza eta Arrigunagako hondartza. Gobela ibaiari paralelo doan bidea eta Galearako bidea 6-etatik 11 bitartean. Gure helburua da txakurrentzako aisialdirako guneak zabaltzea eta ordutegian malgutzea. Horrez gain, hau guztia txakurrik ez duten eta gune hauetaz gozatu nahi duten gainontzeko herritarren aisiarekin bateragarri izatea nahi dugu. Gure udalerrian Bola hondartza izenarekin ezagutzen dugun gunean itsasberarekin batera hondartza txiki bat sortzen da. Berau nahikoa izan daiteke gure txakurrek hondartzaz eta itsasoz goza dezaten. Horrela, gure txakurrek gozatzeko hondartza bat duen Euskadiko lehen udalerria izango ginateke eta aldi berean, familiak eta txakurrak gune berean elkarrekin bizi daitezkeela erakutsiko litzateke. Azaldutako guztiagatik Alderdi Popularreko udaltaldeak honako hau aurkezten du. Lehenengo udaleko osoko bilkurak Bola hondartza eguneko 24 orduetan txakurrentzako aisialdi gune bezala erabiltzeko baimena eskatzen dio udalari eta bigarren mozionen berrimatea hedabideetan. Esan bezala 5 eremu ditugu txakurrentzat eta udan Ereagako hondartza kenduta eta Arrigunakoa kenduta uda osoan txakurrak ezin direlako bertatik erabili ordutegia dozein izan da ere, beraz gure ustez ezinbestekoa da gure udalerriko 8.500 txakurrek egoteko leku bat izatea. Bolako hondartza otu zaigu ez dutelako bizilagunek erabiltzen, ez dago babestuta eta ez dira segurtasun agentea bertatik egoten, gainera marea baju egoten da eta berez eremuna egon daiteke erakusteko txakurro ditugunok ero gainerako herritarrekin bizikidetzan aritu gaitezkela. Mozio honetan, aurrekontu parte hartzaileetan eskatu zen, txakurrentzako parkeak egitea, aipatu dugu mozio honetan, eta gainera udal aurrekontuetan onetsi zen txakurrentzako parke bat egiteko aukera, eta pasaden osteguneko batzordean esan ziguten hori albo batera uzteko. Udal aurrekontutan egon arren, beraz, Gobernu taldeak ez du inongo interesik honen inguruan, baina guk insistitzen jarraituko dugu. Zergatik? Beste jarduera bat ere ekar zezakelako, turismo esate baterako, Euskadi mailan badago gidaliburu bat txakurrentzat, Eusko Jaurlaritzaren babesa duena. Izan ere, jende askok bidaiatu nahi du, baina txakurrarekin, eta jakin nahi du txakurrekin zer egin dezakeen bidaian doanean, nora eraman ditzakeen, eta bar. Esan bezala Euskadi mailan badugu gidaliburu bat, baina Euskal Herrian ez dago hondartzarik beren beregi txakurrak aske izateko. Kantabrian da Asturiasen kontrara bai. Beraz, sor dezagun ibilbide hori txakurren jabentzako Euskadi mailan eta horrela getxorara etorriko zaizkigu bisitatzera. Nik uste dut proposamen honek ez duela inongo asmotxarrik, nahi dugun gauza bakarra txakurrentzako eremu batera izatea da hondartzetan eta espero dugu zuek gure proposamena babestea. Eskerrik asko. Uribe de la Espriella, zeurea txanda. Gracias. Bueno, sabemos uno de los municipios con más población canina de Euskadi. Getxo da txakur gehien dituen udalerrietako bat, 8.500 txakur ugari inguru daude erroldatuta, eta horrek ikustarazten digu haien behar izanei ere erantzun behar diegula. Bolako hondartza proposatu da mozio honetan, txakurrentzako eremu gisa, hondartzan bertan,
Eta baita ere, esan beharra dugu, alpalditik aldarrikatu dugula txakurrentzako eremu gehiago lortzea, eta aurrekontu partidara sartu genuen eskaera hau, udalerrirako. Hala, 2 eremu proposatu genuen Eloroko kanpan, eta bestea Bolak Hondartzan, hemen esan bezala. Gainera, eskatu genuen, ebaluazio bat egiteko, beste kokapen batzuk aztertzeko. Gainera, Faduragan egingo den parkearen baitan edolako eremua jartzeko aukera aipatu genuen. Guk geuk ere antzeko mozio bat aurkeztu genuen eta bertan babesa lortu genuen beste alderdi batzuen partetik. Gehiago eskatzen genuen mozio hartan Bolak Hondartzan eremu bat gaitzeaz gain, sarbidea hobetu nahi genuelako urpunto bat jarri eta gainera eskatu genuen Portuzarreko Hondartza erregularizatzeko txakurrentzat. Eta Askorri ezkerraldea ere txakurrentzat gaitzeko. Ikusten dugu ados gaudela funtsarekin, koherentea delako guk urte askotan esandakoarekin, beraz aldeko bozka emango diogu. Hala ere zera esan nahi dugu. Badakigu getxon jada badaudela txakurrentzako eremuak, baina ikusten dugun bezala beste espazio batzuk behar ditugu txakurren eta jabeen behar izanei erantzuteko. Osasun eta segurtasun baldintza egokiak bermatu behar ditugu txakurren eremuen eta gainera, baliabide batzuk izan behar dituzte, papelera nahikoa, iturri nahikoa, bankua jabeentzat eta bar. Aurrekoaz gain, espazio hoiekin batera, onuragarri izango litzateke udalerriarentzat, bizikidetzarentzat txakurren eta gizakien arteko bizikidetzarentzat. Eta batez ere, txakurra dituzten eta ez dituzten pertsonen arteko bizikidetzarako. Horrela txakurrak ez dilirateke egon behar ez diren lekuetan, besteak beste eta kontutan izan topagunere izan daitezkeela, bizilagunen txako topagune interes komuna dituztenean. Eta horrela adineko pertsonek ere lasaiago egoteko toki bat izango dute txakurrak askatasunez solte usteko. Alderdi Popularreko bozeramaileak esan duenarekin batera, gainera hau zentzua du aurrekontu parte hartzaidan herritarrek eskatutako zerbait izan zelako. Bolak Hondartza ez dago gainerako hondartzak bezala araututa, baina uste dugu leku ezin hobea dela txakurrentzako eremu gisa gaitzeko. Beraz, mozioa babestuko dugu, baina esan beharra dugu txakurrentzako eremuaren gai hau osorik landu beharko genuela, mapak eginez, modu orekatuan egoteko eremu hauek udalerrian zehar. Eskerrik asko mozioagatik aldeko bozka emango diogu. Eskerrik asko, Díaz Andrea, zeurea da txanda. Alkate Andrea, egun berriro, bueno. Gure udalerrian betidanik izan ditugu etxeko animaliak, batez ere txakurrak, eta beraz errealitate hau positiboa da. Horregatik, gure alderditik garrantzitsua deritzogu herritarrei txakurrentzako eremuak eskaintzeko ideiari. Zentzu horretan, pertsona asko gure udalerrian bizi direla eta txakurra dutela kontutan hartuta, hau bezalako eremuak sortzea ez da toki espezifikoetan tara mugatzeko kontua izan behar. Irizpidea kontutan hartu behar dira, banaketaren oreka, hurbiltasuna eta bar. Alderdi Popularraren proposamena ez da nahikoa, Bolak Hondartzan jartze hutsa ez da nahikoa, gainera guk ez du guzti Bolak Hondartza toki egokia denik horrelako leku bat jartzeko txakurrentzat, eremu horretatik jendea pasatzen delako eta gainera hegazti asko, itsas-hegazti asko pasatzen direlako eta asko erabiltzen bada txakurrentzako oreka ekologikoak kalte dezakegu. Horren bestez, zuen proposamena ingurumenaren ikuspegitik ez da iraunkorra. Bestalde, gure partetik ados gaude hitz egiteko, proposamenak biltzeko, eremu egokienak identifikatzeko, definizio argiago eta adostuagoa lortzeko, parke bat sortzaren inguruan, eta hain zuzen ere, hainbat aukera ditugu, eta guztia dira bateragarriak, behar izan desberdinei erantzuteko. Espazio horiek non egongo diren, nolakoak izango diren, zein ekipamendu izango duten definitu behar dugu. Beraz, kontrako bozka emango dugu mozioari.
Díaz Anderea, Bildutik, zeinek Bidesola jauna, zeurea txanda. Bueno, gu ados gaude mozioan planteatzen den problematikarekin, argia da, eta ezin duka dezakegu gure udalerrian txakur errolda handia dela, eta horrek arazo sor ditzazkela konbibentzian, hortaz argi dago arazo posible horri irtenbidea eman behar zaiola. Guk hainbat alditan proposatu dugu txakur parkea bilkura honetan. Azken aurrekontuetan zuzenketa sartu genuen eta gainera onartu izan zen. Zai gaude oraindik. Uste dugu badagoela lekua herrian planteatzen den arazo honi aurre egiteko. Txakurrak era kontrolatuan gutxi gorabehera solte usteko parkea beharrezko dela deritzogu eta hori jadanik badakizue. Aurrekoetan esan bezala ez dugu uste inbertsio handia denik egindako beste inbertsioekin alderatuta. Ikusita beste arlotan gastatu den dirua, diru kantita hau oso suma litzateke. Aurrekoan ere hemen eztabaidatu zen guk eskatutako txakur parkeak zehaztasuna behar zuela, diru kantitatea urria zelakoan. Egia da bai, guk ez dugula eskatzen txakurrentzat portaventura bat, edo horrelako zehozer sortzea besterik gabe, 20.000 eurorekin uste dugu zehozer egin daitekeela. Gero, mozioan planteatzen denaren espazioari kaso eginez, egia esan ez dugu guztiz ikusten txakurrentzat hondartza hori erabiltzeak. Izan ere hemen itsasoak dituen gora beherak, itsasgorarekin, itsasberarekin, eta gero itsaso bizia daudenean, hondartza askotan desagertu egiten da, batez ere itsasgoran. Proposamenean etorriko balitz, adibidez, areetako hondartza, horrelako zehozer ekarriko balu, gure aldetik aztertuko genuke, baina dakarren sasio hondartzarekin ez dugu guzti zuzena ikusten. Eta beste horregatik abstenituko gara. Oso ondo. Arregi jauna, zeurea txanda. Eskerrik asko, alkate. Egunon, aguerdion ja. Bueno, volvemos a expresar que compartimos... Beste behin diogu, txakurrentzako eremu gehiago izatearen parlekoak garela, eta ordutegia berrikustearen alde ere bai, eta osoko bilkura aprobetxatu nahi dugu, nire Carmen kideak esan bezala, guztioi gonbita luzatzeko bileretara etortzeko, eta horrela zehaztuko dugu gure auzoetan egon daiteken banaketa fisikoa eta bilatuko ditugu puntuak txakurren eremua jartzeko. Baina hortik aurrera, funtsarekin ez gatoz bat, bolako hondartza proposatzen dutelako urteko egun guztietarako eta 24 orduetan. Zergatik ez gaude ados? Erreparatu mozioaren defentsan emandako argudioei. 2008ko urtarrilean itsas hegaztien behatoki bat sortzeko eskatu zen bolako hondartzan. Islariak akta bat irakurriko du eta kabinan jaso ez dugunez, ezingo dugu kalitatezko interpretazioa eskaini. De nuestro secretario en su redacción, recogiendo de manera breve la esencia de lo manifestado por las personas intervinientes, aún en tiempos difíciles, y que tanto facilitan poder conocer nuestra reciente historia plenaria. Y en mi opinión es una pena que esta metodología haya decaído. Y paso a leer el acta en concreto. La playa La Bola se encuentra entre los escasos puntos de labra de la ría de Bilbao, donde hasta 100 especies de aves fijas y migratorias reposan cada día, se alimentan y viven. Son patos, multitud de especies de gaviotas, cormoranes y otras especies que suponen una enorme biodiversidad en las puertas de nuestras zonas urbanas. La situación de la ría de Nervión como eje migratorio principal del Cantábrico explica que las rutas migratorias de ciertas aves sigan teniendo el Abra como punto de encuentro. Disfrutar de esta riqueza y utilizarla para formar la conciencia ambiental de la ciudadanía y poner en valor lo que es un recurso natural exige la decisión decidida por parte de las instituciones. Fruto de la misma, desde comienzos de 2009 disfrutamos de un punto de observación y se colocaron paneles para visualizar y entender mejor e interpretar la zona. Además, es el punto empleado dentro del programa municipal de Conoce y Conserva el Medio Natural de Getxo. Y concluimos, esas condiciones hacen que sea totalmente incompatible o desaconsejable, lo que se prefiera, elegir la playa La Bola como nueva zona de esparcimiento para perros, por lo que votaremos que no, aunque como hemos dicho, abriremos
Beraz, kontrako bozka emango dugu, baina esan bezala prest gaude elkarlanean aritzeko eta txakurrentzako eremu berria jartzeko urten. Eskerrik asko, berriz ere, hitza, Andrea jauna. Sí, gracias a la alcaldesa. Nik dakidanez, pentsua jaten dute txakurrek eta ez txoriak, beraz, zuk esatea txorien behatoki badagoela, horrek ez du inongo zerikusirik txakurrekin. Txakurrek gainera natura babesten dute. Eta esan bezala, txakurrek pentsua jaten dute. Gobernu taldetik zer egiten da? Eperdian ostiko bat. Ikusiko dugu, geratuko gara ikusteko, bai, hori aspaldi ere gertatu zen, parkeen inguruan aritu ginen, eta honetzi zen gainera ideia bilera askoren ostean, baina gero ordutegi kontuan sartu ginenean, gaueti bakarrik joan alginen parketara, eta azkenean saguzarrak ziruditen gure txakurrek, gauez bakarrik. Aglomerazioak ekiditeko zela esan zen, eta hortxe geratu zen. Beraz, ostik hori jasotzen dut, eta ikusiko du zer gertatzen den, eta joanez bileretara ikusteko zer gertatzen den etorkizuneko parke hauekin. Bolako parkea aipatu dugu gure hauteskunde programan, txakurrentzako hondartza proposatzen genituelako, bakar bat gutxienez, edo Espainiako lekuetan egin den bezala, ze eremu batzuk delimitatzea eta bertan txakurrak ere egon ahal izatea. Beraz, txakurrekin egon nahi baduzu ondo, eta bestela ondoko lekura zoaz. Eremu mugatuak hondartzetan hori ere egin daiteke, eta eskubidea du jenteak txakurrik gabe egoteko, guztiek dute eskubidea. Pretendíamos que en esa pequeña playa... Bolako hondartza txiki hori aprobetxatu nahi genuen, eta aprobetxa daiteke, marea behan dagoenean 3-4 ordu, gero bestela 24 ordutan, 3-4 ordu bakarrik aprobetxatu behar dira, marea basua gondo kointzitzen ez badu behintzat, beraz ez dut uste bestelako zer danik. Erantzun absurdoa zurea. Baina, zuek esan bezala, kontutan izango dugu esandakoa, geratuko gara, eta espero dugu datozen hauteskundeetarako hautagai guztiek txakurrentzako proposamenak egitea eta betetzea. Polita da, kanpainan gauzak egitea, promestea, baina gero ez dela ezer egiten esaten da. Eskerrik asko, Andrea jauna, beste norbaitek, hitza, ez, hemen ez, Bildu aldetik ere ez, eta guk ere ez, beraz, Partido Nacionalistak ere ez, beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, AJ-PNV eta PS Euskadiko Ezkerra eta abstentzioak, EH Bildu. Eta honekin 103. puntura pasatuko ginateke. PP Alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa segurtasun hondartzak. Parkatu, gaizki irakurri hondik. Segurtasun armairuak hondartzan. Sí. Zeinek defendatzen du, bai, Arandui Andrea. Sí. Gracias, señora alcaldesa. A ver, se acerca el verano y después de un año tan duro de pandemia, los ciudadanos... Ah, vale. Ay, pues se va a quitar la mascarilla. ¿Ahora? Bueno, sí, se te oye bien, ¿eh? Aquí en Guecho, que contamos con... los ciudadanos tienen ansias de aire libre, sol y playa. Aquí en Guecho, que contamos con 5 magníficas playas que atraen a muchos bañistas, incluidos... Hemen Getxon gure herritarrez gain beste udalerri batzuetako bisitariak erakartzen dituzten 5 hondartza ezin hobe ditugu, eta beharrezkoa da horiek prest eta baldintza honenetan edukitzea. Duela 5 urte baino gehiagotik egiteke dagoen gauzetariko bata erabiltzek baino hartu bitartean bereien gauzak gordetzeko segurtasun armairuen kokapena. 5 urte dira, talde honek armairuak kokatzeko aurkeztutako mozioa onartu zela. Mozio hau onartu bai, baina unean bertan ahaztu zen, beste askoren antzera. Badakigu armairuak kokatzeko beranduegi dela. Proposamen honek ez diotola herritarrek egindako eskari bati erantzuten edo mota honetako zerbitzuak Espainiako gainontzeko hondartzetan ez daudela oso edatuta esango digutela. Baina modu berean
Zugatxarte etorbideko bidegorria egiteko eskaririk ere ez dago, eta egingo da, naiz eta bertako bizilagunak eta herritarrak aurka egon. Mota honetako zerbitzuen edapena ez da esertarako oinarria. Getxo ekimen honetan aintzindari izan daitekelako aurretiaz jokatuz. Gainera, armairuak kokatzearen beste abantaietariko bat da, ondartxerantzko trafikoak bere egingo lukeela, jende asko autoz joaten baita, bertan bere gauzak gordea alizateko. Honez gain, armairuak mota eta presio ugaritakoak izan daitezke. Uda heltzeko geratzen den denborari dagokionez, ekimen hau ahaztetik aurrera eta martxan jartzeko 5 urte izan direla gogorarazi behar dut. Horregatik guztiagatik, Alderdi Popularreko udaltaldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko udalak udalerriko hondartza guztietako armairuak erostegetako espedientastea eta bigarrena mozio honen berri emate udalaren erabidean. Gainera azken egunetan prentsan agertu da, ezta? Lapurketa asko daudela Getxoko hondartzetan, batez ere Ereagan, eta sokorristaren postuan hurbil lapurketa horietariko asko ekiditu daitekela, segurtasun gehiago egon daitekelako hondartzetan. Sí. A ver. Arandui Andrea. Señora Arandui. Ha terminado. Bukatu duzu? Bueno, orduan... Jamie Banderea, zeure da txanda. Sí, muchas gracias. La verdad que sobre este asunto es verdad que no es la primera. Egia esan, ez da debate hau agertu den lehenengo aldia, ez da? 2018ko apirilean, guk mozio bat aurkeztu genuen gure aurreko udaltaldearekin, honi buruz, ez da? Autokarabanen zonaldeari dagokionez. Eta honetan komentatzen genuen, 2015an, uztailean, proposamen bat erregistratu genuela, ez da? Takilak jartzeko 2 helburuekin. Bat, transporte publikoan doan jendea, bizikletan edo bultu guztiekin arean edo hondartzan sartzea, eta bigarrena, bainura joaten direnean, lapurketak ekiditea. Eta uste dugu horrela, kotxea ez den beste transporte batzuk sustatuko liratekeela eta kontaminazio gutxiago egongo litzatekeela. Hau debatitu genuen. Alderdi Popularraren zera hori bozkatu genuen, ezta? Eta guk gauza bera, uste dugu kontuenekin aurrera egin behar dugula eta aurrera egin behar dugula gure herria hobeago izan dadin zentzu honetan, ezta? Honi buruz hitz egin genuen mozio honetan, alde bozkatu egin zen momentu horretan, eta gobernua abstentzioa eman zuen. Eta 2015ko mozio honetan, esen kasurik egin, ezta? Eta esan genuena mantentzen dugu momentu honetan. Uste dugu oso ona dela, Getxoko hondartzentzat, neurri hau, eta bizikletan doazen pertsonak oso seguru sentitu aldaitezkela, edozer gauza vigilatuta dagoen leku batean gordetzen, ezta? Turismo bulegoetatik hurbil edo komunetatik hurbil. Baita ere, detaileak debatitu daitezke, ezta? Eredu ezberdinak, Alderdi Popularrak planteatu duen bezala, eta uste dugu zerbitzu hau beharrezkoa dela. Esan bezala, segurtasuna sustatuko genukelako eta autoa ez den beste transporte batzuk sustatuko genituzkelako. Horregatik uste dugu hau martxan jarri behar degala, edo ala espero dugu, eta uste dugu udalak zentzu honetan pausu bat eman behar duela. Sí, muchas gracias. Bai, eskerrik asko. Alderdi sozialistatik uste dugu Getxoko hondartzak oso garrantzitsuak direla eta erakargarriak direla Bizkaiko herritarrentzako. Horregatik uste dugu hondartza hauek zaindu behar ditugula zentzu guztietan. Uste dugu gure hondartzak egoera bikainean daudela. Ereaga eta Arrigunaga dira 2021 urtean bandera urdina duten hondartza bakarrak. Hala ere, beti da ona gauzako betzea eta segurtasun neurriak beti hobetu daitezke, ezta? Baina, egia da baita inguruneko datuek esan bezala, ez dute esaten neurri honek demanda asko duenik.
uste dugu hau ez dela konpontzen bakarrik takila batzu jarriz bakarrik, ez? Instalazioa zaindu behar da, baita ere pertsonala kontratu behar da neurri honetan, horien mantentzea ere debatitu beharko litzateke, eta uste dugu lan hauek edo neurri hau uste dugu ez dela lehentasun batez dela, baina bueno, uste dugu onargarria dela honi buruz hitz egitea eta ona dela, nahiz eta lehentasuna ez izan. Horrexegatik, abstentzioa emango dugu. Bilutik, zeinek hartzen du hitza? Gijarrubia Anderea? Bai. Bueno, esan bezala, aurretik ere esan duten bezala, proposamen hau 2016ko maiatzan onartua izan zen. Orduan abstenitu egin ginen, oraingo honetan baina ez dakigu nondik hartu mozioa, beraz ezezkoa bozkatuko dugu eta salduko du zergatik. Bueno, Alderdi Popularra mozioan aipatzen duen moduan proposamen hau 2016ko maiatzan onartu izan zen, udalbatza horretan hondartzetako beste instalazioei buruz hitz egin zen, hain zuzen ere dutxei buruz. Beste mozio zahar bati referentzia egiten zion horrek, kasu honetan 2012ko azaroan Bilduk aurkeztu zuen eta onartua izan zen ere mozioari, PP abstentzioa beste guztiak alde bozkatu zuten. Mozio horretan osoko bilkurari eskatzen genion gauza bakarra zen Bizkaiko Aldundiaren aurrean eskaera egitea Erea Garrigunaga. Eta gorrondatze hondartzetan iraunkorki eta aldetako kirolak egiten dituzten pertsona guztiek, erabiltzen dituzten hondartza aldetako bidean dutza bana mantendu dadila urte osoan. 2012ko udalbatzan ere adierazi genuen Bizkaiko Foru Aldundiak ez bazuen eskaera onartzen udalari aukera eman bartziokela dituen baliabideen bitartez dutzak instalatzeko beste lekuetan existitzen diren moduan. Bueno, antza udal gobernuak ez du aukerarik izan 9 urte hauetan mozio hori betetzeko eta EAPPek zorte handiagoa duen segurtasun armairuekin. Gaiari itzuliz, bueno, uste dugu segurtasun armairuen abantaiak murritzak direla. Bestelako behar batzuk badirela hondartzetan, esaterako duten esarpen hori urte osoan, eta bertan bakarrik sartu aldirela motxilak edo poltsoa, baina ez parazolak edo hondartzako aulkiak esaterako. Horregatik guztiagatik, uste dugu mozioa osoagoa izan beharko litzatekela orokortasunean edo modu osoagoan bestelako baliabide batzuk aipatuko balira, horregatik guztiagatik ezezkoa bozkatuko du. Eskerrik asko. Eta Arregi jauna, zeurea txanda. Bueno, como ya se ha reiterado, esta moción... Bueno, esan duzugun bezala, hau antxandia dauka 2016ko mozioarekin eta gure argumentuak berdinak izango dira. Momentu horretan esan genuen eta orain berriro esango du gauza bera, ezta? Eta proposamena eskertzen dugu, baina ez dugu uste, takila hauen arazoa edo gaia, kezka orokortu bat denik gure inguruko hondartzetan, mozioak esaten duen legez. Eta uste dugu gehiagizkoa dela takila honen tema hau, gai hau, eta uste dugu aurretiko tramitazio bat behar dela guztienetarako, eta ez du uste demanda handia dagoenik zentsu honetan, ez? Horregatik, uste dugu etorkizunean agian gai hau bete daitekela edo takila hau jarri daitezkela, baina momentu honetan uste dugu ez dela lehentasun bat eta abstentzioa emango dugu. Alderdi sozialistari esango diogu, ea nola nahi duten hau kudeatu, baita Bilduri ere. Eztabaida behar dugu, zer behar dugu gure hondartzetan, ingurune sailetik baditugu neurri batzuk eta naturaltasuna eskatzen dute gure hondartzetan, ezta? Hondartza mota ezberdinak ditugu eta gure herritarren beharretara egokitu behar ditugu. Ez da lehentasun bat, neurri hau momentu honetan, gure ikuspuntutik, eta horregatik ez diogu batea izten, baina abstentzioa emango dugu. Eskerrik asko. Bigarren txanda, Arandui Anderea. Segundo turno, señora Arandui, su turno. Le agradezco Bueno,
Elkarrekin Podemosi eskertu nahi diot euren laguntza. Eta PSeri esango behar nioke etorkizunean pertsatu behar dela. Egia esaten dut ez dela lehentasun bat, baita EAJak ere gauza bera esaten du. Esaizu entzuten. No se le oye. No se oye. ¿Qué pasa? Que Getxo puede ser un A ver, ahora sí. perfectamente pionero en esta... Getxo, izan daiteke udalerri bat instalazio hauek bete aldituenak eta lehenago izango litzateke. Honek ez du oso kostu handirik, takiek publizitate izango lukete eta oso merkeak izango lirateke. Beraz, finantzazioa ez da arazo bat zentzu honetan. Herritarrek ez dutela eskatzen, hori diozue, baina ez dut diozte gauza asko eskatzen, ematen dizkiozuenak, adibidez bidegorriaren kontu hori, eta askoz garestiagoa da, ondartxetan takila jartzea baino. Eta ez dut ulertzen zuen kontra jarpena, ez? Zergatik ezin dira utzi gauza batzuk leku seguru batean, baino bat ematen ari zaren bitartean, ez? Orduan ez dut ulertzen zeuen iritziaz, ez dakit zergatik ez duzuen neurri hau nahi, eta mesedez, zer, egongo gara beste 5 urte honi buruz hitz egiten egin daitekela eta azkenean ez egin, zergatik Getxok ez du izango beste hondartzek duten zerbitzu hau, ona izango litzateke Getxorentzat eta erabiltzaileentzat. Hiritarrentzat. Eskerrik asko. Muchas gracias. ¿Alguien más quiere la palabra? Sí, señora Mieva. Muy breve. Bueno, desde el Partido Socialista nos hablan de las banderas azules. Hitz egiten digute bandera urdinei buruz. Eta proiektuei dagokienez, askotan, zuek proiektu asko egiten dituzue, eta eskatu ez direnak, baina alere egiten dituzue. EH Bildutik komentatzen duzu eta takilen tamaina. Guk bere momentuan, hitz egin genuen, ez? Takilei buruz, eta ez genuen tamaina bakar bati buruz hitz egiten, tamaina ezberdinak izan daitezke, asko daude, batzuk badaude baita surfeko taulak gordetzeko, txikiagoak eta handiagoak daude, eta tamaina ezberdinetakoak ipine daitezke. Eta EAJari dagokionez, pizka bat zentzu berean, ez? Nagusien etxeak kentzeko edo kontenedoreak kentzeko edo sakeko plazarekin ezer ez egiteko eskaera zegoen. Hemen jarraitzen dugu esaten ezela ezer egin. Batxutan gauza berriegiak daude, batxutan uste duzue liluragarria dela Getxok pioneroa izatea hau bezalako neurri batean, ez? Egia da, espazioak naturalizatu behar direla, baina zer da desnaturalizatu dena? Takila batzuk jarriz beste zerbitzu publikoen ondoan, eskatzen ari gara, zonalde berdeen ondoan, ez? Nahi ditugu takila jartza, ez dugu uste oso zaila denik, eta horregatik aldeko botoa eman behar dugu eta proposamen hau ondo iruditzen zaigu. Eskerrik asko. Muchas gracias. ¿Alguien más? Bildutik, Jarrubi Anderea, ez. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, EH Bildu eta abstentzioak, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PS Euskadiko Ezkerra. Eta honekin batera 104. puntura pasatuko ginateke. EH Bildu Alderdiko taldeak aurkeztutako mozioa plastikoaren erabilera murriztea. Bai. Mozioa irakurriko dut. Plastikoa gehiegi erabiltzen duguela aipatu behar dugu berriro. 2 edo 3 belaunalditan gure planeta plastikoz josi dugu, horrela itsasoetan dagoen hondakina 80% plastikoa da. Plastikoa ekoizteko kostua oso baxua denez, plastikoa gure bizitzetan gailendu egiten da. Aldaketa klimatikoarekin batera, plastikoaren erabilera gutxitzea da ingurumena babesteko borroka nagusienetako bat. Arazo larri honi irtenbidea topatzea ezinbesteko bilakatu da. Irtenbide orokorra bilatzea garrantzitsua den arren, lokalagoak diren erantzuna bilatzea ere oso garrantzitsua da, neurri zehatz eta errezez.
epe luzera dagoen irtenbide bakarra hondakin plastikoak murriztea da, gehiago birziklatuz eta berrerabiliz. 2019 urtean zehar, Getxoztarrok gutxi gora bera, 1.715 tona hondakin plastiko sortu genituen. Beraz, gure herrian dugun erantzukizuna argia da. Ondorioz, pistan dago Europako batzordeak ezarritako estrategiak eta helburuak gureak egin behar ditugula. Gai plastiko kutsagarrien erabilera murriztu nahi baitu ekonomia zirkularraren estrategia baten garapenaren barruan. Horregatik eta guztiagatik honako akordio proposamena egiten diogu Getxoko osoko bilkurari. Bat, Getxoko udalak plastikoaren erabileraren azterketa egingo du eta handik ateratako ondorioetatik plastikoa murrizteko barne plangintza bat egingo du, udalearekinetan praktikan jartzeko. 2. Udalak egindako plangintzarekin bat egiten duten merkatarintzako laguntzak emango dizkie, kontsumo arduratsua sustatzeagatik. Eta 3. Getxoko udalak urtero plastikoaren erabilera murrizteko sentsibilizazio kanpainak egingo ditu. Azalduko pixka bat gure iritzia honen inguruan, nahikoa esan dago mozioan, baina esan beharra dago plastikoa da gure eguneroko bizitzan gehien erabiltzen dugun materialetako bat, eta daukan arazoa deskonposatzeko denbora gehien behar duenetako materiala dela. Gero eta plastiko gehiago kontsumitzen da, milioika tonatara iritsi arte. Herrian 1.715 tona esan dugu. Eta askok ez dakite, edo ez dakigu zenbat urte behar diren deskonposatzeko. Oso motel desintegratzen da, eta horrek izugarri kutsatzen du planeta. Mozioan eskatu bezala, instituzio publikoetatik plastikoen erabileren murrizketaren aldeko esfortzu egin behar da. Eta ere esan beharra dago, plastiko bakoitzaren tipologiaren eta tamainen arabera 100 eta 1000 urte behar dituela deskonposatzeko, gutxi gora bera. Okerragoa da, eta aipatzekoa da, itsasora botatzen diren plastikoak. Izan ere, animali askoren bizitza amaitzeaz gain, itsasoan deskonposizio denbora handiagoa da, lehorrean baino. Eta gogoratu behar dugu ere bai, kate horren bukaeran gu geu dela, eta urtean, batez beste, 30 kilogramo arren kontsumitzen dugula. Beraz, atera kontuak. Eskerrik asko. Muchas gracias. Uribe de la Espriella, Andrea, seguridad txanda. No lo es que se habla de la necesidad de reducir los plásticos. Egia da, plastikoak murriztu behar ditugula, bilkura honetan, uste dugu akordio asko egon direla, eta uste dugu hemen gauden talde guztiek uste dut norabide berean aurrera egiten ari garela, plastikoaren arazo honekin, eta uste dugu plastikoaren erabilera eta birziklapenak sortzen dituela arazoak ingurunean. Eta arazoek ezinbesteko garrantzia dutela, ez etorkizunean, baizik eta oraintxe bertan. Beraz, pentsatu behar duguna da ingurunerako inpaktua murriztea eta behar dugu ikuspuntu globalago bat. Ikuspuntu ekonomiaren aldetik eta ingurunearen aldetik. Honen aurrean, daukagun irtenbide bakarra da epe laburrean eta epe ertainean plastikoaren murrizpena da, birziklapena handituz eta erabilera gutxituz. Beraz, hau da gure erantzukizuna, gure inguruagatik eta gure herriagatik. Hau garrantzitsua da herritarrentzat eta baita instituzioek esfortzu bat egin behar dute, udaletxeak esfortzu bat egin behar du eta euskal instituzio guztiek egin behar dute. Eta guzti hau bat etorri behar da gure estrategiekin, adibidez Europako Parlamentuekin edo Europako Komisioarekin. Organismo hauek ere nahi dute plastikoa murriztu euren ingurunearen politikan. Hau ez da lehen aldia, hau hitz egiten dela, 2018an hitz egin zen honi buruz, mozio bat aurkeztu genuen, eta garatu nahi genuen gau hau, gure kompetentzia, herri kompetentzien markoan, eta gure helburua zen, Europak markatutako agenda hau betetzea, 2030 arte, plastikoen arazo hau konpontzea, eta murriztea, plastikoaren kontsuma murriztea. Egia da aurrera egin dugula, orduz geroztik, baita udalerri honek ere,
Egia da gure ingurua kontzientzia handiagoa daukala plastikoaren inguruan, baina hala ere oraindik ere lan asko dago egiteke eta egin duguna lan handia da agintaldi honetan eta baita aurrekoaren ere. Horregatik mozioari baietz emango diogu. Uste dugu beharrezkoa dela, oso beharrezkoa dela, ikerketak egin behar ditugu, arazonen aurrean, kanpainak garatu behar ditugu, beti dago lan egiteko, zentzu honetan, sentsibilizazioa beti behar da, eta kontsumo erantzule bat izan behar dugu. Eta adibidez, gestu txikiak ez, adibidez plastikozko botilak osoko bilkuretan gutxiago erabiltzea. Hau jada eskatu dugu. Greenpeaceek esaten duen moduan, olatu honetara igo behar gara, plastikoaren kontrako olatu honetara, hau murrizteko. Ekonomia zirkularrarekiko apostu egin behar dugu, eta ontziak erabiltzeari utzi behar diogu naturan, eta berritzaileak izan behar gara, aukera berritzaileak behar ditugu. Horregatik guztiagatik, baietz emango diogu mozioari. Díaz Andrea. Mi esker, alcalde. Muchas gracias, señora alcaldesa. Están muy basados en el... plastikoa gure bizitzan oso garrantzitsua dela, mozioak esaten duenez, baina gauza asko aldatu behar direla, egia da eredu produktiboago bat behar dugula, egia da beste eredu bat behar dugula, administrazioetan lan egin behar dugu ni buruz, eta plastikoa ezin dugula gehiegi erabili ez, osasun arazo bat delako. Egia da beste bide batzuk daudela, ez dugu hainbeste plastiko behar gure bizitzan, eta horretaz kontziente izan behar gara, kalte hori ikusi behar dugu, ingurunean eta biodiversitatean eta animalietan eta gizakietan duten kaltea, eta ekonomia zirkularrean izandako eredu bat behar dugu, ez? Murrizteko, arazoak murrizteko. Behar dugu orain eta etorkizunean. Etorkizuneko belaunaldietarako. Politika zuzenak behar ditugu zentzu honetan. Eta herri mailan garatu daitezkenak. Eta posible da hori egitea. Gustatuko litzaiguke sakonago hitz egitea EH Bilduren proposamenei buruz, sentsibilizazio kanpaina batzuk adibidez garatzen ari dira da, eta ziur gaude aukera gehiago sustatu ditugula herri mailatik, baina uste dugu sakontasun gehiagorekin tratatuko direla dagokion bileran. Hemen baino beto, ezta? Horregatik momentuz abstentzioa emango dugu. Pepetik zeinek defendatzen du? Erantzuna, ez dut ikusten. Sí, yo, por favor. No veo bien, no la veo bien. Con el fondo de pantalla que tenéis, no se os ve bien. Vale, González del Valle, Andrea. Sí, señora González del Valle. Señora alcaldesa. Bueno, esto, en primer lugar, quiero decir que ya... Lehenik eta behin, esan nahi dut, lehenengo aurreko osoko bilkuran azaldu nuela kontaminazioari buruzko arazoa, ez da, hau da pizka bat osagai bat edo mantentxe lan honi buruz, daukagun erantzukizun honi buruz, eta, bueno, ados gaude plastiko gutxiago erabili behar dugula, gero eta gutxiago erabili behar dugula, erretiratzen joan behar gara plastikoa gure bizitzatik, baina hemen ez dut irtenbide konkreturik ikusten. Adibidez uste dut ez garela guztiz kontziente. Uste dut erabilera pentsada baino handiagoa dela. Adibidez garbantzu kilo bat erosten dugu, baina plastikoko poltsa batean erosten dugu, edo plastikozko deribatuko poltsa batean. Granelean erosi alko genuke. Baina, bueno, 2 zentimogatik erosiko dugu plastikozko poltsa hau supermerkatuan, eta ez da esfortzu handia gure etxetik poltsa batera matea, ez? Eta baita ere beste gauza bat esan nahi dut, udalerri batzuetan, adibidez Abanto Zierbaneko kasuan edo Muskizeko kasuan, duela asko,
Herritarrei udaletxeak poltsa batzuk eman zizkieten erosketak egiteko. Pena da, hau getxon egin ezin izatea. Aukera dagoelako. Aukera ekonomikoak daudelako hau egiteko. Ez genuke hainbeste sentsibilizazio kanpainei buruz hitz egin behar eta besterik gabe joan beginetik zuzenean poltsa hauek banatzera. Hau irtenbide bat izango litzateke. Gero beste kontu bat. Uste dut beste ideia on bat dela telasko poltsak egitea gure etxean. Tailer bat egin alda, adibidez, adibidez jostea gustuko duten pertsona horientzat, poltsa hauek egitea, ez? Adibidez, Getxoko udalerriko anagrama batekin eta poltsa horiek banatuko lirateke etxeetatik eta horrek emaitza ona izango luke eta lagungarri izango litzateke planetaren osasunerako. Eta guk pertsona horiek arro egongo lirateke lan honetan laguntzen, ez? Beste gauza bat esan nahi dut baita. Proposamen bat da baita, taper famatua erabili beharrean, kristalesko poteak erabiltzea lehen egiten zen bezala. Eta horrela, plastikoa pizkanaka gure etxeetatik botatzen joango gara, ez? Adibidez, platano batzuk erosi behar baditugu, plastikoz inguratutako poltsa batean oso dotore datozen platano horiek, edo banana horiek ez erabiltza. Eta platanoak besterik gabe hartzea eta paperezko poltsa batean eramatea. Papera errazagoa baita birziklatzeko. Arregi jaunaren aitorpen batzuk pizka talka egin zidaten, ez? Duela asko komentatu zuen etxekielako zergatik plastikoaren kontenedorea deitzen genion kontenedore horiari. Kontenedore horia lehen plastikoaren txat zen soilik. Gaur egun duda gaukau, ez zer egingo dugu plastikoarekin. Horira, grisera, zer egingo dugu. Non botako dugu. Honena da plastikoa baztertzea, pizkanaka, eta hauek dira alderdi popularretik proposatzen ditugu neurriak honetarako. Merkatari lagundu behar diegu, kontsumo ekoizpen arduratsu bat izateko, adibidez frutaren kasuan argia da, ez? Behar duguna soilik erostea, granelean erostea, baina niri behintzat, plastikoaren erabilerari buruzko puntu bat egitea, behin ere gauza bera da, atxeratzea, beti egin behar da ikerketaren bat, eta azkenean atxeratzen da, plastikoa kontsumitzen jarraitzen dugu, eta arazoa konpondu gabe jarraitzen dugu, eta arazoa oso larria da, plastikoarena. Horregatik, beste gauza batzuetan ados bagaudere abstentzio emango dugu. Arregi jauna, zeurea txanda. Sí. Bueno, mozioarekin jarraituko dugu. Hondakinei buruz. Ya sabemos, para estas cuestiones nosotros priorizamos el grupo de trabajo específico. Guk lantaldea lehenesten dugu, bertan aztertzen direlako proposamenak eta ekarpenak gero horiek esartzeko. Dakizuen bezala, ekitaldi honetarako badaude planteatuta zeintzuk diren lehentasunak, eta horien artean badaude mozioan jasotako batzuk, proposatzen diren batzuk badaude, adibidez, kontzientziazio kanpaina bat. Berariazkoa izango da, eta noski urtero aipatzen dugu kontu hori kontzientziazio kanpaina egin behar dela eta sentsibilizatu behar direla herritarrak. Adibidez, saltzaileekin lan egiten da, berariazko zerbitzuak ezarri dira, besteak beste, eta bere premia jaso dira. Hala, planifikatu dira zerbitzu berezi berriak. Esan bezala, gonbidatzen zaituztegu lantaldean parte hartzera, eta noski, aurtengo ekitaldirako ezin dira aurre ikusitakoak baino neurri gehiago esarri, baina beste gauza bat esan beharra dago, ez litzateke realista izango, baina eta guztiz ere, eztabaida daitezke eta gerta daiteke etorkizunera begira txertatzea. Esan beharra daukat, plastikoaren inguruan, sorkuntzatik bertatik udalak
espezializazioa behar duela eta gauza batzuk egin behar dituela, baina beti ere bere eskumenen barruan. Eta hondakin batzuekin etekinak lortu behar ditu. Datu bat ematearren besterik gabe, esan beharra dago ontziei dagokienez eta gero erantzungo dut beste gai baten inguruan, baina 2015-etik zehazki datua daukat, 2015-etik 2020-ra igo da gaikako bilketa ontzien inguruan eta askotan plastikoa da, ontziez gain, 87% igo da bilketa hori, gaikako bilketa. 23 kilokoa da urtean biztanle bakoitzeko, eta begibistakoa den bezala, ontziaren eta plastikoaren arteko nahasmendua logikoa da. Hala, eduki ontzi horian, ontziak bota behar dira, eta fabrikatzaileek fundazio bat ordaindu dute hain zuzen ere ontzi horiek birziklatzeko, eta hori aldatzen ari da Europako araudiarekin, eta etorkizunera begira eduki ontzi horretan mota guztietako gai plastikoak sartuko dira, baina gaur egun egia da kontzeptua desberdina dela, hau da, ontziak birziklatzen dituztela, baina zalantzak argitzeko uste dut badagoela aplikazio bat fundazioak Ecoembesek sortutakoa eta aldundiak badauka laukitxo bat ingurumenean. Hau da, zalantzarik balego, kontzeptua sartzen da eta hor, zehazten da edukiontzi horira bota behar den edo ez. Eta laburbilduz gure bozka abstentzio izango da, mila esker. Bigarren bueltan, ez? Norbait gehiago zerbait esan nahi du? Ez, beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak ez daude, eta abstentzioak Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. Eta honekin batera, 105. puntura pasatuko ginateke. EH Bildu Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa Getxoko baserriak babestu eta konponketak egite albideratzea. Oposiziotik egin batetan salatu dugun bezala, Getxoko hirigintza antolamendurako plangintza orokorraren berrikuspena atzerapen kezkagarriarekin gauzatzen ari da. 10 urte baino gehiago igaro dira APO berriaren oinarria jarri behar genituenetik, eta oraindik zaharkituta dauden planteamendu urbanistiko batzuk pairatu behar izaten ditugu. Atzerapen horrek kalte handiak sortu ditu Getxoko auzokide guztiengan. Gaur egungo gizartea ez da aurreko APOa egin zeneko gizarte berbera. Ez ditugu behar izan berdinak, realitate ekonomiko eta soziala ez da berbera, eta beraz, APO hori ez dago egokituta Getxok bizi duen egoerara. Azken urteetan, udalak behin-behineko aldaketak egin ditu planteamendu urbanistikoetan. Hainbat sektore bultzatu alizateko eta orokorrean eraikuntza masiboarekin jarraitu alizateko. APO berriaren erredakzioari lehentasuna eman beharrean, atzerapenak, Getxoko etorkizuna eta etorkizuneko hirigintza kolokan jartzen ditu. Bada, atzerapen horrek ere bestelako albokalteak izan ditu, eta beste auzokide batzuengan. Getxoko Andramari inguruan babestutako baserriak dituzten hainbat auzokidek ezin izan dituzte euren etxebizitzetan konponketarik egin aurreko planteamendu urbanistikoek zehazten dituzten arauak direla eta. Esan gabe doa baserriak gure herriko ondarearen altxor nagusietakoak direla, eta erabat beharrezkoa dela eurak babestea eta zaintzea euren nortasuna mantenduz. Gure herriko historian lekuko biziak dira, balore historiko-kulturalak eta simboliko handia dute, baina zoritzarrez, Getxon, gero eta gutxiago geratzen zaizkigu, eraikuntza masiboa eta espekulazioaren ondorioz. APOaren atzerapen honek beraz hainbat traba sortu dizkie Andramari inguruko herritarrei. Urteetan bertan bizitzen egon direnak, herentzia jaso dutenak, konponketa lanak egina izan dituztenak, horrek arrisku bizian jartzen ditu eraikin hauek eta euren bizigarritasuna. APOaren atzerapena jarraitzen duen bitartean. Auzokide hauek konponbideak behar dituzte. Ezin dute udalak dituen erritmo geldoaren menpe jarraitu. Euren etxe bizitza eta denon ondarea diren baserriak daude arriskuan, eta beraz, beharrezkoa da behin-behineko konponbide bat bilatzea eta moldaketa bat egitea. Ez espekulazioa bultzatzen jarraitzeko, baizik eta kontrakoa, baserri hauek babestu eta zaintzeko.
Kontuan izan behar dugu, egungo eta aurreko mendeetako bizi baldintzak bizigaitasun eta irisgarritasun arauak edo bizi ohiturak ez direla berdinak. Eta gaurkotze lanek ere eta egokitzapenek aldaketa batzu dakartzatela. Aintzinako erabilera jadanik ez duten kortak eta ganbarak egokitzea eta eraikitzen bizigaitasuna hobetzea adibidez. Halako lan batzuek ordea, ez dute nahikoa babes egun dagoen araubidean, zeinak asko zailtzen duen edozein aldaketa, hobekuntza bada ere. Gainera, auzokideek euren baserriak eraberritzeko 11 traba dituzten bitartean, herriko ondarea osatzen duten beste eraikin batzuetan eragin handiko lanak egiteko baimena ematen du udalak, adibidez, Harriluze jauregian luxuzko hotela egiteko proiektua. Ez da zilegi monumentu kategoria duen jauregi batean halako lanei errezasunak ematea, eta gero Andramarin baserri baten oinarrizko bizi baldintzak bermatzeko lanak ez onartzea. Honegatik guztiagatik honako akordio proposamena egiten diogu Getxoko osoko bilkurari. Bat, APO onartu bitartean eta gehien jota 3 hilabeteko epemugan, Getxoko udalak behin-behineko prozedura antolatuko du Andramari inguruko baserri eta orobi jabeen hirigintza beharrak, baserria konpontzeko edo egokitzeko beharrak eta bestelako behar batzuk asetzeko erraztasuna jarriz. APOaren atzerapenak ezin baitizkie herritarrei kalteak ezarri. Prozedura hori arautzekoa kaltetu eta afektatuen iritziak aintzat hartuko ditu. Getxoko udalak aldaketak egingo ditu indarrean dagoen APOan. Getxoko baserrien bizigaitasun hobetzea dakartzaten aldaketak egiteko aukera baimena emango du, dagokion arloaren txosten teknikoan arrazoituz eta baserri horrek duen babes kategoria kontuan hartuz. Eta hirugarrena, gure ondarea diren baserriak bizigaitasun baldintzetara egokitzeko zein beharrezko segurtasun osasun, begirune eta apaindura publikoko baldintza honetan egon daitezen, udalak finantziazio erraztasunak edo laguntzak ematea, beti ere, udalaren eskumenen barruan, legeak ezarritako mugetan eta onuradunaren ahalmen ekonomikoaren arabera. Gure ustez, nahiko garbi azaltzen da mozioan, egia esateko ondarearen gordetzea dago jokoan, baserriak esan bezala gure kultura dira, baina kultura eta paisajeren adierazgarriak izateaz aparte, badira baita ere jendeak bizitzeko tokiak eta bizimodu horiek batzutan eta bizitoki horiek batzutan birgaitzeko edo berkonpontzeko erreztasunak behar dituzte. Eta normalean udal honetan topatzen dituztenak dira zailtasunak, ezintasunak ez direnean. Eta horrela, galdu egin dira baserri batzuk, galtzeko zorian dauden beste batzuk, eta hainbat Getxoko auzotarrek eragozpen handiak topatzen dituzte udal honen partetik. Argi dagoena da, indarrean dagoen APOak ez duela erraztasunik ematen eta ez duela hori albidetzen. Ez dakigu noiz helduko den berrikuspen berrian, baina bitartean herritar ugarik horren ondorioak pairatzen ditu. Horregatik ezinbestekoa egiten zaigu horrelako aldaketa proposatzea. Herritarren mesederako egingo dena eta baita bitarteko tresna jartzea APOa onartu bitartean. Zuen gaitasun faltak ezin ditu urtero ehundaka herritar kaltetu, eta hori da gertatzen ari dana. APOarekin erakusten ari zareten nagikeriak herritar ugariren kalterako da, eta zue gustuko dituzen hainbat enpresen kalterako ere bai. Espaitira gutxi udalonetako hirigintza zerbitzuen erantzuna eta jokabideekin kezu diren pertsonak eta ekitzaileak. Sarri aldaketa puntualen aurka azaldu gara, baina marra gorria izan da beti herritarrak kaltetuak ez izateko. Kasu honetan baina, argiki ikus dezakegu APOa berrikusita ez egoteak ondorio larriak ekartzen dizkiela, beren etxe bizitzetan, mantenun lanak, egokitzapen lanak edota berrizte lanak egin nahi dutenei. Ikusita APOren berrikuspena luze joaten ari dela, beharrezkoa da bitartean, honelako aldaketak egitea herritarren mesedetan. Hau da, azken finean, mozio honen xede eta asmoa. Eskerrik asko. Uribe de la Espriella, zure gurea da txanda. Bai? Gracias. Hola? Bai? Orain bai. Ados gaude EH Bilduk egindako planteamenduarekin, ados gaude mozio honekin, uste dut argi dagoela mozioak zer nahi duen. Oso argitzailea da, momentu honetan, osoko bilkura honetan,
horren inguruan ari gara. Apoaren inguruan ari gara berriro ere. Kasu honetan, fokua jartzen da beste arazo batean. Guretzat premiazkoa da arazoa, baina ez da premiazkoak gaur. Baizik eta orain dela denbora luze. Hala, obrak eta birgaitzeak egin behar dira baserrietan Andramarin, eta hori premiazkoa da eta beharrezkoa da gaur, baina hala zen orain dela 11 urte baino gehiago, apoa berrikusteko prozesua hasi zenean, eta kontuan hartu behar da, baserri batzuk, beste batzuk, baino okerrago egongo direla, noski. Gutako askok dakigu, badaudela kasu batzuk, adibidez, Andramariko auzokide batzuek baimenak eskatu dituzte birgaitzeak eta konponketak egiteko baserrietan. Horietako asko, premiazkoak dira, bizigarritasuna eta osasungarritasuna bermatzeko. Badaude beste kasu batzuk, adibidez, ezin izan dituztenak bere jabetzak saldu, beste erosleek ez dituztelako baimenak hori konpontzeko edo birgaitzeko. Hala, zaharkituta dago gure apoa, eta oso oinarrizkoa da, 20 urte baino gehiago ditu, eta gainera partziatutako reformak egin zaizki eraikuntza lizentziak emateko behin-behinean. Eta horrek kalte larriak eragin dizkie eta eragiten dizkie gune honetako auzokidei. Auzokide horrek premiaz konpondu behar dituzte bere baserriak eta ezin dute egin araudiak ez dielako aukerarik ematen. Horregatik guztiagatik EH Bilduren mozioaren alde bozkatuko dugu. Hala, apoaren berrikuspena heldu bitartean konponbide bat emateko egoera oso larria delako. Ezin dugu ahaztu, gure apo berrikusi behar dugula eta eguneratu behar dugula eta berehala egin behar dugu. Egokitu behar dugu egungo egoerara. Babes sozialeko etxebizitzak bermatzeko, indarreko araudietara egokitzeko eta ingurumena eta klima aldaketa kontuan hartzeko. Horregatik eskatzen dugu 2021ean apoaren aurrera penak argia ikusteko. Hori egin behar du gainera gardentasun printzipioetan oinarrituta. Izan ere, gardentasuna ez dago prozesu honetan, ez da bermatu prozesu honetan, eta oposiziotik askotan eskatu dugu kontuak emateko apoaren inguruan batzordeetan, osoko bilkuran, eta beti jasotzen ditugu erantzun berberak, oso nahasiak direnak. Hala, gustatuko litzaiguke desblokeatzea ondoriorik larriena. Izan ere, zaharkituta dago eta ondoriorik larriena auzokideen ongizatearekin lotutakoa da. Andramarik sentitzen du auzo ahaztua dela. Gaizki tratatzen dela sentitzen du auzo horrek. Izan ere, udalak ez ditu kontuan hartzen apoaren berrikuspenean. Mila esker. Bueno, arazo tekniko bat dago eta ez zaituztegu pantailan ikusten, baina oso ondo entzuten zaizue, así que aurrera egingo dugu. Importaz ez bai zaizue. Partido Sozialistan aldetik, Aio jauna, zeurea txanda. Eskerrik asko alkate anderea. Dakizuen bezala, esan delako, dagoeneko, batzordetan azaldu delako, orain dela hilabete batzuk esan zen, izan ere, eta udazkenean espero da osoko bilkurari aurkeztea apo berria onartzeko proposamena. Momentu honetan, talde idazlea, udal teknikariekin batera, lanean ari da neurri zehatzeetan gauzatzeko premia guztiak. Antzeman dira premia horiek eta horiek islatu nahi dira. Beraz, uste dugu hauze ez dela momentu egokia proposamen hau eztabaidatzeko, batez ere kontuan hartuta esan berri dudana. Izan ere, ekarpenak egin nahi badira, nahita ez egin beharko dira apo berriaren esparruan. Labur-labur eta arazoa aipatzearren, hau da, Andramariko baserrien birgaitzei dagokienez eta hori aipatzearren esan bezala, eta ziurazki gero irigintzako arduradunak azalduko duena gora bera, esan nahi dugu, baiet, hala dela. Bai, gerta daiteke arazo hori egotea baserri batzuekin, eta mozioan hori aipatzen da, baserri batzuek arazo hori dutela, eta egia izango da, noski. Juridikoki mugak daude, baina ez apoari dagokionez, baizik eta lurzoruaren legea bezalako udalaz gaindiko legeekin horrekin dago arazoa. Hala eta guztiz ere aurka bozkatuko dugu, zergatik, uste dugulako hori udazkenetik aurrera egin beharko dela, eta horrelako gaiak eztabaidatu beharko ditugula ordutik aurrera, momentu horretatik aurrera, apoaren aurrerapena aurkeztuko delako eta testu berrian txertatu halko ditugulako ekarpen berriak. Mila esker. Partido Popularretik. Bai, Arandi Anderea, zeure, bai. Eskerrik asko, alkate Anderea. Alderdi Popularra ados dago gai askorekin. Adibidez, ados dago epea luzegia izan dela oinarri berriak ezarri zirenetik.
Horrez gain, kateak eragiten dizkie herritarrei eta baserriak altxorra direla. Ados gaude horrekin guztiarekin, gure historiaren lekuko izan direlako, baina uste dugu ez dela bidezkoa hau eskatzea. Hala, Alderdi Popularrak 2014an eskatu zuen mozio baten bidez honakoa. Hitzez hitz irakurtzen duenez, ezin dugu interpretatu. Eskerrik asko eta barkatu eragozpenak. Se planteaba la inseguridad jurídica derivada de la falta de definición de las actuaciones que se podían acometer en las edificaciones de Santa María de Guecho. En dicha moción se defendía que ante la normativa derivada del PGU, que dificultaba la realización de ciertas obras que ayudaran a proteger y conservar los caseríos, con consecuencias tan penosas como el abandono y la ruina de dichos caseríos, tal y como se había pedido en el Lantalde. Viendo el beneficio que suponía nuestra moción, se presentó una transacción al punto primero de dicha moción y que decía lo siguiente: que aplicando la normativa vigente se aclare qué tipo de obras se pueden realizar en los caseríos con el fin de favorecer el mantenimiento en condiciones de habitabilidad y salubridad, impidiendo que terminen cayéndose o abandonándose y, por lo tanto, perdiendo nuestro patrimonio gachotarra. Después de oír las aportaciones de los diferentes partidos y sometida a votación, es aprobada por unanimidad gracias a la iniciativa del Partido Popular. Por lo tanto, es una moción que no aporta nada nuevo a lo que ya está establecido desde el año 2014, gracias al Partido Popular. En consecuencia, el Grupo Popular se va a abstener. Gracias. Horregatik guztiagatik abstenituko gara. ¿Os reís? Eta Urritza jauna zeurea da txanda. Eskerrik asko, alkate Andrea. Lehenik eta behin, azpimarratu nahi dugu gobernu taldearen konpromisoa ondarearen babesarekin, batez ere garapen jasangarriaren printzipioa errespetatuz. Horregatik, beharrezkoa da mozioaren proposatzaileei gauza batzuk esatea. Gainera gauza batzuk aipatu nahi ditugu. Batez ere, ondo astatzeko horrelako esku hartzeen eragina. Lehenik eta behin, indarreko apoak ez du eragozten jabeek birgaitzeak egitea. Hala, hori egin dezakete legearen barruan eta beharrezko obrak egin ditzakete bizigarriak eta osasungarriak izan daitezen. Beti ere, araudia betetzen badute eta gainerako araudia betetzen badute. Horregatik apoak ez die eragozten. Guztiz aurkako aukera ematen die bere betebeharrak betetzeko. Hori gainera egin dezakete zorrotz. Eraikigarritasuna kontuan hartu behar da, altuerak, okupazioa eta bar luze bat. Bigarrenik, beste ñabardura bat hauze da. Hala, udal mugartean, baserri zehatz batzuk daude. Kopuru zehatz bat dago. 2/2006 legean esatzen dira baserriak. 17 daude, 13 birgaitu dira dagoeneko eta atondu dira, eta batzuk berriki atondu dira. Adibidez, Arteagakoak, Zientoetxekoak, eta bar. Egia da, bat aurrian dagoela eta beste 3 premiak izan ditzaketela birgaitzeko. Hala, gogorarazi behar da, zer den baserri bat, isolatutako baserri bat da, etxe bizitza gisa erabiltzen da, eta 1950 baino lehen eraikitakoa izan behar da. Hortaz, baserri gutxi daude, esan bezala, eta apok ez du inolako eragozpenik ezartzen. Izan ere, gaitasuna ematen die jabei bere bete beharrak betetzeko jabetzari dagokionez. Beti ere, araudiak betetzen badituzte, eta beti ere, apoaren menpe ez badaude. Kasu honetan, eta Alderdi Popularreko zinegotziak esan bezala, egia da 2014ko maiatzean, mozio bat aurkeztu zela, gaia berrartu zela, eta 2015ean berriro ere idatzi zela instrukzio bat. Hala, dekretu bat idatzi zen, 866/2015, hain zuzen ere, identifikatzeko zeintzuk ziren jarduketak baserri horietan, eta horiek aurrekoaren ildotik doaz. Izan ere, horiek izan dira baserrien birmoldaketarako interpretazio testua, eta batzuk birgaitu dira. Hala, aipatu dira zeintzuk dira finantza neurri posibleak, eta esan beharra dago, artikulu batzuk aldatu direla, ordenantza desberdinetan, eta araubide horretara jo dezakete, laguntza jasotzeko irisgarritasuna hobetzeko, eta horrelako neurriak erabil ditzakete,
osasungarritasuna eta bizigarritasuna bermatzeko. Hala, beste batzuk ez dira udalaren eskumenekoak eta gainera ez dira orekatuak eta ez dira parekideak beste ondasun batzuei dagokienez. Horregatik guztiagatik mozioaren aurka bozkatuko dugu, mila esker. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. El equipo de gobierno podrá entender que Gobernu taldeak uler lezake 2009an bukatutako apo baten ondoren zalantzak edukitzea. Lantalde asko egon dira, asko egin dira, bukatu dira, aholkulari batzuen zilegitasuna zalantzan egon da, epeak ez dira bete, arduradunak egon dira, gero ez dira arduradunak esan gauza asko ikusi ditugu eta gainera zalantzak ditugu konpromiso horren inguruan. Aipatu du Urkitza jaunak zein den gobernu taldearen konpromisoa ondarearekin, argi eta garbi ikus dezakegu konpromiso hori. Adibidez, harrigunako beherakada edo jaitzieran ikus dezakegu fatxada batean, ez dagoena, ja da, adibidez Galeako gaztelua dugu adibide, kontserbazio egoera tamalgarria duena, ondarearekiko konpromisoa dela eta horrez gain baditugu beste adibide batzuk. Ez gaude ados ondarea zer den, aipatu da zer den baserri bat, non egon behar den, isolatua izan behar dela, 1950 baino lehenagokoa izan behar dela, baina definizio horretatik harago, Andramariko gunean, inguruan, badaude eraikuntza batzuk agian zehazki ez direnak baserri bat, baina horiek bat dira Getxoren historiaren eta memoriaren parte, auzoaren parte hain zuzen ere, eta ziurazki ez duzue ulertuko. Zergatik, eraitziko direlako horrez gain memoriaren elementu batzuk eta ziurazki oso urrun daukazue hori, baina batez ere bertan zer dago? Jendea dago bertan, batez ere pertsona horiek etxe batzuetan bizi dira, eta naiz eta hori esaten duzuek esatzen dira pertsona horiek, kesak dituzte, zailtasunak dituztelako, agian ez da apoaren araudia, agian beste kontu bat da, agian nolabait, bestelako jarduketaren bat egiten da obrak eta lizentziak atzeratzeko. Agian hori gertatzen da, ez dugu baztertzen hori gertatzen ari denik. Azken finean, EAJak esaten du ez dagoela ados helburu horrekin. 2001an bere helburua zen 8.000 etxe bizitza eraikitzea Andramariko inguruan, baina hori ez egitearen artean eta hainbeste zailtasun ematearen artean auzokidei ez daukatelako aukerarik bere etxe bizitzak berreskuratzeko, bere baserriak lehengoratzeko, birgaitzeko, eta ez daukatelako aukerarik bizimodu bat eduki ahal izateko, edo ez daukatelako aukerarik, erentzia bat da, baserria gaizki dago eta tonduko dugu barrutik, bai, aldea dago gauza horien artean, eta horretaz kesatzen dira, baina ziurazki kesatzen diren auzokideek ez dute arrazoirik, agian esaten digutenek horrelako erantzuna jaso dituztela gobernu taldearen eta aholkularien aldetik, eta horiek kalteak eragin dizkiela, salmentetarako agian ez dute arrazoirik. Batzuek eskatzen dituzte eskubide berberak, getxostarren eskubide berberak, agian ez dute arrazoirik, agian ez du inork arrazoia, agian zuek zarete zuzen zabiltzaten bakarrak, eta Alderdi Popularrari dagokionez 2014tik egongo da esarrita, baina beste gauza asko esartzen dira ere bai udal honetan, eta beti geratzen dira eser-esean. Aquí las palabras están muy bien. Hitzak oso ondo daude, baina gero egin behar dena da jendea entzun behar dugu zer gertatzen zaien pertsonei eta zer gertatzen zaien eguneroko bizitzan. Eta Andramariko pertsonei hirigintza arloan hori gertatzen zaie ez da atsegina, ez da bidezkoa ere, mi esker. Eskerrik asko. Elkarrekin Podemos, Uribe de la Espriella, bigarren txanda hartuko duzu? Bai, zeurea hitza. Muy breve. Labur. Galdera bat egin nahi dugu. Izan ere, Alderdi Sozialistatik zerbait esan da. Noiz da momentu honen inguruan eztabaidatzeko, esan da, udazkenean izango dela, baina orain dela 11 urte udazken asko igaro dira. Eta berdin jarraitzen dugu, ez dugu eztabaidatu honen inguruan, horregatik galdera hauze da. Gaia udazkenean etorriko da, aurkeztuko da, beraz, zein da arazoa, zergatik ez zaigu informazioa ematen batzordean, jakiteko nola dagoen aurrerapena, zein da arazoa, monografiko bat egin nahi dugu gai honen inguruan, zein da arazoa, galdera hori egin nahi dugu eta airean uzten dugu. Zer eskatzen dugu? Guk eskatzen duguna da maitasun gehiago erakustea eta estimun gehiago erakustea Andramariko auzokidei. Familia batzuen egoerak larriak dira. Hala,
Ez daukate aukerarik baserri horiek atontzeko, birmoldatzeko eta kasu batzuetan familia dramak ditugu, agian familia batzuek galera ekonomiko handiak izan dituzte, familia batzuek ez daukate aukerarik bere seme-alabentzat edo adinekoentzat baserriak birgaitzeko, eta nik uste dut kasu horretan oso garrantzitsua dela zen ona aplikatzea, eta kontuan hartzea oso berandu gabiltzala. Hala, gaur ez bada, espero dugu udazkenean azkar jokatzea eta hurrengo legegintzaldirako ez ustea. Mi esker. Eskerrik asko. Ez. Partido Popularretik, Arandui Anderea, berriro hitza hartu nahi duzu. Ez zaitut ikusten. No, gracias, señora alcaldesa. Ya he dicho lo que... Eskerrik asko, alkate Anderea, esan beharrekoa esan dut dagoeneko. Mila esker. Hitza jauna ere ez dut ikusten. Ez dakit hitza... Ez, bale. Ba, orduan, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Bai? Ai, ya pago todo. Zuen mikrofonoak itzali behar dituzute, mesedez. Mozioaren kontrako bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta abstentzioak Partido Popularra. Beraz, honekin Barkatu. Yo voto a favor de la moción de Bildu. EH Bilduren mozioaren alde bozkatzen dut. Asun, hola eta naiz, eta EH Bilduren mozioaren alde bozkatzen dut. Egin behar dut, ez daukat beste aukerarik. Idazkari jauna, PSE Euskadiko Ezkerran boto bat alde dugula. Eta honekin 106. puntura pasatuko ginateke. EH Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa. Getxoko udaleko LGTBI+ zerbitzua sortzea. Bai, Gijarrubi Anderea. Bai, eguerdion, berriz ere. Ekainaren 28 ateioka daukagu. Gijarrubi Anderea, barkatu. Bai. Bukatzen duzunean irakurtzen, mesedez geldiune bat transakzionala daukagu, bale? Ados. Eskerrik asko. Ekainaren 28 ateioka daukagu. Urtero bezala, sexualistazunaren aldeko aldarria oso entzungo da Euskal Herriko kaletan eta mundu zabalean. Izan ere, askotan kontrakoa zabaltzen den arren, oraindik orain badago asko borrokatzeko eta aldarrikatzeko. Eraso homofoboak, maitasun lesbikoaren ikusgaitasuna, lumafobia, xerofobia, intersexualitatearen inguruko ezjakintasuna, trans pertsonen eskubideen kontrako erazoak, LGTBI+ nagusien ikusgaitasuna, pinguosin edo gay kapitalismoaren erabilera politiko eta ekonomikoa. Zoritzarrez, Basaurin gertatutako azken erasoak agerian utzi du LGTBI+ fobia oraindik oso presente dagoela gure gizartean, baita gazten artean ere. Askotan Basaurin gertatutako eraso zuzenak gertatzen dira, beste batzuetan zeharka pairatzen ditugu, imaginario kolektiboan sendo ezarrita dauden, baina hala ere erasoak eta diskriminazioak sortzeari utzi ez dioten portaerei erantzunez. 2019an, sexu orientazioaren eta genero identitatearen gorroto delituak 8,6% areagotu ziren Espainiar estatuan. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 2. postuan daude, Andaluzia eta Madrilen atzetik. Datu horien arabera ez dago zalantzarik. Erakundek parte hartze aktiboagoa izan behar dute LGTBI herritarren eskubideen defentsan. Horregaitik, EH Bilduren ustez premiazkoa da Getxoko udalak LGTBI+ politiketan parte hartze aktiboagoa izatea. Ez da nahikoa urtean birritan adierazpen bat kaleratzearekin, edota ekimen simboliko bat egitearekin. Beharrezkoak ditugu politika integralak, sentsibilizazio kanpainak, ikastetxetan, gaztelekuan, kultura arloan, kalean, hedabideetan, urte osoan zehar, eragile ezberdinekin harremanetan. Horre guztiak eskatzen du udalaren aldetik baliabideak handitzea eta berdintasun zerbitzuaren gainean gainkargarik ez sortzea. Hori dela eta beharrezkoa ikusten dugu sexu aniztasunarekin lotutako zerbitzu bat sortzea Getxon, berdintasun zerbitzuarekin harremanetan egongo dena.
gure inguruan zerbitzu edo behatoki hauen hainbat adibide topa ditzakegu. Gasteizen ezate baterako LGTBI fobiaren kontrako behatokia sortu zuten. LGTBI plus pertsonenganako gorrotaren diskurtsoan aurka jarduteko. Zoritxarrez areagotu egin baitira azken urteotan. EH Bildutik uste dugu Getxok ere baduela biztanleria eta tamaina nahikoa halako zerbitzu bat sortzeko. Zelantzari gabe LGTBI plus politika gure lehentasunen barruan kokatu behar ditugu. Eta ez mugatu egutegian 3 batetara. Horregatik guztiagatik honako proposatzen dugu. Getxok udaleko osoko bilkurak gobernu taldeari eskatzen dio abian jar dezala LGTBI plus politikak aurrera eramateko udal zerbitzua. Berdintasun zerbitzuarekin harremanetan egongo dena, beharrezkoak diren baliabideekin. Bere helburua besteak beste LGTBI plus pertsonen aurkako diskriminazio eta indarkeria egoerak antzematea izango da, eta horren aurrean sentsibilizatzeko eta jarduteko ekintzak egingo ditu, ikerketaren, prebentzioaren eta salaketaren bidez, Getxoko eragileekin batera. Bai, beraz, zerkako proposamena dugu, bai? Diaz Anderea. Ni esker, alkate Anderea. Eskerrik asko, alkate Anderea, EJ eta PSren zeharkakoa daukat, banatuko dut eta osten irakurriko dut. Pues dice así, el Pleno del Ayuntamiento de Getxo insta al Gobierno Getxoko udalaren osoko bilkurak honako eskatzen dio udal gobernuari. Bat, LGTBI plus fobiaren aurkako nazioarteko eguna dela eta dirazpen instituzionaldean jasotako ekintza guztiak abian jartzea. Bi, diagnostiko bat egitea, gure udalerrian datorren ekitaldian LGTBI plus kolektiba duen errealitatea jasoko duena eta Getxon lehenengo LGTBI plus plana egitera eramango gaituena. Eta 3, LGTBI plus kolektibaren sentsibilizazioaren eta laguntzaren arloko politika publikoak garatzeko udal aurrekontua aditzea. Bai, erantzungo dut. Bai, eskartzen dugu zeharkakoa, baina uste dugu guk eskatzen duguna harago doala. Azken finean eskatzen ari gara zerbitzu egonkor bat. Udal zerbitzuen barna kokatuko duguna, eta hauek edo beste politika batzuk sustatuko dituen zerbitzua. Orduan uste dugu aldaketa edo eskaria askoz ere integralagoa dela gurea. Eta, hauek bai ondo daude horrelako konpromisoak, eta espero dugu benetan horretarako borondatea baldin badauka aurrera ateratzea, baina gu mozio honetan eskatzen duguna da zerbitzu bat sortzea. Modu integralean, politika LGTBI plus politikak landuko dituena. Beraz ez dugu onartuko. Orduan mozioaren defentsara pasatuko gara, lehenengo txanda, 5 minutu. Mozioan aipatu dugun bezala, erabat ezinbestekoa ikusten dugu Getxoko LGTBI politika gure lehentasunen artean kokatzea. Azken asteotan gertatu diren gertakariek argi utzi digute beharrezkoa izaten jarraitzen duela. Mozioan Basauriko gertakaria aipatu dugu, baina denbora honetan horrelako beste bi gertakari eraso gertatu dira Zornotzan. Ez dira kasu isolatuak eta beharrezkoa da gure bitarteko guztiak erabiltzea, sexuaniztasuna aldarrikatzeko eta LGTBI fobiari aurre egiteko. Eta bitarteko guztiak diogunean, benetako politika integralez ari gara, ez postureorako argazki bat ateratzea. Edo urtean bi adierazpen bat kaleratzea, konpromiso zehatzak behar ditugu. Inbertsio publikoa behar da, herri mugimenduarekin elkarlana, eta hori da zuzen gaur proposatzen duguna, Getxoko udala LGTBI plus politiken aldeko arloa sortzea, arlo integral bat. Askotan proposatu dugu hemen sexuaniztasuna aldarrikatzeko ekimen gehiago antolatzea urtean zehar, eta argi daukagu udalak horretarako baliabide tekniko eta ekonomiko gehiago jarri behar dituela. Ezin dugula berdintasun arloaren karga handitu, ikusita zerolako baliabideak dituen gaur egun berdintasun arloak. Horregatik erabaki dugu gaur mozio hona ekartzea. Ondo egon daitekelako hortzadarraren koloreak eraikin publikoetan jartzea urtean behin edo adierazpen simboliko bat kaleratzea, baina benetan garrantzitsua dena
da urte osoan sexuanistasuna bultzatzeko plan estrategikoa gauzatzea, LGTBI fobiari aurre egiteko plana egitea, herriko egoeraren diagnostikoa egitea, sentsibilizazio kanpainak egitea, eta horretarako ezinbestekoa da berariazko zerbitzu bat sortzea politika hori guztiak aurrera eramango dituena. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Amiba Anderea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, desde nuestro grupo vamos a votar a favor. Gure udal taldetik mozioaren aldeko bozka emango dugu, nola ez, uste dugu ezinbestekoa dela koherentziaz jardutea. Eta azkenengo adierazpen instituzionalarekin akordio bat lortu genuenez, uste dugu badela garaia aurrera pausoak ematen jarraitzeko eta akordio hori baliatzeko. Mozioan proposatzen dena aukera ona da bai, zerbitzu espezifikoa sortzea aukera ona da, baliabideak ematea ere bai, kolektiboak barne hartuz eta bar gure kasuan, honela planteatu dugu antzeko ikuspegitik, baina ez beretik. Eta gero zetasun osoz gure mozioan azalduko dugu. Hain zuzen ere uste dugu gobernu taldeak guri ez esateko garesti egia dela zerbitzu hori martxan jartzea, egiturasko aldaketa bat egin behar delako, hori izango dutelako. Pentsatu dugu lehenik eta behin egin dezakegula diagnostiko bat udalerrian LGTBI pertsonek duten egoeraren inguruan eta behatoki bat martxan jar dezakegula, Gasteizen bezalaxe. Gainera mozioan aipatzen da. Zalantzarik gabe aurrera pauso oro LGTBI+ kolektiboaren mesedetan ematen bada, gainera politika publikoekin babesten bada, guretzat positiboa da, eta aldeko boto emango dugu horregaitzik. Espero dugu neurriak laster martxan jartzea, eta ez geratzea argazki hutsarekin. Eskerrik asko. Díaz Anderea. Mi esker, alkate Anderea. Pena da, benetan, EH Bilduk gure zeharkakoa onartu nahi ez izatea. Zalantzarik gabe uste dugu ondo egon aldaitekela, zerbitzu espezifiko eta integral bat sortzea politika hauek bultzatzeko, arlo honetan, baina hori neurri hori bezain handinaia martxan jarri horretik, beste fase batzuk, ekintza batzuk abiarazi nahi ditugu. Horregatik proposatu dugu diagnostiko bat egitea, eta bertan biltzea kolektibo honetako pertsonei zer gertatzen zaien. Gainera, uste dugu garrantzitsua dela udal aurrekontua areagotzea politika publikoak egiteko LGTBI sentsibilizazioaren eta babesaren arloan. Gauza batekin ez gatoz bat. Ekintza simbolikoak baino ez omen dira egiten berdintasun sailetik eta hori ez da egia adierazpen instituzionala baino egin ez ditugula. Eta gainera, habría que ver si presentar una moción. Ez dugu onartzen esan den beste guztia. Instrumentalizazio politiko bat egin da. Eta guk esan behar dugu horren aurrean sentsibilizazio kanpainak egin direla, hezkuntza zentroetan parte hartzen dugula, sexu orientaziorako kanpainen bitartez, zerbitzuak daudela, gazteria arloan, kultura arloan ere gauzak egin direla, behin eta berriro, ekainaren 28 proposatuta esate baterako, antzerkiare egin da, musika berri nengo da, kultura gelak antolatuta, komikaren arloko Teresa Castrok ere antolatu ditu zenbait ekintza, 29irako, eta horrela emakume lesbianen kolektiboa ikusgaiago egin nahi da. Gainera aurten lehen aldiz, bandera jarrira 5 udaleraikinetan, udaletxean barne, eta Bizkaia zubian, eta Zugazarteko pasabidea eta hainbatiko gailu iluminatuko dira 28an. Uste dugu, neurri hauetan irizpide argi bat dagoela sentsibilizazioa eta bizibilizazioa, eta haien borrokarekin bat egitea. Gainera, programatuta genuzkan beste kulturekintza batzuk kalean, baina aurrera gorako utziko ditugu oraindik COVID-agatik ezin dugu laukin. Zalantzarik gabe, gauza gehiago egin daitezke, inbertsio gehiago eginez gero. Horregatik guztiagatik, eta gure proposamena onartu ez denez, eta kontutan izan dagungo behar izanetara hobeto egokitzen zela, diagnostikoa egitea esate baterako, bastugu, mozio babestuko. Eskerrik asko. Bai, Elorza jauna. Alderdi Popularretik bat gatoz zuk egindako diagnostikoarekin, sexuanistasunaren diagnostikoarekin, esan dezakegu azken aldian atzeraka egin dugula,
Islaria kabinarakarri ez diguten testu bat irakurtzen dagoenez, ezin dugu interpretazio zerbitzu eskaini, barkatu eragozpenak. De las alarmantes noticias que están llegando de un país socio y de nuestro entorno como es Hungría y de la actuación ayer mismo a última hora malamente corregida de la UEFA. En definitiva, las instituciones debemos poner todo nuestro esfuerzo en avanzar en igualdad y tolerancia. Su moción, sin embargo, propone la creación de un nuevo servicio municipal dedicado a las políticas LGTBI en contacto con el servicio de igualdad. Sinceramente, no sé si la idea es tan buena, no se lo niego. Le confieso mi ignorancia sobre la conveniencia de la creación de este órgano fuera del servicio de igualdad ya existente en nuestro ayuntamiento. Lo que sí sé es que quizá debamos sosegadamente revisar toda la organización del servicio de igualdad de este ayuntamiento. En los años que llevo como miembro del Consejo de Igualdad, he percibido en las reuniones del citado Consejo que la mayor parte de actos y políticas están centradas en la mujer, es decir, mayormente se refieren a los problemas de igualdad de la mujer. Seguramente habrá otras actividades, no lo niego, y se harán seguramente con la mayor eficacia. Actividades y actuaciones dedicadas a otros colectivos, pero no se han visto reflejadas en los consejos de igualdad, o en el mejor de los casos, de manera muy accidental. Y seguramente tendremos que ver si este servicio está infradotado y que quizás con su actual diseño no llegue a todo lo que supone que un servicio integral de igualdad debe llegar. Por lo tanto, lo ideal sería volver a plantearnos o bien un Consejo de Igualdad con mayor dotación que actúe con políticas de igualdad para todos los sectores de la sociedad implicados o, en su caso, crear diferentes servicios en función del sector al que vaya dirigido. Compartiendo su preocupación, su inquietud y su diagnóstico, entendemos que debemos hacer una reflexión más profunda del servicio de igualdad de este ayuntamiento para garantizar políticas de igualdad que afecten a todas las personas o colectivos discriminados. Por todo eso, el Grupo Popular se va a abstener en esta moción. De todas maneras, a título personal, sí me gustaría poner en valor la empatía que demuestra el Grupo Bildu con las personas y colectivos LGTBI+. Su interés y consideración demuestran que saben y son capaces de reconocer la discriminación y los ataques perpetrados a personas LGTBI. Ya nos gustaría que esta misma empatía la tuviesen ustedes también con otros colectivos que reciben agresiones, no por pertenecer a colectivos LGTBI, sino por pertenecer, por ejemplo, al Partido Popular, como ocurrió con nuestro compañero de Vitoria no hace mucho tiempo y de cuya agresión ustedes solo expresaron un lacónico "rechazamos toda violencia", sin atreverse a condenar. Ya me dirán ustedes si llega a ocurrir, esperemos que no, si algún día es agredido una persona LGTBI y además es del Partido Popular. Me pregunto si condenarán la agresión por ser LGTBI o solo la rechazarán por ser del Partido Popular. Lo iremos viendo. Muchas gracias. Eskerrik asko. Uriarte jauna, zeurea da hitza. Alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, alderdi sozialistaren bozeramaileak eman dituen azalpenekin, esatunarekin, ados gaude. Eta bakarrik txanda hau aprobetxatu nahi dut hurrengo hitz gutxi batzuk esateko. EAJ udaltaldeak eskerrak eman nahi dizkie sexu askapenaren aldeko borrokaren alde bizitza eta aleginak eman dituzten pertsona guztiei. Gaur egun ere, antolatzen eta gizartea sentsibilizatu, kontzientzatu eta eraldatzeko lana egiten jarraitzen baitute. Era berean, gure mugetatik kanpo eta hemen isilik jasaten duten pertsona guztiak aitortu eta aldundu nahi ditu. Eta hori egin nahi du, bereziki, aurten hain ohikoa ez den egoera bizi behar baitugu. EAJan argi daukagu, adi erne ibili behar dela sexu eta gero aniztasunaren aurkako sektore eta alderdi politiko jakin batzuen diskurtso eta planteamenduen gorakadaren aurrean. Eta horrek ondorio zuzenak ditu. Alde batetik, trans kolektiboaren eskubideak onartzearen aurkako oposizioa zuzena eta bestetik, erasoen gorakada. Horregatik, oraindik ere, beharrezkoa da, LGTBI kolektiboaren eskubideen aldeko borroka ikusarazten jarraitzea. Aurkeztu dugun mozioan, esandakoa erabat bermatzen dela uste dugu eta horregatik aurkeztu dugu, zoritxarrez ez da onartu, eta, gure bozka kontrakoa izango da. Eskerrik asko. Bigarren txanda. Bai, Nijarrubi Andrea. Bai. Bueno, lo que es una pena es que el PSE y EAJ... Pena da EAJak eta PSEek mozioa bere horretan ez onartzea.
egituraz ez badaukagu ezer, nok egingo ditu politika hauek? Servicio, ¿quién lo va a hacer? Zerbitzurik ezean, nork egingo du? Es nuestra pregunta. Hori da gure galdera, edo zalantza. Pinguosin, bueno, nik ez dut inori, ez diot inori leporatu pinguosin izatea. Zu berriz, Carmen, sentitu duzu zure burua behartuta, edo bentsat erasotuta sentitu duzu. Zergatikote, idearik bez. Nik ez diot inori pinguosin leporatu. Aipatu dut besterik gabe mozioan. Gaur pleno honetara politika integral eta plan estrategikoen inguruan berba egitera etorri gara. LGTBI fobiari aurre egiteko eta sexualistasuna aldarrikatzeko. Eta zer da udal gobernutik horren aurrean ezateko duzuena? Ekainaren 28an argazki bat aterako duzuela eta bandera jarri dituzuela hainbat udaletzeko eraikinetan. Argi utzi duzu zer den zuentzako ekainaren 28a, guretzako posture hutsa da hori. Barkatu, baina ekainaren 28a borroka egun bat da. 1979 urteko ekainaren 27an milaka pertsona irten ziren Estonegueleko kaleetara poliziaren errepresioaren aurka egitera. Transaktivistak, travestiak, homosexualak, arrazializatuak, bazterrekoak, marginalizatuak eta abar. Sistema heteropatriarkatuari aurre egitea zen euren asmoa. 52 urte igaro dira matxinada horretatik, eta beste hainbat borroketan egin duzuen bezala borroka hau eduki sustu eta instituzionalizatu nahi duzue, merkantilizatu, zuek. Aurpegi gogorra behar da ekainaren 28an argazki bat ateratzeko, eta translegearen kontra bozkatu duzuenok, euskin homofobarekin paktua egiten duzuenak, edota LGTBI politiken aldeko inolako konpromisorik hartzen ez duzuenak. Historiari iruzur egitea da, aurpegi zuriketa hutsa, antzerkia. Ekainaren 28ko protagonistak ez gara gu, ez gara udalbatza honetan batzen garenok. Protagonistak marikak, boierak, transak, bisexualak, intersexualak, zeropositiboak, arrazializatuak, sexu langileak, gorputzez normatiboak dituztenak, lumadunak eta bazterreko guztiak dira. Gu ez gara, zuen argazki horretan ez gara egongo, arratzaldean ukatu taldeak Erromon antolatu duen manifestazioan bat egingo du, orain dela 52 urte matxinada hau piztu zutenen borrokarekin jarraitzeko asmoz. Bai, eskerrik asko. Amigo Anderea. Eskerrik asko. Bueno, brevemente. Labur. Komentatu da ekitaldi simbolikoak egiten direla, sentsibilizazio kanpainak, eta ondo daudela, bai, onak eta beharrezkoak. Baina politika publikoak ere egon behar dira, eraginkorrak direnak. Nire ustez, mozio hau zein gero aurkeztuko duguna, ildo horretatik doa zela. Ez dugu alde batera utziko egiten ari garena. Bultzatu baino ez dugu egingo, zabaldu egiteko dagoen guzti hori. Udal honetan hori egin ja daukagu da, baina beste zati bat geratzen zaigu, eta horretarako gaude gainerako udaltaldeak. Neurri gehiagoren aldekoa naiz, gero planteatuko ditugu gehiago bide batez, eta harritzen nau ikusteak, zuek berdintasun arlotik zenbait ekintza proposatu dituzuela, eta geroko bidagaitik egin ezin izan dituzuela. Azkenengo berdintasun kontseiluan okerrez banago, benetan egingo direnen berri eman ziguten. Beraz, espazio hori ditugunez, ondo dago jakitea zer planteatzen duzuen, zer egin ezin izan duzuen, zergatik, eta noiz birplanteatu daitezkeen. Izan ere askotan, ideia ditugu, eta behar bada elkarrelotuta egongo dira, baina zuek zer egin nahi duzuen ez badakigu, zaila izango da guk asmatzea. Bueno, eskerrak eman nahi dizkiote Bilduri mozioagatik, aldeko bozka emango dugu, eta ea gobernu taldeak esandakoaren harira, gure mozioare onartzen den, eta zerbait egin dezakegun, gero beharrezkoa izanez gero, diagnostikoaren kontuan, martxan jartzeko zerbitzu hau. Izan ere, ondorietako bat izan daiteke. Partido Popularretik, Eusko Alderdi Jeltzaletik. Beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak. Eta abstentzioak Partido Popularra. Eta honekin batera, 107. puntura pasatzen gara,
Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa aldagela inklusiboak instalatzea. Amieba Anderea edo Esprei Anderea, amaitzen duzunean irakurtzen mesedez gelditu ze hemen ere transakzional bat dago. Bai? Gracias. Zeure txanda. Moción sobre la instalación de cambiadores inclusivos. Estatu osoan 250.000 pertsonak daukate arropa, pisoiala edo konpresa aldagela inklusibo batean aldatzeko beharrizana. Higiene pertsonalari eta garbitasunari lotutako beharrizanak asetzeko aldagela irisgarriak behar dituzten pertsona nagusiez, muskulu distrofia duten pertsonez, gaitz neuromuskularrak dituzten pertsonez, garuneko paralizia dutenez, esklerosia niskoitza dutenez, arantza bifida dutenez edo gaixotasuna raroak dituzten pertsonez ari gara bestak beste. Hoientza guztientzat aldagela irisgarri estandarrek edo desgaituentzako aldagelek ez dituzte bainugela modu erraz, autonomo eta doin batean erabiltzeko behar dituzten oinarrizko tresnak. Higiene pertsonalerako laguntza handia behar duten pertsonek ez daukate eskura beraien behar izan pertsonaletara egokitutako aldagelarik gure udalerrian. Aldagela hauen instalazioa garbitasunerako oinarrizko eskubidea bermatuko dute eta mugikortasun maila alde batera utziz herritar guztiek udalerriko bizitzan parte har dezaten ahalbidetuko du. Honekin batera aldagelak mugigarriak izateak mugikortasun murriztuko pertsonek udalerriko hondartzez eta ekintza ezberdinez gozatu ahal izatea eragingo du. Euskadiko aldagela inklusiboen elkarteak adierazitako arin bat etorriz, aldagelek ekibamendu hau izan behar dute. Helduentzako altuera erregaulagarri dun oiatila, altzatzeko gailu edo garabia, pribatutasuna mantentzeko errezela edo bionboa, komuna konketa dutxa, lur irristagaitza eta zaborontzi sanitarioa. Aldagela inklusibo hauek hondartzako moduluetan kokatu ahal dira. Ekitaldiak egiten direngunetik gertu, Sake plazan edo Kirolportuan adibidez, eta horrela udalerriko gune guztiak erabiltzea ahalbidetzen zaie herritarrei. Getxok, ehuneko irisgarria eta inklusiboa den herri bat bilakatzeko bidea egin nahi badu, ezinbestekoa da aldagela hauek jartzea eta aldagela inklusiboaren kontzeptua egungo irisgarritasun planean barneratzea. Aurreko guztiak kontuan hartuta honako hau aurkezten da. Bat, Getxoko udalak inplikatutako erakundekin batera, gutxienez 3 aldagela inklusibo mugigarri instalatzeko konpromisoa hartzen du. Aldagela hauek udalerriko hondartzetan eta jendetza batzen duten ekitaldietan erabiliko dira, pertsona guztiek berdintasunezko baldintzetan eta modu duinean parte hartu dezaketela bermatzeko. Bi, Getxoko udalak aldagela inklusiboaren kontzeptua sartuko du modu mailakatuan egungo irisgarritasunerako udal planean eta egokitzat jotzen diren gainontzekoetan. Getxoko udala udalerriko mugikortasun urriko pertsonen elkarte eta kolektiboekin jarriko da harremanetan, gai honetan gehiago sakondu eta aipatutako ekintzak modu egokienean garatzeko. Uriarte jauna, transakzionala. Vale, aquí está transaccional. Nos cambia el primer punto. Bai, irakurri. Bai, Kate Andrea, eskerrik asko. Aurkeztu dugu mozioa lehenengo, bigarren eta hirugarren puntua berdin mantentzekoa da, eta hasierako puntuan, EAJ eta Alderdi Sozialistak elkarrekin aurkeztu duguna da. Eta lehenengo puntuan aldaketa txiki bat egiten dugu, baina hala ere irakurriko dute parrafo osoa. Getxok udalak inplikatutako erakundekin koordinatuta udalerriko hondartzetan eta udalerrian jende asko biltzen den ekitaldietan aldagailu inklusibo mugikorrak jartzea aztertzeko konpromisoa hartzen du. Pertsona guztiek berdintasun, duintasun, baldintzetan parte hartuko dutela bermatzeko. Eta esan dudan moduan, bigarrena eta hirugarrena berdin mantentzetuko. Uribe dela Esprei Anderea.
Disculpar que como lo hemos recibido aquí Eskaneatuta edo argazki modura jaso dugunez, izan ere ez genekien zeri buruzkoa zen. Kasu honetan, ulertzen dugun arren azterlanez aritu garenean ez dela bere osotasunean kondan hartu, esan behar dugu momentu honetan hasi garela agendan txertatzen kontu hau, baina oso sensiblea da, eta azterlan batez ari bagara ere, uste dugu bai onartuko dugula zeharkakoa. Ados onartzen duzu orduan. Sí, aceptamos. Zeharkakoa onartua, eta beraz defentsara pasatuko gara. Gracias. Bueno, hoy presentamos una nueva moción que busca... Gaurkoan, mozio berri batekin gatoz. Islaria mozioa irakurtzen ari denez, edo beto esan da defentsa. Sí, era transaccional. Y no es esta la primera moción que hemos admitido y seguramente no será la última. Parkatu, momentu bat, Arandui Anderea, zure mikrofonoa itzali egin behar duzu, mesedez. Uribe de la Espriella, aurrera, mesedez. Bueno, decía que estamos presentando una moción que busca hacer de Getxo un municipio más accesible, que no es la primera... Islariak testua interpretazio kabinara pasatu ez duenez, ezin dugu interpretazio zerbitzua eskaini, barkatu eragozpenak. Que pedimos un mapa de accesibilidad municipal, de apostar por la lectura fácil también, todas estas mociones además aprobadas por unanimidad. En concreto hoy vamos a proponer que Getxo se ponga a la vanguardia de la accesibilidad procurando la existencia de cambiadores inclusivos móviles y como queremos que suceda hemos decidido apoyar que por lo menos se inicie el estudio y vigilaremos haciendo un ejercicio de confianza que después de este estudio se concluya que son necesarios y que tenemos que dar ese paso para que todas las personas con necesidades de apoyo especiales, como pueden ser personas de avanzada edad, con distrofias musculares, afecciones neuromusculares, con parálisis cerebral, esclerosis múltiple, espina bífida o enfermedades raras, entre otras, cuenten con unos baños accesibles que cubran sus necesidades de higiene y aseo, garantizándoles así que puedan disfrutar como todas y todos del ocio, de la recreación y de la cultura municipal. En resumen, buscamos garantizar el derecho básico al aseo y a la participación de todas las personas en la vida de la ciudad, independientemente de su grado de movilidad. Y esto quiero dar unas imágenes para explicarlo y para que tengamos muy en cuenta que si empezamos con un estudio también tenemos que avanzar pasos más adelante. Cuando se realizan actividades festivas y culturales, como puede ser, por ejemplo, el Festival de Jazz o las fiestas del Puerto Viejo, pensamos que todo el mundo tiene baños. Pero las personas con grandes necesidades de apoyo, en un momento dado, deben optar por no beberse un calimocho o una cerveza para evitar tener luego que ir al baño, donde se ven obligados a cambiarse en el suelo. Muchas de ellas vienen a estos lugares con sábanas o plásticos para poder tirar el suelo y tumbarse en ellos para cambiarse una compresa o un tampón. Lo mismo pasa también cuando hablamos de llegar a las playas, a los aeropuertos, a los centros comerciales. Al final, ante estas situaciones tan incómodas, estas personas no se ven con otra opción más que quedarse en casa y no salir. Es un hecho que muchas personas no pueden disfrutar de la vida municipal como nosotras y nosotros por no disponer de las mismas condiciones de higiene, que se ven obligadas a tener que planificar sus tiempos y salidas al detalle, a reducir inmensamente el consumo de líquidos o directamente a no salir, para no tener que cambiar en unas condiciones mínimas, sin condiciones mínimas de seguridad y de limpieza. Los actuales baños accesibles estándar o baños para personas con discapacidad no ofrecen los servicios básicos que necesitan algunas personas para utilizar un vestuario o un baño de forma fácil, autónoma, digna. Actualmente, 1 de cada 200 personas se cambian en lugares inseguros y antihigiénicos, como pueden ser el maletero de un coche, 2 sillas en el suelo de un baño. Esto hablamos de números más o menos en Euskadi. La falta de cambiadores inclusivos genera un aislamiento social, es una realidad que tenemos en el siglo XXI y que debemos caminar por cambiar estas realidades y por eso pedimos que nos acompañéis en esta moción. Desde asociaciones de personas con diversidad y concretamente desde la Asociación de Cambiadores Inclusivos Vasca, están trabajando para revolucionar el sistema actual de sanitarios convencionales para que las personas con diversidad funcional tengan accesibilidad plena. Pero aclaramos que con esto no se pretende sustituir los actuales baños accesibles, sino incorporar además de estos cambiadores inclusivos, aumentando así la oferta de servicios higiénicos para estas necesidades y estas personas.
Los cambiadores de los que hablamos, como veis, no son simple aseo, son elementos estratégicos para la participación y el desarrollo de las personas con diversidad funcional en esta sociedad y necesitamos implicarnos y cooperar en ese sentido. Además, su instalación nos permitirá visibilizar a las personas adultas de avanzada edad o menores que necesitan apoyos higiénicos para sus cambios de pañales, compresas, etc. Plantear nuevos servicios higiénicos inclusivos que respeten la diversidad de las personas. Generar oportunidades para que muchas de estas personas puedan disfrutar de los espacios y servicios en igualdad de condiciones y garantizar que las personas no se vean privadas de oportunidades de elegir y controlar su estilo de vida y sus actividades diarias. Por eso creemos clave la implicación, agradecemos la intención de la transacción, vamos a hacer ese ejercicio de confianza y esperamos que estemos poniendo ya un granito de arena para que ojalá en esta legislatura o en otros presupuestos se incluyan propuestas de cambiadores inclusivos. Gracias. Eskerrik asko. Bai, Díaz Andrea. Andrea. Bueno, agradecemos al Elkarrekin Podemos que haya aceptado esta transaccional. Eskertzen diogu Elkarrekin Podemosi zeharkako onartu izatea, oso beharrezkoa delako. Inklusioa onartzeko tresna hauek sustatzea. Egia da, komun publiko hauek, koalizionek egin dituen komun hauek, ez dituztela behar guztiak batzen, higiene pertsonalari dagokionez. Egia da baita, komun hauek nahiko berritzaileak direla, oraindik Euskadi mailan ez dago ondo implementatuta, eta beraz, Elkarrekin Podemosekin ados bagaudere, konprometitzen gara gure planaren barruan jartzea, desgaitasuna duten pertsonekin hitz egitea honi buruz, eta aldagailu maila zehaztu behar dugu, noiz eta non jarri behar ditugun zehaztu behar dugu, mugikorrak edo bertakoak izango diren zehaztu behar dugu, zer behar bete behar ditugun zehaztu behar dugu, zein eskantza dagoen merkatuan ikusi behar dugu, aldagailuek erosteko, beraz, eskertzen dugu hau, eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Bildutik, zeinek defendatzen du, Bildosola jauna, zeurea da txanda. Bai, gu mozioa bere osotasunean ondo ikusten genuen eta egia da bai beharrezkoa dela horrelako zeozer egitea, baina egia esan emendakina bere ikusten dugu azkenean berriro ere azterketa bat egingo dela eta ez dakigu noiz egikarituko den horrelako ekintza, baina bueno. Higienean edo arropa aldatzeko laguntza handia behar duten pertsona askok, ez dute behar pertsonetara egokitatuko aldagelarik, ez bada kiroldegi batean, eta segun ze kiroldegitan ere ez daukate. Ondorioz, berauen egunerokotasunean une oro aurreko planifikazioa egin behar dute, eta egoera hori bizitza asko baldintzatzen die. Gaur egun, komun irisgarri estandarrek ez dituzte eskaintzen aniztasun funtzionala duten pertsonek edo adineko pertsonek behar dituzten oinarrizko tresnak. Arropa edo bainugela erraz, autonomo eta duina erabiltzeko. Aldagailu inklusiboa edo bainuontzi aldagailu modelo bat da, diseinu unibertsaletik diseinatua lehen esan bezala. Ekipamendu egokiak ditu eta nahikoa leku du. Aldagailu inklusiboekin, adibidez, aniztasun funtzionala dutenek, mobilizazio batean erortzeko daukaten beldur horri saiestuko litzateke eta beraien intimitatea ere gorde litzateke. Beraz, horrelako ekipamenduak gure herrian izateak irisgarritasunaren aldeko pauso handia eta beharrezkoa litzateke. Gaur egun, Carmenek esan bezala, Euskadin ez daukagu, baina Bartzelonan Bartzelonako hondartza batean duela gutxi ireki berri dute horrelako aldagela bat. Beraz, ez gaudain urrun horrelako zeozer egiteko eta ondo ikusiko egunuke hemen horren aldeko esfortzua egungo balitz. Horregatik eta guztiatik alde egingo dugu. Eskerrik asko. Eta Partido Popularretik, Zorrilla Lekerika jauna, zeurea txanda. Muchas gracias. Eskerrik asko, alkate jaun anderea. Elkarrekin Podemosek mozio bat aurkeztu du aldagailu inklusiboak instalatzeko gure herrian. Kontziente gara, honen beharraz, baina ikusten dugu gero eta organismo gehiago daudela behar hau planteatzen dutenak, ez? Udaletxeak
urteak eta urteak dara matxa, aksesibilitatean hobekuntzak esarriz, eta, bueno, onartu da, margen bat dagoela, eta gauzak egin behar direla hobetzeko zentzu honetan. Pertsonak, 3. graduko dependentzia duten pertsonek, aldatzeko eskubidea dute ingurune seguru eta egoki batean. Ikerketak egin dira, 12 metro karratuko espazioa beharko litzateke, baina, bueno, ni naiz hizkuntzalaria eta ez naiz teknikoa, ez dira datu hain zehatzak. Hiri osasungarri egin nahi dugu pertsona hauentzat eta Alderdi Popularretik uste dugu aldagailu inklusibo hauekin pertsona hauek autonomia eta askatasuna irabaziko luketela. Beraz, baietza eman diogu mozio honi, mozio originala gustatzen zitzaigun gehiago, emendakina baino, baina, bueno, zeharkakoa onartu denez, gu kontsekuenteak izango gara, eta baiezkoa emango diogu emendakinen honi, baina, hala ere, gobernuari eskatzen diogu ikerketa gehiago honetan, ez? Eskerrik asko. EAJan aldetik, Rika Anderea, zeurea txanda. Bai, eguerdian, eskerrik asko. Bueno, pues brevemente, es evidente la implicación de... Oso labur. Getxo inklusiboagoa izateko, bide honetatik aurrera jarraitu behar dugu, baina, bueno, testuinguru honetan aipatu behar daita, hondartzetan, proiektu hau gauzatu behar dela, eta aurrera egin behar dela hobekuntza hauek gauzatzeko, eta proiektu hau aurrera eraman behar dugula, aldagailuak hauek lortzeko. Momentu honetan, mozioan proposatzen da aldagailuen gai hau, begiratzen dugu Bartzelonaren kasua, hiri honetako udaletxeak martxa jarri du proiektu bat, zentzu honetan, eta uste dugu ispilu ona dela aldagailu hauek behar dituzten pertsonentzat. Hondartzako hobetzeko proiektu baten barruan gaude. Ez izan inolako zalantzarik bidea honekin aurrera egingo dugula, kolektiboekin eta elkartekin hitz egingo dugula, eta Bartzelonan dagoen egoera ondo dago honen evoluzioa ikusteko eta Ereagako hondartzara egokitzeko plan hau. EH Bilduk esan duenez, zentzu honetan aurrera egin behar da. Oraindik aurrera pausoak eman behar dira, eta zentzu horretan jarraituko dugu. Eskerrik asko, zeharkako onartzeagatik, Alderdi Sozialistarekin aurkeztu dugun zeharkakoagatik. Uribe de la Espriella Anderea, bigarren txanda hartuko duzu. Bueno, voy a ser muy breve. Bueno, oso labur. Lehenengo mozioa gehiago gustatzen zitzaigun, baina konfiantza eman diogu, konfiantza boto bat eman dugu, ez da inoiz hitz egin honi buruz, udaletxe honetan, eta uste dut Euskadiko udalerrietan ez dela orokorrean honi buruz hitz egin, eta uste dut garrantzitsua dela. Sentsibilizazioa gero eta handiagoa da, eta modu zuzenean egin behar da, eta, bueno, pausoak ematen ari gara, baina pauso handiagoak behar ditugu oraindik. Getxon lehenak izango gara, edo izan nahi dugu, aldagailu inklusibo hauek jartzen. Eskertzen dugu PSR-en eta EAJ-ren intentzioa, ikerketa hau egitearen beharra argia da, eta, bueno, hau ez da hitzoiletan geratu behar, baizik eta ekintzetan gauzatu behar da. Uste dut honetan guztiok ados gaudela, alderdi guztiek bat egiten dugula,
Uste dut norabide honetatik aurrera egin behar dugula, uste dut berritzaileak garela zentzu honetan, esperientziak daude, eredugarriak direnak, eta badakigu hau egin behar dela, eta elkarteek, Getxoko eta Euskadiko elkarteek lagundu behar dutela, batez ere esparru inklusiboetan lan egiten duten elkarteak. Eskerrik asko, eta espero dugu hau gauza oso garrantzitsu baten hasiera baino ez izatea. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez. Bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. Hau batez onartzen da. Eta honekin 108. puntura pasatuko ginateke. Hemen ere zeharkako bat dago, beraz irakurri ondoren gelditu mesedez. Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa LGTBIQ+ politiken diagnostikoa eta behatokia. Amio Andrea. Bai, eskerrik asko. Sí, muchas gracias, señor. Tras la aprobación por unanimidad de la última declaración institucional. Udalbatzak LGTBIQ+ politika publikoak abian jartzeko konpromisoa adierazten zuen eta hau atez onartu zen adierazpen instituzionalaren ostean, Elkarrekin Getxon uste dugu gure udalerrian hain beharrizkoa den bide honen hastapenari lagunduko dioten neurri berrien aldeko egiteko unea dela. Beste udalerri batzuetan modu egokian egindakoak aintzat hartuta Getxon LGTBI fobiaren aurkako diagnosti bat egitea proposatzen dugu, hau da, pertsona gay, lesbiana, transexual, transgenero, bisexual eta intersexualen errealitatearen diagnosia jasoko duen dokumentu bat prestatzea. Udalerdeko berdintasun zerbitzuak erraztutako aurreneko analisiarik eta bat izango da. Aurreneko analisiarik eta bat izango da, abia puntu bezala, iriko LGTBI pertsonenganako eta egunerokotasunean LGTBI pertsonekin harremana duten edo sare asoziatiboarekin parte diren elkarrenganako kolektiboenganako gerturatzea izango duena. Horrez gain, bere amaierako atalean anistasun sexuala eta genero anistasuna zeharka lantza eta helburu duen udaleko berdintasuna zerbitzuak hurrengo Getxoko gero genero berdintasuneko planean barneratu ahal izango dituen ekintzen zerrenda txertatu ahal da. Diagnosia egiteko eta idazteko prozesua ikuspuntu feminista eta intersekzional batetik egin beharko da. Intersekzionalitatea erronka handienetariko bat izaten jarraitzen du administrazio publikoentzat. Orain arte, zuzendari bezala izan dituzten oinarrizko gakoak gaindituz eraldatzeko gai diren politikak diseinatu eta ezartzeko unean eta gizarte realitate konplexua erantzuna emateko unean. Errealitate hau ezagutzeko diagnosian ostean, Gasteizen ikusgunerekin egin zena LGTBIfobiaren aurkako behatokiaren eraketarako eredu bezala hartza egokia dela uste dugu. Behatoki honek Getxon politika publikoak modu eraginkorrago batean ezartzen lagunduko liguken orientazio sexualari edo genero nortasunari lortutako gertakarien txostenak gauzatuko lituzke urtero, beste egizkizun batzuen artean. LGTBI-fobiaren aurkako behatoki bat lesbiana, gay, transexual, bisexual eta intersexualen eskubideen defentsarako eta bereien sexu nortasunagatik jasaten dituzten intolerantzia ekintzak eragozteko kontsulta eta parte hartze foro bat da. Behatokiak igorritako txostenek izaera derrigorrezkoa eta ez loteslea izango dute. Zehazki behatokiak LGTBI kolektiboarentzat diskriminatzailearen edozein neurriren ezestapenaren inguruan iritzi eman ahalko du, dokumentu eta irizpenak egin ahalko ditu, kontsultak egin ahalko ditu, ekintza proposamenak egin ahalko ditu eta pertsona hauek diskriminazioaren aurka jardutiko aholkularitza lanak egin ahalko ditu. Halaber, hezkuntza afektibo sexualarekin zerikusia duten ekintza hezigarriak sustatu ahalko ditu eta lan arlo guztietako gaitasunak eguneratzen lagundu ahalko du. Batez ere, LGTBI-fobiaren aurkako borrokan gehien lagundu dezaketen arlo horietan, osasungintzan, arlo judizialetan, kirol arloan eta segurtasun kidego eta indarretan. Gastu publikoan igoerarik eragingo ez duen organo hau berdintasun zerbitzura txikitak egongo da. Aurreko guztia dela eta Elkarrekin Podemosetik honako gauz hau luzatzen diegu Getxoko Udalbatzari. Bat, Getxoko Udalak udalerriko LGTBIQ+ herritarren errealitatearen inguran diagnosi bat egiteko konpromisoan hartzen du. Eta bi, Getxoko Udalak LGTBI-fobiaren aurkako behatoki bat abian jartzeko beharrezkoak diren kudeaketak egiteko konpromisoa hartzen du. Gasteizekoak bezalako gertu esperientziak aintzat hartuz eta implikatutako elkarteekin elkarlanean arituz. Díaz Andrea, transaccional. Andrea, sí, tenemos una moción transaccional. Bai, zeharkako bat daukagu, Elkarren Podemosen aldetik. EAJ, PNV eta Euskadiko Eskerra.
Orain irakurriko dut. El Ayuntamiento de Getxo se compromete a realizar un diagnóstico sobre las realidades de la población. Testua ez dugunez, ez da interpretazio zerbitzurik eskainiko. Y 2. El Ayuntamiento de Getxo insta al Gobierno vasco a colaborar con las entidades del colectivo LGTBI+, en la puesta en marcha del Observatorio Vasco LGTBI+. Bai, baduzu erantzuna. Una duda. Cuando se dice poner en marcha... Zalantza bat, martxan jartzea LGTBI behatoki izango litzateke ez? Euskadin egiten dena ez? Ez Getxon bat egitea. Dado que, bueno, agradecemos la transaccional. Eskertzen dugu zeharkakoa, lehenik eta behin. Lehenengo puntuarekin ados gaude, baina ez bigarrenarekin. Herri mailan posible da Euskal behatokia egitea, LGTBI behatokia egitea. Kapazitatu dugu bat edukitzeko, orduan gutxi iruditzen zaigu bigarren puntua ez, eta horregatik ezin dugu zeharkakoa onartu. Defentsara pasatuko gara. Beraz, Amieba Anderea, zeure hitza. Zeharkakoa onartu barik geratzen da. Bueno, lo que proponemos en esta moción... Bueno, proposatzen duguna da, lehenengo analisiarik eta bat egitea, ez? Udaletxeko berdintasun zerbitzuak bultzatzea, ez? LGTBI kolektiboei laguntzeko. Hauek, erlazio zuzena dute euren egunerokotasuneko lanean, ez? Diagnostiko honek, ekintzak detektatu behar ditu, behatokiarentzako, urrengo berdintasun planerako, egun gauzatzen ari dena. Herri mailan bultzatuko diren berdintasun politikoekin laguntzeko. Errealitatea oso zaila da, ez da homogeneoa, eta sigla batzuk kontuan hartzen ditu, LGTBI batzuentzat sigla hauek fikzioa dira, baina talde hauek euren erreibindikazioak dituzte, eta euren arazoak dituzte, Getxon. Gure sistema binarioa da, eta sistema patriarkal batean oinarrituta daude, eta horrek ezberdintasuna sortzen du. Genero ez normatiboak daude, eta hau ez da beti onartzen. Instituzio askotan, emakumeei laguntza gehiago ematea sustatzen da, baina beste batzutan, beste diskriminazio batzuk, sistema patriarkalan oinarritutakoak ez dira kontuan hartzen. Eta honek desberdintasuna sortzen du, eta ezin dugu honekin ezikusiarena egin. Adibidez, egoera administratiboa, klase soziala edo dibertsitate funtzionala. Horregatik, proposatzen dugun diagnostikoak ikuspuntu feminista bat du. Implikazio teorikoak eta praktikoak ditu, eta dokumentu osoan ikus daitezke. Beharrezkoa da, azpimarratzea intersekzionalitate hau erronka handia dela administrazio publikoentzat. Politika hauek aurrera egin behar dute, zentzu honetan, eta erantzun egokiak eman behar zaizkie errealitate konplexuei. Getxon ikusi dugu, nola erasoa jasan dituzten LGTBI banderak dituzten eraikinak edo esparroak, erasoak jasan dituzte LGTBI kolektiboetako pertsonak eta ezin dugu hauen hartu.
horretarako politikak behar ditugu, eskua eman behar diegu kolektibo hauei, diskriminazio gehiagorik ez egoteko, eta horretarako diagnostiko hau egitea eskatzen dugu, eta getxok behatoki bat izatea eskatzen dugu LGTBI fobiaren kontra, beste udalerri batzuetan gertatu den bezala. Eta horregatik, gobernu taldeak aurkeztu dugun emendakinari dagokionez, uste dugu ezin dugula onartu. Zergatik, gure herri honek baliabideak dituelako eta tamaina egokia duelako behatoki hau izateko LGTBI fobiaren kontra. Eta gainera, beste talde batzuetan ere esan digute debate hau ireki behar dugula, getxon, eztabaida hau ireki behar dugula. Orduan, ausartak izan nahi dugu zentzu honetan. Eta behatoki hau egin nahi dugu. Uste dugu hau ez dela bateragarria dela diagnostikoarekin eta bi gauzak egin daitezkela horregatik ezin dugu enmendakina onartu eta mozioarekin geratzen gara. Eskerrik asko. Mi esker, alkate. Muchas. Es que lamentamos que Elkarrekin Podemos no haya aceptado. Pena ematen digu Elkarrekin Podemosek hau ez onartzea. Honen ondorioa da diagnostiko baten beharra azpimarratzea. LGTBI kolektiboen inguruan eta horien laguntzaren inguruan. Hala nahi dugu gure berdintasunaren sailean. Eta politika publikoak egiten jarraitu nahi dugu, inklusio gehiago egoteko eta politikak egiteko zentsu honetan, kolektibo hauen parte diren pertsonei laguntzeko. Diagnostiko honek gainera albideratuko digu, lehen esan dugunez, getxoko lehenengo LGTBI plana aurrera eramatea. Zeharkakoan proposatu dugu legez eta hemen dago ezberdintasun handiena, ez dugu uste ideia onena denik behatoki espezifiko bat sortzea getxon. Gure ustez, LGTBI, Euskal Mailan dagoen LGTBI behatokiari laguntza ematea da biderik onena. Eta uste dugu, instituzio guztiek laguntza eman behar diotela Euskadi mailako kolektibo edo behatoki honi. Aurrera egiten da, zentsu honetan, lan handia egin da, baita EHU unibertsitatean ere, eta horregatik Euskal behatoki hau LGTBI fobiaren kontra bultzatu nahi dugu. Eta esan nahi dugu, getxoko udalerrian eskatzen diguten guztiarekin lagunduko dugula zentsu honetan. Esfortzu handia egiten ari gara LGTBI fobiaren kontrako behatoki hau aurrera eramateko eta udal gobernutik uste dugu administrazioak laguntzen eman behar diotela honi. Eta horregatik ez dugu mozioa onartuko. Gijarrubi Andrea, zeurea txanda. Bueno, Bildutik begionez ikusten dugu Elkarrekin Podemosetik aurkeztu den mozio proposamena eta uste dugu mozioarekin bateragarria dela, gure mozioarekin bateragarria dela guztiz. Bilbon bertan Bildu proposatu du LGTBI fobiari aurre egiteko behatoki bat sortzea, Gasteizko eredua jarraituz, eta guk egoki ikus genezake Getxon bertan horrelako behatoki bat sortzea. Guk lehen gure mozioan aurkeztu duguna LGTBI plus politiken aldeko zerbitzua edo arloa sortzea da. Elkarrekin Podemosek bere testuan aipatzen dituen zeregin antzekoekin, diagnostiko bat egitea, LGTBI fobiaren kontra aritzea, ekintza formatiboak antolatzea, azkenen egitura oso bat LGTBI plus kontrako politika, fobia kontrako politikak aurrera eramateko. Hori bai, ñabardura txiki bat baino ez diogu ikusi edo utune bat, gabezi bat ikusi diogu. Mozioan aipatzen da, behatoki hau sortzeak ez duela zertan gastu publikoa handitu eta ez dakit hori den zehazki adierazi nahi dena, baina gure ustez behintzat ezinbestekoa da inbertsioa handitzea arlo horretan. Lehen aipatu dugun bezala LGTBI plus politikak ezin dira berdintasun arloaren gain geratu, ez behintzat gaur egun berdintasun arloa daukan egitura kontuan hartuta. Teknikari bakarra dago lanean bertan, berdintasun teknikari bakarra eta uste dugu ja dagoeneko gainezka edo lankarga handiegia daukala arlo horrek berak ere LGTBI politikak aurrera ateratzeko. Orduan horregatik uste dugu inbertsioa ezinbestekoa dela, eta, bueno, inbertsio publikoan ditzea, ezinbesteko jotzen dugu. Edo zelan ere, begi honez ikusten dugu proposamena eta alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Partido Popularrean, Elorza jauna. Gracias, otra vez, señor. Eskerrik asko berriro, alkate Anderea, labur bilduz, lehen esaten dugun bezala, gure kezkak partekatzen ditugu zentsu honetan,
kolektibo honen kezkak partekatzen ditugu, eta lehen zentzu honetan gure ideiak eman ditugu, mozioari dagokionez, diagnostikoa behar dugu, eta diagnostiko hau gabe ezingo dugu aurrera egin zentzu honetan. Hala ere, esan behar dugu, politika hauek martxan jartzeko, beharrezkoa dela udaletxe honen berdintasun zerbitzuan bateratzea. Lehen Bilduk hitz egin du honi buruz, baina nik esan nahi dudana da berdintasun zerbitzuan apostu egin behar dugula, eta behatoki bat sortzea ez dela irtenbide bat. Alderdi popularrak nahi duena da berdintasun zerbitzua hobetzea. Horregatik guk abstentzio emango dugu. Bai esan nahi diot Podemosi bere LGTBI fobiaren aurkako kausak begionez ikusten ditugula, baina adibidez ez diegu ikusten LGTBI eta feminismoari buruz hitz egiten kasu batzuetan, ez? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Uriarte jauna. Alkate Andrea, eskerrik asko. EH Bilduk aurkeztutako mozioan, gure iritzi politikoa esan dut, eta horren bakarrik zehaztuko ditute horren entzun diren edo esan diren gauza batzuk. En esa moción, presentamos una transaccional. Mozio horretan zeharkako bat eman dugu. Aurrekontua handitzera konprometitu gara. LGTBI kolektiboari laguntzeko. Baina ere ez da onartu. Orain EH Bilduren partetik faltan bota da zentzu honetan konpromisoa guk nahi dugun bezala. Eta, konpromisoa argia da, ez? Gure mozioarena, diagnostiko bat egitea, LGTBI plus kolektiboena, eta bestalde, Euskal Behatokiarekin elkarlanean aritzea. Hortxe dago koska, hor uste dugu dagoela, hor dago kompetentzia nagusia hor egon behar da, gertatzen ari dena ikusteko, aztertzeko, Euskadi mailan, eta getxok noski, zentzu honetan elkarlanean ari behar da. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Bai. Amiba Anderea, zure txanda. Bai, eskerrik asko, aunque sea por dar respuesta de manera breve. Bai, eskerrik asko, pizka bat labur bilduz eta eskerrik asko zuen parte hartzeagatik. Alderdi sozialistari esan nahi diot, diagnostik hori edo zer gertatzen dela ere, diagnostik hori egin nahi dutela, eta ez dugut uste ideia ona denik. Uste dut, euren buruan dagoela, komentatu gabe, lehendik ez, eta plan zehaztu bat gabe. Pena ematen digu, beraien astentzioa ez entzutea, ez dugulako ikusten zein dan arazoa. Ados bazaudete diagnostikoarekin, zergatik ez onartu eta gero ja behatokia sortu. Eta gainera ez dut uste bi gauzek bateratu ezin daitekenik. Getxon, LGTBI fobiaren aurkako politikoak onartu behar ditugu, eta bitartean Euskal mailako behatokiarekin elkarlan aritu daitezke, batak ez du besteak entzen. Azken finean, kontrakoa gainera, ez? Neurriak batek besteari lagunduko dio eta publikoentzat onuragarria izango da. EH Bilduri baita eskerrak eman, ez? Eta gure bi mozioak bateragarriak direlako uste dugulako. Zuek gureari boto eman diozu eta guk zuenari. Uste dugu zentzu honetan LGTBI politiketan ideia oso antzekoak ditugula eta aurrera eramango ditugula. Eta uste dugu, ez diru gehiago kostatzea ez dugulako uste, baizik eta lehentasunak eman behar ditugulako. Zertan gastatu behar dugu dirua udaletxe honetan. Kasu askotan, gure ustez, txarto gastatzen da, eta zentzu honetan dirua behar da, eta ez da dirua jartzen politika hauetan. Ez dut ulertzen zergatik esaten den Elkarrekin Podemos zergatik ez den izan solidarioa herri batzuekin edo kasu batzuekin. Uste dut beti izan garela solidarioak,
eta, bueno, esango diguzu, zuk nahi baduzu, zeri buruz ari zaren, zen beti egon gara alde LGTBI kolektiboei laguntzen, eta uste dugulako inork ez duela diskriminaziorik merezi. Eta, bueno, besterik gabe, noski nahi dugu berdintasun zerbitzua hobetu eta erreforzatu. Bai, pertsonala, bai baliabideak, noski baietz. Baina gure kasuan, diagnostikoa ikerketa bat da, baina eskatzen ditugu pauso gehiago. Ez dugu zerbitzu berri bat eskatzen. Behatoki bat ez da zerbitzu berri bat. Behatoki bat da organo bat. Udaletxe honetan dagoen berdintasun organoa bezala, baina ez da beste zerbitzu bat. Hau da, ez du udaletxearen egitura aldatzen, hori baldin badazuk uste duzuna. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Elorza jauna. Bueno, parkatu. Gijarrubia Anderea. Bai, nik labur, Uriarte jaunari ezango diot hori. Lasai egoteko urrengo aurrekontu eztabaidan gure emendakinak sartuko ditugula LGTBI fobiaren kontrako politika aurrera ateratzeko. Bueno, edo igual ez. Ze erabat mugatu duzuenez oposizioaren almena emendakinak egiteko agian zail edukiko dugu. Eskerrik asko. Elorza jauna. No he entendido muy bien yo la moción, pero uno de los puntos era la creación de un observatorio. Puntuetako bat ez dakit ondo ulertu dudan behatoki bat sortzea da. Kontua da nire ustez ez dagoela behatokirik eta horlako bat sortzeak zerbait ekarriko du ekonomikoki, ez da? Bestela, hobeto. Bestalde, noizbait hemen mozioak ekarri dira hona, Palestinaren inguruan. Palestinan homoseksualtasunaren kasua guztia ez dago Europan bezala, ze hori ez dut aipatuko Venezuelan eta Iranen zateatreko zer da bilen gertatzen horren inguruan. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV eta abstentzioak Partido Popularrekoa daukagu. Honekin azkeneko mozioan sartzen gara, 109. puntuan, Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa dugu, kerik gabeko hondartzak. Uribe de la Espriella, zeure txanda. Llega el verano. Como todos los años, los pueblos de Getxo son... Udal txarda eta urterolez Getxoko hondartzak itsasoaz biztez eta guzkiaz gozatu nahi duten milaka pertsonez betetzen dira. Getxoko udaletik osatze hori pertsona guztientzat atsegin eta seguro izateaz gain gure kosteko ekosistemak sufritu ez desan ezarretako jasangarritusenako irizpida jarraitu egitez bermatu behar dugu. Gure udalerriak aurrera pauso bat eman dezake ingurugiroaren babesari dagokionean hondartzak tabakokeri gabeko gune bilakatuz aire libraz gozatzeko toki osasuntsuagoak izan daitezen eta ekosistemak zigarro puntekin eskutsatzeko. Horregatik guztiagatik egok ikusten dugu Getxok bat egitea Eusko Jaurlaritzako osasun sailak Euskadiko hainbat hondartzetara doazen bizitariak ez erretzera eta nikotina kontsumorako gailuak ez erabiltzera animatu abian jarritako esperientzia pilotuarekin. Hondartzak tabakoke eta zigarro punta gabeko gozamenerako gune bilakatu behar ditugu. Horrela, itsasoko elementu kutsagarrienetako bat ezabatuko genuke. Zigarro punta bakoitzak 50 litro kutsatzen baititu nikotina eta alkitranaren ondorioz. Eta zigarro puntek 10 urte behar dituzte desagertzeko. Gainera, arrainek jan egiten dituzte elikadura katean horrela berneratuz. Hala, pertsona askoren pilaketak ematen diren tokietan, erretzaile pasiboen agerpena saihestuko da eta bereziki umeak eta bihotz eta arnaz gaixotasunak dituztenak ketik aldenduko dira aipatutako ingurumenaren kutsadura ekiditeaz gain. Aurreko guztia kontuan hartuta horrengo aurkezten da. Bat, Getxoko udala gutxienez udalerriko hondartzetariko bat sartuko du hiritarrak gune publikoetan ez erretzeaz kontzientziatzeko asmoz uda honetan abian jarri den proiektu pilotuan. Bi, Getxoko udalak beharrezko diren kudeaketak egingo ditu 2022 urtean udalerria aurtengo esperimentuaren ostean sortuko den tabakokeri gabeko hondartzen Euskadiko sareko kide izateko.
Un momento. Bai. Bueno, procedo a la defensa. Desde Elkarrekin Getxo... Elkarrekin getxotik beharrezkoa iruditzen zaigu ingurumena babesten jarraitzea, gure hondartzetako ekosistema zehazki, eta gainera bizilagunen osasuna bermatu behar dugu horregatik, ondo iruditzen zaigu Eusko Jaurlaritzatik, kerik gabeko hondartza izendatzeko nahia Euskal Herriko hondartzetarako. Islaria testu bat irakurtzen ari denez eta kabinara ekarriz duenez, ezin dugu interpretazio zerbitzua eskaini, barkatu eragozpena. Incitan a no fumar y a no utilizar dispositivos de consumo de nicotina durante la estancia en la playa. Esta propuesta pretende desnormalizar el consumo de tabaco y crear un ambiente sin humo para evitar el consumo activo y pasivo en un entorno de ocio con gran presencia de niños y niñas. Creo que no hay mucho que explicar sobre las consecuencias del tabaco sobre las personas en nuestras costas. Es algo que afortunadamente ya entra dentro del sentido común. El Estado y Euskadi llevan años caminando hacia los espacios comunes y comunitarios libres de tabaco y en la protección de las personas que de forma involuntaria se convierten en fumadoras y fumadores pasivos, algo que afecta gravemente la salud y que además incurre en un gasto público importante. Por otro lado, liberar las playas de humo también lleva a reducir el consumo de otras sustancias, como puede ser el cannabis en nuestras playas, que no lo citamos evidentemente en la moción, pero es claro que en una playa libre de humos también contribuye a reducir el consumo de cannabis por parte de nuestra juventud y a promover hábitos de vida saludable. No fumar en la playa sería también un paso más para conseguir una sociedad más sana y libre de tabaco y cannabis. Es una manera de dar ejemplo a las personas jóvenes y a los niños y niñas. La juventud debe ver que lo normal es no fumar y no lo contrario. Luego está el tema de las colillas, un residuo predominante en la basura lesa que se reduciría notablemente en nuestras playas con esta medida. Las colillas son una fuente muy importante de contaminación, altamente tóxica para playas y mares. Se necesitan más de 10 años para que una colilla se degrade y durante este proceso los materiales y plásticos y productos químicos perjudiciales que la componen se van liberando en el ambiente y en el agua y terminan llegando a nuestras mesas en nuestras casas. Por sostenibilidad con el planeta y por mejorar la salud de toda la población, es mejor evitar el consumo de tabaco y cannabis en nuestras playas. Además, no estamos ante una medida que sea nueva. Es más, diría que es casi una tendencia, algo que se debe implementar progresivamente teniendo en cabeza el necesario cumplimiento de los Objetivos de Desarrollo Sostenible. En algunas playas del Estado español ya está prohibido fumar. Por ahora no hay sanciones, pero esta iniciativa está cada vez más extendida. Solo en Galicia, y no por una formación política en la que estemos, se ha trabajado para que se haya en este momento 79 arenales donde no se permita fumar. Estas playas ya son famosas, figuran en folletos turísticos, incluso hay otras menos conocidas que también cuentan con más afluencia. También cuentan con playas sin humo en la región de Murcia, el municipio de Motril, en Andalucía, en algunas playas de Ibiza o Canarias. Sin embargo, creemos que todavía queda camino por recorrer. Sabemos que es primordial que se establezca una normativa también estatal y autonómica para facilitar su implementación, para que resulte más eficaz y para que sembremos la conciencia sobre esta problemática. Pero bueno, creemos que es un buen momento para trabajar en ello, para avanzar, ya que está esa predisposición por parte del Departamento de Salud del Gobierno vasco. Ya se han hecho muchos programas piloto en Getxo de otras cosas, hablamos de las TICs, hablamos de temas de reciclaje, etcétera. Pues bueno, creemos que también podríamos estar entre una de esas playas sin humo. Por eso, por promover un estilo de ocio y turismo saludable, un estilo de vida saludable, por desnormalizar el consumo de tabaco y otros productos como el cannabis que generan humo, pedimos por favor el apoyo a esta moción. Eskerrik asko. Díaz Andrea. La Ley 42/2010 del 30 de diciembre nos indica en su artículo 12 relativo a los Islaria legeria irakurtzen ari denez, ezin dugu interpretazio zerbitzurik eskaini, barkatu eragozpenak. Y entre otros en entornos deportivos y de ocio como son las playas. El programa Playas Libres de Humo es un programa que el Ayuntamiento de Getxo conoce y comparte y del que ha sido invitado a formar parte para el próximo ejercicio. Por tanto, esto es un trabajo que ya se viene desarrollando desde el área de medio ambiente y en el marco de este proyecto será este equipo de gobierno, como tiene previsto, quien desarrollará las iniciativas concretas que deriven de la participación de Getxo en este proyecto piloto tan necesario para ir concienciando a la ciudadanía para desnormalizar el consumo de tabaco, mejorar la salud con ello y también el medio ambiente. Por este motivo nos vamos a abstener en la propuesta. Eskerrik asko. Bildutik, bai, Bidesola jauna.
Bueno, esan beharra dago inguru giro aldetik, tabako ez dela gauza bakarra gure hondartzako zikinkeria handitzen duena. Agian jendeak hondartzen doken jarrera, ere hondartzako zikinkeria handitzen du, janariak eta karren plastikoa, lehen esan bezala, plastiko asko dago hondartzetan, eta ikusten dugu arazo bakarra ez dela tabakoarena. Ados gaude gune osasuntsuaren alde egin behar dela, eta ondo ikusten dugu mozioa bere horretan, baina eskakizuna eta araman norabidea, debekurantzako norabidea ikusten dugu, eta horren beldur gara. Arriskutsa ikusten dugu espazio publiko eta zabal batean horrela hastea. Horrek gure askatasuna aurkako eraso bezala ikusten dugu. Esan beharra dago ere bai, pandemiarekin nahikoa murriztu zaizkigula gure eskubide eta askatasunak, eta batetakin noiz bultatuko garen normaltasunera. Beraz, horrelako kanpaina batekin orain hasteak, gure ustez arazoak ekarri ditzazke. Eta gure ustez irtenbidea ez da tabakoaren kontsumoa debekatzea. Ezin gara debekua ekarri dezakeen mozio baten alde egon, baina ezin gara aurka egon ere ez, ikusten dugulako osasunaren aldeko mozioa ere dela, beraz gu abstenituko gara. Alderdi Popularretik, zeinek hartuko du hitza González del Valle Andrea, zeurea txanda. Sí, gracias, señora alcaldesa. Elkarrekin Podemos trae a pleno una propuesta en la que invita a todos los partidos... Islaria testu bat irakurtzen ari denez eta kabinara ekarri ez duenez ezin dugu interpretazioa eskaini. Barkatu eragozpenak. Varias playas del resto de España y no ha mencionado cuáles son las playas libres de humo que hay en la comunidad autónoma vasca. Son 8 en concreto. Guecho, como municipio costero que es, puede y debe seguir ese camino iniciado por otros municipios. Quiero decir que son 8 las de la comunidad autónoma vasca en las que no se puede fumar, libre de humo, y una de ellas es una playa interior. El PP de Guecho considera que la consecución de playas libres de humo, y en ello coincide con lo expuesto en la moción, es beneficioso para el ecosistema. Por cierto, algo que ya trajo el Partido Popular al pleno celebrado el pasado mes de abril. También coincidimos en que en los arenales hay niños a los que tendríamos que mantener lejos de este hábito. También lo he citado en el caso de la playa en la plaza de las escuelas. Y también hay personas con enfermedades respiratorias que pueden verse perjudicadas por el humo del tabaco. En la moción también se dice que se puede dar un paso más en el cuidado del medio ambiente. El Partido Popular no piensa que se puede dar un paso, sino que se debe dar ese paso en el cuidado del medio ambiente. Las razones para dar ese paso, centrándome en las personas, ya que como he mencionado anteriormente ya expuse todo lo concerniente al medio ambiente, y por no repetirlo, son de distinta índole. Por un lado, la salud de todas las personas que acuden a las playas. Teniendo en cuenta que el porcentaje de personas fumadoras es de un 32,3%, ¿por qué tiene que verse afectado el 67,7% restante que no lo es? Entre fumadores activos y pasivos, el resultado es que el 100% de la población guechotarra se convertiría en una población fumadora, cosa que no tendría que ser así. Por otro lado, no tenemos que pasar por alto que solo 2 playas de Guecho gocen de bandera azul. Una playa libre de humos puede contribuir a que se concedan más banderas azules. Hoy en día es un criterio que no figura en las condiciones para otorgar la mencionada bandera azul, pero seguramente en un futuro próximo es posible que así lo sea. Quiero resaltar que ya en 2010 eran 3 las playas de Guecho con bandera azul y es una pena que se haya perdido la bandera de una de nuestras playas y que no se tendría que haber dejado pasar no se puede dejar pasar por alto esta situación. Un municipio con arenales con bandera azul resulta más atractivo para turistas, lo cual reporta un beneficio económico a comerciantes y a hosteleros. Este es otro criterio desde el punto para valorar los beneficios de unas playas sin humo. Lo que no entendemos es por qué razón, para llevar a cabo esta medida, hay que hacer un proyecto piloto. Porque ¿a quién va a perjudicar una playa sin humos? A nuestro entender, a nadie. ¿Y a quién va a beneficiar una playa sin humos? A todos, tanto guechotarras como visitantes, turistas, hoteleros, tanto sean fumadores como si no lo son.
Es por eso por lo que el Partido Popular de Guecho va a apoyar esta moción y ruego al equipo de gobierno que la ponga en práctica, en caso de ser aprobada, que la ponga en práctica lo antes posible y que no quede olvidada en un cajón de estos. Con respecto a las palabras que ha dicho Carmen Díez del Partido Socialista de Euskadi, solamente decirle que ya, lo que he dicho antes, que en el pleno de abril se trató este tema de las colillas y que el PP ya propuso hace varias legislaturas ayudas para dejar de fumar, unas ayudas municipales para que se dejara de fumar. Se podría seguir propiciando esta ayuda desde el ayuntamiento y además hay que señalar que todo parece indicar que en un futuro próximo se prohibirá fumar en espacios exteriores. Muchas gracias. Por eso es por lo que vamos a apoyar la moción. Arregui jauna, zeurea txanda. Bueno, Getxo formaba parte del proyecto piloto diseñado desde el departamento. Bueno, Getxo, Eusko Jaurlaritzaren osasun sailetik diseinatutako proiektu pilotoren parte zen, eta 2020an bertan behera geratu zen pandemiagatik. Aurten, pentsatzu dugu berriro sartzean, baina pandemia jakinda eta ziurgabetasun egonda, azkenean ez hitzaigun komeni planari berriro ekitea, baina badakigu 2022an planean sartuko garela, hori bai bete beharreko baldintza dakizkigunean eta nok esartzen dituen jakiten dugunean eta gero erabakiko dugu. Horregatik momentu honetan abstenitu egingo gara. Zera argi utzi nahi dut. Kanpainan norberaren erabakiak errespetatzen dira eta sentsibilizaziotik egiten da lan eta ez inposiziotik. Izan ere hemen gauza asko entzun ditut, ez dutena inongo zerikusirik Eusko Jaurlaritzaren proiektu pilotuaren arloarekin. Esan bezala, erabakiko da hondartzaren zein parte geratzen den libre, baina hori prozesu parte hartzaile baten bitartez. Sentsibilizazio kanpainez ari gara helburu bat betetzeko. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du. Uribe de la Espriella Andrea. Bueno, empiezo casi por el final porque precisamente iba... Amaieratik hasiko naiz. Arregi jaunak esan bezala proiektu piloto hori, horrek ez du horrelako inongo asmorik, gu ere zuzeneko debekua izatearen kontra gaude, gauza da erretzea ekiditea sari dela eta hondartzetarako beharrezkoa dela. Eta entzun dituan gauza batzuk argitzearren momentu honetan gauza ez da Euskadin 8 hondartzetan ezin dela, pilotuak dira. Getxo horretan sartzea nahi dugu. Orain enteratu gara, baina interesgarria litzateke jakitzea baita ere, baloratu dela gobernu taldetik bakerik gabeko hondartzena eta uste dugu oraindik 6 hilabete falta direla, ezta? Beraz, hemen gaude konpromiso bat bermatzen eta esaten zainduko dugula hori egiteko aukera, uste dugu oso ondo lerrokatu daitekeela Alderdi Sozialistaren programekin, baina gauza da beste batzorde batzuetan programa hauekin egon arren ez dakigunez nola doazen, mahai gainean izan beharko dugu ekimena ikusteko nora doazen. Hala ere positiboa iruditzen zaigu guztiok ados egotea zentzu horretan, aldaketak gora bera, eta espero du 2022an berriro honen inguruan aritzea. Beraz, apuntatuko dugu eta zain egongo gara, eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek hitza hartu nahi du. Ez, beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularra. Abstentzioak, EH Bildu, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV eta aldekorik ez dago. Eta honekin mozioen atalari amaiera ematen diogu. Ez dakite galde eskaerarik badoko zuen. Beraz, herritarren galderen atalari ekingo diogu. Herritarren partetik galdera bidagoz. Lehenengoa, Cristina de la Peña. Egindakoa, preguntas para la alcaldesa Amaia Aguirre Muñoz. Restablecimiento de los servicios de secadores y taquillas en la ciudad deportiva de Fadura y de Bovera.
idazkariak testua irakurriko duenez eta kabinan ez daukagunez ezin dugu interpretatu. ¿Puedes indicarnos cuándo vamos a poder hacer igualmente uso de taquillas y equipararnos así a los municipios vizcaínos que proporcionan tales servicios con normalidad a sus abonados y abonadas? 2. Carretera de acceso al aula medioambiental. Se nos dijo que este año se procedería a su asfaltado y corrección de irregularidades en el terreno. No obstante, hemos comenzado el segundo semestre del año y no hay visos de cambios. ¿Se podría poner una fecha a tal requerimiento? 3. Campaña de concienciación para hacer un uso sostenible de los productos de uso de higiene íntimos. Con las lluvias torrenciales del pasado viernes, muchas arquetas de aguas fecales reventaron, incluidas las de nuestro garaje, que inundaron garaje y trasteros por los trastornos que ello implica. El problema, al parecer, se encuentra en el tapón que los productos de uso higiénico femenino y toallitas húmedas ejercen sobre los canales de desagües. Como consecuencia de las trompas de agua, en la zona de Videzábal se vieron arquetas de grandes dimensiones levantadas de la misma forma que sucedió en nuestro vecindario. En opinión de los entendidos, el problema residiría en el desconocimiento o falta de información de la población en general sobre los efectos que tales acciones producen no solo en el medio ambiente, sino en situaciones como las que vimos el pasado viernes, obstruyendo los canales e inundando los locales. El Ayuntamiento ha elaborado muchas campañas para concienciar a la población sobre el reciclaje de residuos y sus correspondientes contenedores y a tenor de las estadísticas los vecinos respondemos. Es por ello que me gustaría conocer si se va a considerar organizar campañas de información y concienciación para que se actúe con responsabilidad en el tratamiento de tales residuos teniendo en cuenta las costosas consecuencias que producen. Muchas gracias. Bueno, lehenengo galderaren erantzuna, orain dela hilabete batzuk beste osoko bilkura batean eman genuen, eta erantzun berdinarekin jarraitzen dugu, azken finean, gaztelaniaz esango dut, las recomendaciones Osasun gomendioak berberak dira, ez dira aldatu, metro terdiko segurtasun distantzia mantendu behar da, beste baldintza batzuk ere bete behar dira, garbiketarekin zorrotzak esate baterako, eta kasu horretan ez genituzke neurriak beteko. Beraz, ezin ditugu takilak ireki erabilera komunerako direlako, eta ezingo dugulako bermatu neurriak betetzen direnik osasun arloan. Itxaron beharko dugu, pandemia bukatu arte, eta labik beste agindu batzuk eman arte. Bigarren galderaren kasuan, zera esan behar dut? Zerbitzuri eskaintzen duen enpresari, kasu honetan, errepideak, garbitzaz eta hondakinak batzea sarduratzen den enpresari, eskatu saioia da, duela 2 aste inguru probaren bat egiten egon ziren, eta presa sartzen ari gara, obra, ahalik eta azkarren egin ahal izateko. 3. puntuaren kasuan, esan beharra dago, egia dela pasaden astean, egun komplikatua izan genuela, eguraldi aldetik, 53 litro inguru pilatu ziren 4 ordutan, eta beraz oso komplikatua da hori kudeatzea, baina Getxoko sare eta bilgailuak banatuta daude, alde batetik ditugulako bilgailuak urak jasotzeko, euri urak, eta bestetik hondakin uren bilgailua daukagulako. Eta Andrea honek aipatutako toallita hoiek bigarren horretara doaz, eta bertan tratatzen dira. Zerbait gailendu behar dut. Aste berdea bukatu berri dugu, eta aste horretan sentsibilizazio kanpainez gain, hainbat esku hartze egin dira, eta prestakuntza ere eskaini da. Aste berdean zehar esan bezala, orain ere berriro diot, aste berdea urteko egun guztietan landu behar da. Garapen jasangarrirako helburuak betetzeko sentsibilizazio kanpaina bat estelako nahikoa. Hain zuzen ere pertsona bakoitzak alduena egiten duenean betetzen dira helburu horiek. Horrela, norberak jatorrian bertan aukeratu behar ditu hondakinak, jasangarriago izan behar da mugitzeko orduan, eta 3. Bestelako jarrera bat izan behar dugu kontsumo eta birziklapen arloan. Hori erantzungo nioke puntu honetan,
Cristina Andrari. Y segunda pregunta. Bai. Micro, Aina. Jesús Urrutia Oleaga, Andramari Gurelurra. En el pleno de septiembre de 2020 quedó aprobada nuestra declaración institucional de la de todos los vecinos de Andramari por mayoría y sin ningún voto en contra. Se puede leer en una nota previa a su aprobación, editada por el Ayuntamiento en referencia a la inminente propuesta que se iba a elevar al pleno el texto acordado y consensuado fruto de las numerosas reuniones celebradas lo siguiente. Conscientes de la necesidad de tranquilizar a los vecinos residentes en lo que actualmente es el suelo urbanizable de Andramari en relación al futuro de sus viviendas y previo acuerdo con la Asociación de Vecinos y Vecinas de Andramari y Gurelurra. A continuación se exponía los 4 puntos que componían y componen la mencionada declaración institucional y que fueron objeto de dicho pleno de la mencionada aprobación. En dicho documento de plena vigencia y validez actual podemos leer, respecto a la formulación urbanística que el nuevo PGU defina para el actual suelo urbanizable de Andramari, comillas, declarar entre los criterios prioritarios y fundamentales el mantenimiento de las viviendas existentes, cerrar comillas. Este criterio se combinará con la correcta integración y cohesión espacial de las viviendas existentes con el renovado entorno que haya de resultar de la nueva ordenación urbanística. La referida cohesión e integración solo se puede conseguir, necesario y posible, por medio de una baja densidad edificatoria a desarrollar en la proximidad de las viviendas hoy existentes en Andramari. La situación real actual sobre el terreno de las viviendas de Andramari condiciona sin duda la correcta y justa aplicación de nuestra declaración institucional en base al texto legal y vigente, que se incluye en sus 4 apartados, a saber, 1, núcleos actuales con los mínimos y necesarios anejos de terrenos propuestos, 2, inclusión en dichos núcleos de las casas en el borde con su terreno vinculado, 3, nuevos núcleos propuestos por semejanza legal de agrupación de viviendas o situación idéntica a los actuales núcleos, incluyendo los terrenos vinculados a las casas, 4, el resto de viviendas no incluidas en los apartados 1, 2 y 3, por su situación real sobre el terreno, deberían, así lo proponemos y solicitamos, quedar al final de la revisión del PGU consolidadas, en situación de plena seguridad jurídica con sus terrenos vinculados a las casas clasificados como urbanos, al igual que los referidos en los apartados 1, 2 y 3. 5. El equipo redactor, bajo la supervisión de los partidos políticos, deberían, así lo solicitamos, aplicar sus criterios con justicia y equidad para que los pocos vecinos propietarios, cuya conformidad no ha podido ser confirmada y por ello no concretada en nuestra propuesta, puedan también comprobar al final de la revisión del PGU la consolidación y plena seguridad jurídica de sus viviendas y terrenos. 6. Todo terreno de Andramari cuya reclasificación al final de la revisión no haya sido transformado en urbano, debería, si lo solicitamos, mantener su actual clasificación de urbanizable, no transformar terrenos hoy urbanizables en no urbanizables en ningún caso, pues su injusto resultado, si así ocurriera, sería la desvalorización de los terrenos de sus propietarios sin ningún criterio o necesidad que lo avale o justifique. La revisión del PGU, una vez finalizada, debe dejar resueltas y atendidas diferentes necesidades y prioridades, como son la necesidad de vivienda del municipio, propiciar la generación e instalación en nuestro municipio de nuevas empresas limpias que no contaminen y a su vez creen puestos de trabajo, sobre todo para nuestros jóvenes. La construcción de vivienda protegida debe ser tal que atienda las necesidades sociales, sobre todo de los jóvenes. La construcción de vivienda de precio libre debe ser tal que permita, en términos de viabilidad económica, la posibilidad de poder construir la cantidad que se necesita de vivienda protegida, poder construir dotaciones y equipamientos, generar espacios verdes libres de uso y disfrute público, red de videgorris y itinerarios peatonales que conecten los actuales espacios de especial protección, playas, franja litoral, bolú, etcétera, con los nuevos espacios libres verdes creados y con las nuevas dotaciones y equipamientos. La revisión del PGU, una vez finalizada, debe dejar resueltas las incertidumbres de los vecinos de Andramari y, como consecuencia, respetar nuestros legítimos derechos e intereses y atender igualmente las necesidades de Andramari, como son un transporte público más frecuente y sostenible, cumplimiento de nuestra declaración institucional y de nuestra propuesta expresada en planos y memoria, que aunque sea en términos mínimos regulariza urbanísticamente Andramari y genera los necesarios equipamientos, dotaciones, espacios verdes de uso y disfrute público. Lógicamente, esto debe ser compatible con cualquier ordenación urbanística que al final de la revisión quedara aprobada. Lo que nuestra asociación pide para Andramari es un mínimo entre mínimos. Ni somos promotores ni especuladores, que se respeten nuestros legítimos derechos en los términos ya expresados en este escrito es nuestra única pretensión. Somos vecinos residentes desde hace muchos años en el municipio. Nuestros padres y abuelos han sido, la gran mayoría, pequeños agricultores y ganaderos, cuyo sustento procedía del trabajo de la tierra y cuya especulación se basaba en la azada y la guadaña. Andramari necesita dotaciones, equipamientos, servicios, transporte público más frecuente para que así podamos aproximarnos en bienestar al resto del municipio. Pues la declaración institucional bien aplicada pretende llegar a alcanzar estos fines. No queremos estar pidiendo demasiado. Lo único que la revisión del PGU, una vez finalizada, no debe generarnos, así lo entendemos los vecinos de Andramari, son nuevos problemas. Cualesquiera vivienda, incluida dentro de la regularización urbanística propuesta por nuestra asociación o, en su caso, dentro de la ordenación que proponga el equipo redactor, debe quedar incluida con todo su terreno anejo vinculado. Dejar una vivienda afectada por la ordenación urbanística si la totalidad de su terreno vinculado incluido generaría 2 problemas a cada cual más grave. 1.
Herencias indivisibles para nuestros hijos, consecuencia de que el terreno vinculado a la vivienda quedaría con 2 clasificaciones de terreno diferentes. Esto es fácilmente evitable, incluyendo todo el terreno. 2. Las cargas de urbanización, que conlleva la ejecución de la ordenación urbanística, ahogarían a sus propietarios al verse afectado por las cargas de urbanización si el terreno anejo vinculado a la vivienda no quedara incluido en su totalidad dentro de la ordenación, inclusión que permita acceder a los derechos. Resumiendo, no exponer a los vecinos a estas graves situaciones, no dejarnos en ningún caso solo afectados por las cargas, que nos afecten también los derechos. Entonces, como conclusión importante del punto 2, cualquier vivienda de Andramari que en su caso quede afectado, incluida dentro de la regularización urbanística propuesta por Andramari Gure-Lurra o dentro de la ordenación que al final proponga el equipo redactor, debe quedar incluida afectada junto con todo su terreno anejo vinculado. Evitar los problemas citados en los apartados 1 y 2 es posible. Ahora estamos a tiempo. Solicitamos por ello que lo tengan en cuenta y lo consideren el equipo redactor y los partidos políticos. Mientras, debido a la pandemia, no podamos reunir masivamente a los vecinos para informarles directamente, seguiremos informándoles por emails a través de buzoneros masivos por Andramari. Preguntas a la alcaldesa. Solicitamos reunirnos con la alcaldesa y quien considere acompañarla. Consideramos muy conveniente, si es posible, antes del mes de agosto, le rogamos contestación a nuestra solicitud. 2. Sobre la aprobación inicial de la revisión del PGU, le preguntamos si estima como muy probable que dicha aprobación se efectúe dentro del año en curso 2021. Andramari Gure-Lurra, agradezco que me pregunten. Bai, eskertzen dut galdera, eskertzen dut bilera eskakizun hori, baina behin eta berriro esan dudana, nahi duzuenean bildu zarete gurekin, honen ardura duen taldearekin eta nahi bat zuen erekin ere, beharrezkoak diren aldi guztietan, eta aurrekoetan esan dudan legez, momentu honetan talde bat dago honetan lanean, plan hau garatzen, eta helburua argia da. Plan hau onartzea instrumentu ezinbestekoa izango baita. Eta garapen irizpideetan oinarritzen da. Bai arlo fisikoan, ekonomikoan eta ingurune arloan. Kudeaketa gailu oso garrantzitsua da gure inguruan eta horretan lan egiten ari gara. Eta espero dugu agintaldi honetan guztia lan hau aurrera eramatea. Beste batzuetan esan dudan bezala eta orain errepikatzen dut, Andramari Gure-Lurra noski gurekin bildu daiteke, nahi duen aldi guztietan, eskatu besterik ez du egin behar, eta bilduko gara. Eta honekin osoko bilkura amaitutzat ematen dugu. Recording stopped.